Arratsaldeon, ikus-entzuleok eta ongi etorri hauteskunde gaueko saio berezi honetara. Atzera kontua hasita dago. Oraintxe, ordu erdi eskas 27 minutu falta dira. 8 jo, hauteslekuak itxi, boto kontaketa hasi eta orduantxe hasiko gara ezagutzen 11. legaldiko legebiltzarrak ze itxura berritua izango duen. Eta datu dantza ere bere alasiko da, eta segituan izango dituzue azken inkestaren lehendabiziko emaitzak. Kasu honetan gainera ez da ohiko sondeoa, hauteslekuetan egindako sondeoa ez da izango. Gizake enpresak egite berentzat espreski egindako inkesta baten datuak izango dituzue. Azken 24 orduotan zuen etxetara deitu, eta telefono deiak jaso eta datu hoien bilketa izango dugu. Ustez behintzat, boto erreala zehatzago eta hobeto erakusten dutenak. Hauteskunde hauek sekulako ikusmina piztu dute, eta jakimin horri erantzuteko eta behar bezala asetzeko Euskal Telebistak beste behin ere lantalde apala prestatu du. Egoitza nagusietan alderdiek gaur gauerako antolatu dituzten egoitza nagusietan gure kazetariak bertan izango dira, eta bertako giro, komentario, valorazio eta nola ez ordezkarien prentsaurrekoak zuzenean emango ditugu. Eta hori guztia, zuengana behar bezala erarazteko prest ditugu nola ez, punta-puntako baliabide teknikoak ere. Ikusi duzu gure platoa, datuak izango ditugu ardatz gau luze eta zirraragarri honetan nola ez, baina errealitatea hobeto ezagutzeko ere bi mahai osatu ditugu. Alderdi batetik, politikariak izango dira eta beraien iritzi partikularra jasoko dugu, eta bestean adituak errealitate hori hobeto ulertzeko edo ulertzen lagunduko diguten adituak izango ditugu. Kazetariak eta politologoak eta mahai hori Amaia Kaiero lankideak zuzenduko du. Amaia, nahi duzunean. Iritsiko diren datuiek guztiak aztertzeko prest daukagu gure aditu taldea, gurekin dira Pilik Altzada, Asier Blas eta Eider Alkorta, ongietorri hiruroi, eta gau honek matematikatik ere izango duenez, itun metroa aplikazio hau izango dugu, modu erraz eta azkar batean ikusteko itun aukera guztiak. Eta adituen iritziaz gain, politikariek beraien ikuspegia, legebiltzarrean ordezkauta egongo diren alderditako ordezkariak ere beraien ikuspegi partikularra izango dute, eta mai hori zuzentzen Iban Garate lankide izango da. Iban. Boten kontaketa egin ala bihar bestelako itxura bat izango du legebiltzarrak, eta hor ziurrenik itunetarako tartere ireki beharko da jakina. Baina bihar arte zain egon gabe guk ona alderdi politikoetako ordezkariak ekarri nahi izan ditugu, gurekin dira 5 alderdi politikoetako ordezkariak. Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean, Joseba Agirretxea, Gabon. Gabon. Arkaitz Fullaondo Euskal Herria Bilduren izenean, Gabon. Gabon. Pantxo Iturria, ongi etorri, Elkarrekin Podemosen izenean. Andoni Unzalu, Alderdi Sozialista ordezkatuz, Gabon zuri ere. Gabon, Eta guztiak. Xabier Olabarrieta, ongi etorri, Alderdi Popularraren izenean. Gabon. Ikusiko du, gauak aurrera egin ahala, elkarren eskutik ibiltzen diren 5 lagun hauek, edo elkarrin mokoka bukatzen duten gaua. Eta lehen dabiziko aurkezpen hauek eginda, ekin dieza egon lanari. Nosotros somos los que les vamos a plantar cara en el Parlamento. Erakunde berria behar ditugu. Erregenerazio bat instituzioetan. Euskadi eraikitzea, gizartea eta aberria. Euskal politika gauza serioa da. Euskal gizartearen arazoak oso gauza serioa dira. Ondo ezagutzen ditugu arazoak. Hemen bildu gera, gure legea gorde nahi dugula erakusteko eta aldarrikatzeko. Inor ez da bestea baino gehiago, baino inor ez da bestea baino gutxiago. Gure katea euskal gizartea da. Heldu dela garaia. Euskadi berpizteko garaia. Nosotros somos la voz de España en Euskadi. Guk badakigu hau herri bat dela. Hori dakigun bitartean ez dugu etxiko. Es que la gente no tiene derecho a no tener que renunciar a nada.
aurrerakoiak diren politika soziala behar ditugulako. Podemosek, zer eskaintzen dio euskal hiritarrei? Sendun eta pertsonen beharrei erantzunez. Ez dugu inoren uztarripean bizi nahi. Por Euskadi, jendearekin. Por la libertad, por Euskadi, por España. Euskadi justo eta modernago baten alde. Nahi dugulako independentzia. Beti aurrera, gore Euskadi askatuta. Eta ze aukeratu dugu hauteskunde hauetan, 11. legealdiari hasiera emango dion legebiltzarra aukeratu dugu. 75 legebiltzarkide herrialde bakoitzetik, Arabati, Bizkaitik eta Gipuzkoatik 25 eserleku daude jokoan. Hortik aterako da lehendakaria eta berak izango du ondoren gobernua eratzeko ardura. Eta berehala, datuak biltzen hasi bezain pronto, galdera asko erantzuten hasiko dira. Eta galdera nagusietako bat hauxe da, zein izango da nork irabaziko ditu hauteskunde hauek? Inkestek badakizue, zer dioten, EAJ nagusituko dela, baina zein indarrarekin. Orain dela 4 urte bezala 27 eserleku izango ditu, gehiago, gutxiago, eta irabazen baldin badu bigarren alderdiari, ze alde aterako dio? Kanpainan zehar jeltzaleek behin baino gehiagotan esan dute gehiengo zabala behar eta nahi dutela, beraz esan genezake ziurtzat ematen dutela garaipena. Baina garaipena hori noraino iritsiko den, garaipenaren zabaltasunean hor dago koska ikusi behar. Bestetik inkesten emaitza honak ezagutu eta gero agian beraien jarraitzaileak apalduko zirelakoan mobilizaziorako deia egin zuen Euskal Alderdi Jeltzaleak eta gaur ikusiko da benetan dei horrek eragin zuzena izan duen ala ez. Eta Elkarrekin Podemos ere legebiltzarren izango da lehendabiziko sartuko da, baina zein indarrarekin sartuko da badakizue, joan den ekainaren 26an hauteskundeak Euskal Autonomia Erkidegoan irabazi egin zituztela oraingoan. Emaitza honak lortuko alditu. Ala beste behin ere garbi geldituko da, gauza bat, kongresurako hauteskundeak direla eta oso bestelakoa dela legebiltzarrerako egiten diren hauteskundeak. Dudarik ez dago, Elkarrekin Podemoseko buruzagiek aurreko bi hauteskunde orokorretan lortutako garaipena errepikatu nahiko luketela gaurkoan ere eta Euskadiko lehenengo indar izan, baina badakite hori ia ezinezkoa dela eta egun honetarako daukaten esperantza da Euskal Herria Bilduren aurretik geratzea, beraiek izatea Euskadiko bigarren alderdi politikoa, bigarren indar politikoa eta Eusko Legebiltzarrean Eusko Alderdi Jeltzalearen aurrean ezkerreko alternatiba baten ardatz izatea. Aurrekari erreparatu ezkero ordea, historikoki ezkerra bertzaleak izan du bigarren leku hori, bigarren indarra bera izan da. Kasu honetan egia da eta inkestek hala diote Elkarrekin Podemosekin lehia askoz ere estuagoa izango duela. Baina berretxiko ote da bigarren indar gisa kasu honetan Euskal Herria Bildu eta ze indarrekin? Esan genezake EH Bildun konfidantza osoa dutela, oraingo hauteskunde hauek Eusko Legebiltzarrerako izaki, beste klabe batean izango direla. Podemos hain indartsu agertu zen, Euskadin hain indartsu agertu zen hauteskunde orokorrekin konparatuta. Eta EH Bildun konfidantza osoa dute, hautesleek ere hori oso garbi izango dutela. Dena den, ezinbestekotzat dirudi, EH Bilduk orain 4 urte baino emaitza okerxiagoak izango dituela, izan ere ordu hartan Podemos etzen existitzen eta beraz etzegon eta lehian. Eta zer gertatu daiteke bi alderdi konstituzionalistekin, Euskadiko Alderdi Sozialistarekin eta Alderdi Popularrarekin. Biei oso iragarpen txarrak egin dizkiete inkestek, baina posibilote da Euskadiko Alderdi Sozialistak orain arte izan dituen ordezkarien erdia baino ez izatea, horrekin bakarrik gelditzea, edo eta Alderdi Popularra orain arte baino ere ahulagoa izatea. Inkestek iragartzen dioten botu galera handi horri aurre egitea, hori da Euskadiko Alderdi Sozialistaren gaurko helburu nagusia. Oraintxe bertan 16 eserleku dituzte Eusko Legebiltzarrean eta inkesten arabera 7 edo 8 ere galdu ditzakete. Sozialistek emaitza hoiek hobetu nahi dituzte, sozialistak emaitza hoiek hobetzeko itxaropena dute, batez ere hauteskunde ondorengo paktuei, hauteskunde ondorengo itunei begira. Inkestak hemen Alderdi Popularraren egoitza honetan ez dira onak, hala izan dira hauteskunde kanpaina osoan zehar jeitsiera iragartzen dietelako popularrei 10-tik 8-7 jeistea eta horregaitik hemen ez du inork zenbaki zehatzei buruz hitz egiten, ez du inork
jarlekuei buruz hitz egiten, baizik eta helburu garbi bati buruz. Hori izan da azken 15 egunetan hemen jaso dugun mezua. Alderdi Popularrak konstituzionalisten botoa pilatu nahi izan du, konzentratu nahi izan du, Euskaldun eta Espainiar sentitzen direnen botoari dei egin dio Euskal Legebiltzarrean alternatiba sendo bat eraiki ahal izateko eta abertzaleen aurrean kontrapisu lana egin ahal izateko. Datozen orduetan, datozen minutuetan ikusi ahal izango dugu dei horrek zer nolako erantzuna izan duen Alderdi Popularrarentzat. Eta ez da behar bada hauteskunde hauetako galdera nagusia, baina Ciudadanosekin zer gertatuko den ere jakingarri dago. Inkestetan atzera eginez gero, ordezkari bat izan zezaketela zioten, baina azkenean eta hauteskundea gerturatu ala aukera horrek behera egin du eta ordezkaritzari gabe gelditzeko arriskuan ere egon daiteke Ciudadanos. Eta bestalde, abstentzioari ere begiratuko diegu garrantzitsua izan daiteke eta badakizu azken aldi honetan hauteskundeak behin eta berriro bata bestearen atzetik izan ditugu eta zuen gogaikarritasuna aproban jartzeko hauteskundeak ere izan dira. Eta behar bada hori jakiteko onena, hautesleku batera jotzea izango da Bilbon, Ingenieritza Eskolan, Leire Lasa bertan da. Leire, badakit gainera, begiratu batean oso zaila dela jende gehiago edo gutxiago bertan izan den jakitea, baina zeuk esperientzia baduzu hautesleku horretan, gaur zer ikusi duzu? Bilboko hautesleku handienetako bat dela kontuan hartu behar da, 4 mahai ditu, 3.000 herritar botoa ematera deituta eta ordu honetan parte hartzea 60%koa da, duela 4 urte izan zenaren oso antzekoa. Hautesleak nekatuta, aspertuta ere topatu ditugu, azken hilabete hauetan 3. aldiz, etorri behar izan dutelako gaur botoa ematera, baina hori bai, ia gehienek azpimarratu dute gaurko hauteskundeak bereziak direla, etxekoak eta horregatik ez dutela huts eginen nahi izan. Goiza, lasai joan da oro harremen, jende gehien eguerdiko ordu bat eta 3 artean somatu dugu eta orain ikusten duzue gela hauek erabat hutsik daudela, hori ordu laurden eskas geratzen da hautesontziak isteko eta berehala hasiko dira botoak zenbatzen. Eta parte hartzeari erreparatu behar digu eta horretan bai datu reala ditugu eta begirik zorrotzena baino askoz ere hobea da datuen objektibotasunari begiratzea. Lehendakaritzara jo behar dugu, Amaia Lauzirika, zein datu ditugu parte hartzeari dagokionez? 44,3ko parte hartzea, horixe da datua. Eguerdian goiti egindoa zen, orain berriz behetik. Aurreko hauteskundekin konparatu ezkero, ia 3 puntu behetik. Beraz, jende gutxiago joan da, orain beintza botoa ematera, eta jetxiera hori batez ere 3 lurraldeetan antzematen da. Araban esaterako 5etan 42,4koa izan da parte hartzea, Bizkaian 44,8koa, eta Gipuzkoan 44,4koa. Baina esan beharra dago, oraindik ere, datu horiek behin-behinekoak dira. Datu definitiboa ezagutzeko parte hartzeari buruzko behin betiko datua jakiteko gaueko 9:00 arte itxaron beharko dugu. Azken emaitza horren zain beraz, argi dago, 2012ko datuekin alderatuta bera egin duela parte hartzeak. Pili, ze adieraz dezake honek, nori egin diezaioke mesede honek? Zaila da jakitea, ordu honetan, eta gainera falta zaigu oraindik ere, ordu batzuk, minutu batzuk falta dira bintzat isteko eta datuak ezagutzeko ere, datuia definitiboak. Edozein kasutan, irudilezake botu egonkorragoa edo izaten duten alderdiek berez abantaila izan dezaketela partaidetza honekin, ezta? Eta kasu honetan begiratuko genioke ez baterako Euskal Alderdi Jeltzaleari zalantza edo inkognita izan daiteke zer gertatu den botu edo agertu ez ziren botu horiekin edo abstentzioaren datu horrekin nola eragin ote dion esate baterako Elkarrekin Podemos alderdi berri xamar bati. Ikusi dugu ere goizean izan dela jarioa handiagoa, beraz pentsaliteke goizeetan botu ematen duen botu emaile arrunta eta ez da presiske gazteenak, botu gehiago edo portzentaje handiagoa izan dezaketela honetan. Edozein kasutan oso deigarria iruditzen zait, azken hautesaldiak ikusita, nola behera ari den etengabe eta oso urruti gelditu garela, bai, azkenengo 2012ko datuetatik, baina pixkatola bizkor begiratuta 2001 ordu berean 47% izan zela partaidetza kontuan hartu behar dugu. Eta nik uste dut horrek baduela, ez behar bada gaur, baina aurrerago beste irakurketa pausatuago bat. Urtebete eskasen gainera 3 aldiz joan gara bozkatzera, kasu honetan parte hartzea txikiagoa ari da izaten. Bai, txikiagoa izaten ari da eta normala da, Espainiar hauteskundeetan beti gehiago bozkatzen dugu euskaldunok, eta alde horretatik esperotakoa zen, kontua da, litekena dela inoizko partaidetza txikienarik izatea. Gogoratu ezagun, langa dago 149an, $1.994an. Eta $1.994tik partaidetza txikiena izan zen ere 2012koa.
€163,9 ezta? Beraz, seguruenik honi horrek kalte egingo die Alderdi Abertzalei, zebakigu Alderdi Abertzaleko hobeto mobilizatzen dutela bere hauteslegoa horrelako hauteskunde autonomikoetan, eta Pilarrek aipatu duen aritik nik ere daukadan susmoa da sufrituko duela Podemosek asko, ze elastikotasun handiko alderdi bada, eta elastikoa da onerako eta txarrerako. Eider, kalte gehien Elkarrekin Podemosek? Nik betatzen dut baiet, baina orokorrean gainera irutzen zait, nolabait Alderdi Abertzaleak edo aterako direla onuradun, eta agian portzentajetan gehiago nabarituko dugu Elkarrekin Podemosen ez ikusita zein dan udarako emaitzak, baina uste dut orokorrean agian Alderdi Espainolistak edo ateraldiala kaltetuak. Edo zelan ere behin-behineko datuak dira, hau hasi besterik ez da egin, Xabi? Eta gaur aukeratu dugun legebiltzar horretatik aterako da lehendakaria, eta lehendakariaren aukeraketan gogoan izan ezin dela kontrako botorik eman. Hautagaiei inbestidura saiora aurkezten diren lehendakari gaiei, aldekoa edo abstentzioa eman dakieke soil-soilik. Eta horren bestez, bigarren itzulia behintzat, babes gehien lortzen duen hautagaiak hartuko luke kargua. Hauexek dira lehendakari gaien profilak. 55 urte bete ditu kanpainan Inigo Urkulluk, moderatua, erreserbatua, metodikoa, halako hitzekin lotu izan dute hainbatetan, eta garaipen argia iragartzen dioten inkesten aurrean ere, zuhurtasunaren aldeko agertu da. Alonsotegin jaioa, maisua da, lehendakaria izan da azken legealdian eta 3 seme-alaba ditu. Autogobernuan sakondu, bizikidetza hobea bultzatu eta batez ere ekonomia sustatzea izan dira gaztetatik alderdiko kide den Urkulluren mezu nagusiak. Enplegu berria, gazteentzako lan aukerak. Otegiren inhabilitazioa medio Euskal Herria Bilduk ez du lehendakari gairik aurkeztu eta 3 emakume dira zerrendaburuak. 2 Euskal Telebistan luze ibilitako kazetariak Maialen Iriarte eta Josone Agirre, eta 3. zientzien alorrean jardun den Miren Larrion. Legazpin jaioa 57 urte ditu, ingeniaritza industrialeko doktorea da eta 2 seme-alabaren ama. Estatuak baimenik ez duela inoiz emango eta aldebakartasunaren bideari heldu eta subiranotasun martxan jartzea aldarrikatzen dute 3. Kate motz eta luze jarri zigutela hankan, baina apurtu egin dugula kate hori. Subiranotasunaren inguruko eztabaidatik aldenduz agenda sozialari eman nahi dio lehentasuna Idoia Mendiak. Eskubien eta nazionalisten alternatiba ordezkatu nahi du PSEren idazkaritza nagusiraino iritsi den lehendabiziko emakumeak. PSOEren baitan Pedro Sánchezen aldeko agertu ohi da. Bilbon jaio zen duela 51 urte, abokatua da eta 2 seme ditu. Erabakitzeko eskubidea baino garrantzia handiagoko arazo sozialak dituela euskal gizarteak uste du. Euskal politika arazo sozialetara eta ez desio nazionaletara zuzentzeko. Gasteizen zinegotzi bezala hasi zuen ibilbide politiko Alfonso Alonsok eta alkate izatera iritsi zen. Rajoyren gobernuan osasun ministroa izan da lehendakari gai izateko kargua utzi duen arte. Filologia erromanikoan eta zuzenbidean lizentziatua da eta 4 seme ditu. Kanpaina honetan tentsioz beteriko momentua bizi izan du. Entonces usted no me considera mi víctima. Con arreglo a la ley, sabe que con arreglo a la ley tal como está redactada, no. Atzera egin zuen ordu batzuk geroago Twitterren bitartez. Konstituzionalista sentitzen diren guztien botoak bilatu ditu egunotan. Porque la Constitución es la garantía de la convivencia en el País Vasco. Askok eta askok duela urte terdi ezagutu zuten Pili Zabala anaiaren hilketak eragin zion minaren inguruko hausnarketak kamera aurrean azaldu zituenean. Tolosan jaio zen duela 58 urte, odontologoa eta irakaslea da, eta 2 seme-alaba ditu. Lasterketa luzen lagun, esfortzuak neurtzen laguntzen diola horrek dio. Bera izan zen kanpaina honetan zer esan gehien ekarri duen uneko protagonista. Biktima guztien eskubideak errespetatzea eskatu du. Eta giza eskubideak arlo guztietan defendatzeko. Berehala, 8 minutu barru izango dituzue inkesta horren lehendabiziko erantzunak eta lehendabiziko datuak, 8 minutu baino ez dira falta 8etarako, eta giroa berotzen ari da, hori batez ere, alderdien egoitza nagusietan antzematen da, eta uste du gainera Sabin Etxea, Juan Karretxe Berria, EAJ-ko goi agintariak ere hasi direla iristen.
Nik esango nuke hemen direla denak, zeren lehendakaria ikusi dugu iristen bere emaztearekin, baita ere, oantxe gure ondotik pasada Josu Erkoreka, Bizkaiko zerrendaburua, ez dugu ikusi Gipuzkoako zerrendaburua, Joseba Egibar, baina gainontzeko hemen dira, baita ere Euskadi Buru Batzarreko kide gehientsuenak. Laster zortziretan bilduko dira, gelatxo hemen ondoan dagoen gelatxo batean, eta hortik aurrera pentsatzen dugu, kontaketa hasi eta berehala, lehenengo datuak jasotzen hasiko diala, zuek esan bezala hori arratsaldeko 8 aurrera gertatuko da, baina esan genezake bai, hemen ja giroa berotzen ari dela, danak hemen dira, eta badakigu lehenengo agerraldi bat gertatuko dela, gutxi gora bera arratsaldeko 8:30 aurrera, Josu Erkorekak berak egingo du. Eta gura saiatuko gara zuzenean izaten. EAJan denak, Alderdi Sozialistan batzu behintzat ailegatu dira, Ainhoa Larretxea, Alderdi Sozialistaren egoitza nagusian, Idoia Mendia lehendakari gaia behintzat ailegatu da. Ailegatu da, badakigu ailegatu dela, eta segurazki geroxeago ikusiko dugu, arazo teknikoak izan ditugu, baina geroxeago konponduko ditugu, eta hauteskundeak Euskal Autonomia Erkidegoan bakarrik ez, Galizian ere badira, eta 8 jo baino lehenago handik sartu irten bat egin behar dugu. Gerai Diaz lankidea dugu bertan, eta handagoen galdera ikur nagusia da, ea hirugarrengoz Núñez Feijóo Alderdi Popularreko hautagaiak hirugarrengoz gehiengo osoa lortuko duen, eta enmareak gain hartuko ote dion Alderdi Sozialistari. Gerai. Bai, hemen Galizian bizalantza horiek dira nagusi bata, Núñez Feijóo bere gehiengo absolutua berretxiko duen eta bigarrena sorpasoa egongo den ala ez, hau da, En Marea edo Alderdi Sozialista izango den Galiziako bigarren indarra. Daukagun azken parte hartzearen azken datua arratsaldeko 5:00 da, eta 2012ko hauteskundeetako ia berdina da, ez da gora bera nabarmenik egon. Parte hartzea 42,48koa izan da arratsaldeko 5:00 baino lehen, eta lehen datuak xuntak gaueko 9:30 aldera emango ditu. Lehen zorretan gelditu gara, eta Alderdi Sozialistaren lehendakari gaia, Idoia Mendia, ikusi dugu beraien egoitzara, Bilbok Alderdi Sozialistak Bilbon duen egoitzara ailegatzen, eta hortxe duzue, bere senarrarekin ailegatu denunea, irrifartxu, goizean ere boza ematera 11 aldera joan da, eta hortxe duzue egoitzara gerturatzen ari da Idoia Mendia. Beraz, Alderdi Sozialistaren lehendakari gaia ere, beraien egoitzan da, eta 8 boto kontaketa hasi, eta ze emaitza ematen duten prest danak ere. Ainhoa Larretxea, zeure begiekin ikusi duzu gainera, ailegatzen Idoia Mendia. Bai, Idoia Mendia dagoeneko hemen da Euskadiko Alderdi Sozialistaren Bilboko egoitza honetan, baita Rodolfo Ares eta Euskadiko Alderdi Sozialistako beste hainbat buruzagi ere, denak hemen bilduta gaur gauean jasotzen diren datuei. Begira, inkestek iragartzen dioten boto galera haundi horri aurre egitea da gaur, Euskadiko Alderdi Sozialistaren helburu nagusietako bat, Podemos Euskadiko mapa politikoan sartzeak, nolabait kalte gehien Alderdi Sozialistari egin diezaioke, eta gaur egun dituen 16 eserleku hoietatik 7 eta 8 ere galdu ditzaketela diote inkestek. Sozialisten nahia da emaitza hoiek hobetzea, hori da beraien itxoretpena, batez ere hauteskunde ondorengo paktuei begira, hauteskunde ondorengo itunei begira. Kanpaina osoan zehar Euskal Sozialistek adierazi dute beraien lehentasuna agenda soziala izango dela, eta aurre egingo diela Alderdi Abertzalek eta beste neurri batean Podemosek martxan jarri nahi duten agenda subiranista horri. Ikusi egin beharko da gaur mezu horri Euskaldunek, Euskal hauteslegoak nola erantzuten dion. 4 minutu baino zira falta 8:00 eta hauteskunde eskola batetik sartu irten bat egin behar dugu. Leire Lasalen hortxe utzi dugu Bilboko Ingenieritza Eskolan. Azken ordual 8:00 hasiko dira boto kontaketak, baina ja uste dut atzen ere somatzen dela lasaitasuna, horrezta jende askorik ibiliko, Leire. Ez, bakarren bat ari da etortzen azken minutu hauetan botoa ematera, baina esan daiteke Ingenieritza Eskola honetan dagoeneko mailetako kideak, apoderatuak eta ikuskatzaileak besterik ez direla geratzen, gainera denak ere zenbaketa hasteko gogoz, hori bai, horren aurretik posta bidez jasotako botoak zenbatu beharko dituzte, eta ondoren mailetako kideek eman beharko dute botoa. Esan bezala, eskola honetan 3.000 lagun zeuden botoa ematera deituta, eta parte hartzea gutxi gora bera 60%koa izan da, duela 4 urte izan zen oso antzekoa. 11 orduz egon dira irekita hautesontziak, eta esan bezala oso minutu gutxi barru itxi egingo dituzte. Erabakia beraz hartuta dago.
Erabaki hartuta dago, botoa emanda dago, gaur hauteskunde eguna aurretik hauteskunde kanpaina izan da eta zeresan asko, gorabehera handiak izan dira aurtengo hauteskunde kanpaina honetan, eta hauexek kazetarien ikuspuntu batzuetatik azpimarratzeko moduko unerik garrantzitsuena. Pili Zabalaren eta Alfonso Alonsoren arteko bai begirada eta bai aurretiko elkarrizketa. Entonces usted no me considera mi víctima. Con arreglo a la ley, sabe que con arreglo a la ley tal como está redactada, no. Baina momentu oso naturala izan zen, violentoa eta naturala. Una actuación por parte de funcionarios del Estado absolutamente execrable y condenable. Nik aipatuko nuke euskararen inguruan eta PSek egindako bideoa. Hori egin nahi kanpaina honetan deigarri, ez? Deigarri eta mingarri. Vamos a ver, euskera. Euskararen normalizazioaren gaia kokatzen duela kontrako fokoan, ez? La administración. Arnaldo Otegiren edozein irudi bat hartuko nuke, ze ikusten dutela injustizia baten irudia. Azken muturreraino eramandako injustizia bat gainera. Erakusten duela Espainiarekiko dugun menpekotasuna. 3 candidatos. Ha sido también una campaña después de la primera legislatura completa sin la violencia de ETA y eso se ha notado también en una campaña cada vez más americana, más colorista. Horixe horren bestez, aurtengo hauteskunde kanpainak eman duena eta berehala hasiko dira boto kontaketak orduan hartuko du Legebiltzarrak bere itxura berritua. Berria izango da gainera, besteak beste Elkarrekin Podemos indartsu sartuko delako eta gero ikusiko da hauteskunde kanpainan batzuek eta besteek egin dituzten itunetarako ze aukera gelditu daitekeen. Badirudi erabakitze eskubideren alde gehiengo oso bat izan daitekeela, baina beste batzuek behar bada arlo soziala eta beste gai batzuek ere lehenetsi ditzakete eta itunek nondik nora joko duten hori ikusi egin beharko da. Edozen moduz eta hori jakin badakigu, Eusko Alderdiek eskarmentua handia dute itunetan lehen ere eta 1987az geroztik beti itunak edo unean uneko babes gobernuak eta izan direleko. Hori guztia, 11. legealdi honek emango duen guztia bihartik aurrera jakingo dugu, aurrez emaitzak jakin behar dira eta horren bestez berehala izango dituzue datuak, gizakerren datuak. Hastear da, ETBn hauteskunde gaua. EAJak irabaziko ditu hauteskundeak. Hori dio gizakerren inkestak. 27, 30 eserleku lortuko lituzke Iñigo Urkullu lehendakari gai duen alderdiak. Bigarren posturako badirudi lehia estuxiagoa izan daitekela, baina historikoki bezala Euskal Herria Bildu bigarren postuan finkatu daitekela. 16, 18 eserleku lortu ditzake Ezkerreko koalizioak. Elkarrekin Podemos 13, 15 inguruan dabil inkesta horren arabera. Eta ondoren, beste emaitzak honako hauek izan daitezke. Jipoia izango lukete Alderdi Sozialistako kidek 8 edo 10 eserleku lortu ditzakete. 7 edo 8 Alderdi Popularrak eta Ciudadanosi oraindik ordezkaritzaren bat izateko aukera ematen dio. Berriro diogu, inkesta da gizakerrek EITB-rentzat espreski azken 24 orduotan zuen etxetara deituta egindako inkesta da. Eta diotenez behintzat aurreko sistema baino zehatzagoa da eta argiago erakusten ditu datuak. Datuei erreparatzen jarraitu behar dugu, Euskal Autonomia Erkidegoak honako itxura hau izango luke. 27, 30 eserleku Euskal Alderdi Jeltzaleak botuen 36,5 izango luke. Euskal Herria Bilduk botuen ehuneko 20,7 eta 16-18 bueltan ibil daiteke. Elkarrekin Podemos ez da ehuneko 18 ailegatuko, botuen ehuneko 18 iritsiko. 13, 15 eserleku izan ditzazke. Alderdi Sozialistak 8 edo 10, ehuneko 11 pasatxo lortuko luke, botuen ehuneko 11 pasatxo. Alderdi Popular 10 bera geldituko litzateke eta lehen baino ere aukera txikixiagoa izan lezake Legebiltzarrean, 7 edo behar bada 8 bera, 7rekin gelditu daitekelako eta Ciudadanosek litekena da bat ordezkari bat izatea. Herrialdez herrialde eginezkero eta Arabatik hasita. Honako datu hauek izango lirateke. Eusko Alderdi Jeltzalea nagusituko litzateke Araban eta 7, 8 eserleku lortzeko moduan izan daiteke.
bigarren postuan, Elkarrekin Podemos izan daiteke. 5 eserlekurekin eta hor berdinduta egongo litzateke Euskal Herria Bildurekin. Biek ala biek 5 izango lituzkete. Alderdi Popularrak 4, 3 edo 4 izan ditzazke Arabako lurraldean Alderdi Sozialistak eta Ciudadanosek lortu lezakena segurazki hortxe lortuko luke. Arabatik izango luke eta litekena da hori gainera Eusko Alderdi Jeltzalearekin leian izatea. Bizkaiari erreparatu ezkero, honako argazki hau erakusten du, berriro digu, inkestak, gizakerren inkestak. 11-12 izango lituzke Eusko Alderdi Jeltzaleak. 4 edo 5 Elkarrekin Podemosek. Berdin-berdin Euskal Herria Bilduk. 4 edo 5. Alderdi Sozialistak 2 edo 3. Eta aurrekoekin alderatu ezkero hor jipoia handia hartu dezakete. Alderdi Popularrak ere bera egingo luke, 2 ordezkari eskuratuko lituzke Bizkaitik eta Ciudadanosek horrez luke ordezkaritzarik izango. Araba eta Bizkaia ikusi ditugu, Gipuzkoari erreparatu behar diogu, Gipuzkoan 9-10 Eusko Alderdi Jeltzalea beraz, 3 lurraldetan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hori ikusten da. Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko dituela hauteskundeak. Euskal Herria Bilduk 7 edo 8 hor bigarren indarra izango litzateke eta hori seguru dauka gainera. Elkarrekin Podemosek 4 edo 5 izan ditzazke. Alderdi Sozialistak 3, Alderdi Popularrak 1 edo 2 eta esan bezala Ciudadanosek ez Bizkaian eta ez Gipuzkoan ez luke ordezkaritzarik izango. Gizakarrek egin duen inkesta da, asteburuan egin den inkesta, 2004 laguni telefonoz egindako inkesta bat, galdetegi bat izan da, eta lerraburu nagusietan entzun berri dugu. Euskal Alderdi Jeltzaleak irabaziko lituzke hauteskundeak, gainera, bere lehengo 27ak berretsi ez ezik, beste 3 gehiago lor litzake. Bigarren indarra Euskal Herria Bildu izango litzateke, hor dagoen borroka horretan, Elkarrekin Podemosekin borroka horretan, garaile, koalizio abertzale aterako litzateke. Podemosek aldiz, hauteskunde oroko horretan, edo Madrilgo gortatarako hauteskundetan izan zuen garaipenura ezingo luke berretsi eta alderdi ez abertzaleek dezenteko kolpea hartuko lukete. Andoni Untzalu eta Xabier Olabarrieta, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularra, zer esplikazio dauka alderdi abertzaleek alako kolpe hartzea? Bueno, oraindik ez dugu ikusi egiazko emaitza zeintzu diren, ez da, gu ohituta gaude beti inkestak gainditzen. Azken aldeitako inkestak guztietan eta reflexioa egitekoa da, beti, baztertzen dute eta gutxiesten dute Alderdi Sozialista inkestak eta gero, botua kontratzen direnean, enkustak esan dakoa beti gainditzen dugu, eta seguru nago gaur ere gaindituko dugu. Zein izango litzateke emaitza hon bat gaur, Andoni? Emaitza hona asko ateratzea da. Nik uste dut 12 bueltan ibiltzea Alderdi Sozialistarentzat emaitza hona litzatekela gaur egun gauzen egoeran. Xabier, zergatik Alderdi Popularrak behera? Gainera esango dizut 2001 19 legebiltzarkide zituela Alderdi Popularrak eta 15 urteren bueltan asko galdu duela. Bai, hori historia hor dago, ez da, datuak hor daude, baina inkesta bat da, eta egia esan hor ateratzen diren datuak ez dira oso desberdinak izaten azken inkestetan aterakaukin alderatzen baitu, ez da, beraz, ez dago zer berririk, nik izango nuke, gutxi gora bera hortik ibili dira gure aurreikuspenak inkesta desberdinetan, eta Andonik esan duen moduan baitere hor, normalean baitere gure kasuan, hor gure benetako botoa ez da gertzen hor azken momentura arte, diote hor botoak zenbatzen diren arte. Beraz, itxaron egin behar da, ea zenolako emaitzak lortzen ditugun. Joseba Agirretxe, Alderdi Jeltzaleak, bere garaipena berretxeko luke eta gainera aukera izango luke datuak edo emaitzak hobetzeko? Bueno, nik uste dut zuhurtzia dela momentu hauetan beharrezkoa dena. Ez bakarrik oraindik ez dakigulako datu zehatzik, baizik eta iruditzen zaidalako inkesta guztiak orain arte gauza beretsua eman dute, dudarik ez dago, baina benetako inkesta da botoek ematen dutena. Eta nik uste dut botoek ematen duten datua jakin arte ezin dugula ezer esan. Badirudi argi dagoela irabazle suertatzen dela Eusko Alderdi Jeltzalea. Baina hortik eta nik uste dut ez dakin olako gorakada historikoei buruzko hitzak egitea, nik uste dut zuhurtzia dela garrantzitsuena, hala balitz herriak berriz ere guregan jarri duen konfidantza berretxiko luke eta direziko luke, herri honen gidaritza eta zentralidadea nola baitu beste Eusko Alderdi Jeltzalearen esku dagoela. Baina edozein kasutan ere zenbakiak eta goraberak azken momentura arte hartu behar dira, eta gaina izan behar da justua, ze 3 gora 3 bera edozein momentutan eman daiteke azken arrastoekin ematen diren parlamentariak izaten direlako, eta nik uste dut zentzu horretan edo bestean
Oraingoz pozik gaude, baina ikusiko dugu zer pasatzen da. Arkaitz, zue bigarren postua, Euskal Herria Bilduk bigarren postua egingo luke, hartuko luke, esperotako emaitza da hori? Bueno, ni uste dut esperotako emaitza honek lehenik eta inkesta da, hor gogoratu behar dugu azken hauteskunde orokorretan inkestek zer esaten ziguten, eta gero emaitza izan genuen, beraz baitere zuhurtziaz jokatu egin behar dugu. Uste duana da, inkesta honek bai gaina jartzen duena, eta egin diren beste inkesta, EH Bildu gora doala, ez? Azken hauteskundeekin konparatuta, goraka batean ari garela, eta ni uste dut hori positiboa dela. Baina hala ere, ikusi behar dugu zintzuk diren azken emaitzak, eta horren arabera azken balorazioa egin. Elkarrekin Podemosek, Juantxo Iturria, nola baitere, ez da, kanpaina bukaera ez du oso ona egin, edo? Era guztietan ezin da jakin, errepikatuko denak esan dutena, ezin da jakin inkestak hori dira, eta askotan trompatu izan hori dira, orduan, itxoin behar dugu. Era guztietan gu berria gara, lehenbiziko aldia da sartzen gagela, eta emaitza hauek, edo emaitza hauen inguruan, konfirmatzen behar dira, foru hauteskundetara konparatuz, hau da, euskal hauteskundetara konparatuz, gorakada da, eta poziko ginateke. Baina, esan bezala, denok esan duten bezala, nik uste itxoin behar dela, eta ez duela zertako balio guain astea kabalak egiten. Naiz eta beharrezko izan, eta zuek galdetu behar, ez du ezertako balio guain astea ametsak egiten, ez? Nik azpimarratu nahi nuke azken aldiotan, lehenago ez bezalaxe, inkestak izugarri aldentzen direla egiazko datuekin. Behin eta berriz. Ez da hori agizko kontua. Txarto, pentsetan azteko modukoa ere bada. Guk, azken 30 urteotan, hauteskunde pila bat izan ditugu, inkesta pila bat izan ditugu, gehienetan... Andoni, tarte batean erronda azkar bat egin behar dugu, hainbat lekurekin, eta gero izango da eztabaidarako astia araxegoaz azkar batean. Inkesta dira, beste baina entzun dugu eta zuhurtziat jokatu behar da, eta ea zegiro dagoen egoitza nagusietan izan ere inkesten berri segurazki izango zuten, Euskal Telebista jarri baldin badute behintzat, Sabin Etxean, esate baterako, jakingo dute, inkesta horren arabera, Juan Carlos Etxeberria 3 lurraldeetan Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko lukela, eta behar bada, orain dela 4 urte baino emaitza, hobeagoekin gainera. Inkestak ala esaten du eta jakina ezagutzen dutela, izan ere, hemen, Sabin Etxeako egoitzan dauden telebistak gehientsuenetan, ETB-ko seinalea jarrita bai dago. Hala ere, uste dut Joseba Agirretxeak, zuen mailan dagoen jeltzaleak esan duela, zurtziz jokatu behar dutela, tentu handiz jokatuko dutela, eta hori izango da, benetako emaitza jakin arte Eusko Alderdi Jeltzaleak mantenduko duen jarrera. 10 minututan Josu Erkoreka gurekin izango dugu, hemen agerraldi bat egingo du prentsaren aurrean, seguru nago mundu guztia galdetuko diola inkesta horren inguruan, baina aurreratu dezakegu burukide batzuekin hitz egin degulako, ez duela halako zalapartarik aterako, baizik eta zurtziaz jokatzeko deia egingo duela. Oraingoz, inkestek erakutsi duten sailkapenari jarraituko diogu eta Bilbotik Donostiara egingo dugu, Zuloaga plazan baita Euskal Herria Bildu, San Telmo Museoaren ondoan, Maribel Aizarna inkestek diote, historikoki izan duen bigarren postu hori berretsi egingo lukela Euskal Herria Bildu. Hala dirudi, EITBek egindako sondeo horren arabera, bigarren indar izaten jarraituko luke, 3 edo 5 arteko galera izango luke ordea, izan ere, orain 4 urte ez bezala, Podemos izan bai da gaurko honetan lehian. Dena den guk ez dugu izan, EH Bilduko inorekin hitz egiteko aukera, izan ere toki hau, hemen gauden toki hau, hain zuzen ere karpa edo aterpe egokitua da prentsarentzako, eta hemen egingo dituzte agerraldiak gauean zehar, baina EH Bilduko ordezkariak ez daude hemen. Gertu daude hori bai, Alde Zaharreko lokal batean antxe ari dira arrats gau honetako gora guztiak jarraitzen, eta bai 10 minutu barru guri ere iragarri digute, hain zuzen ere hemen izango dela lehen agerraldia Iker Kasanovarena, hain zuzen ere EH Bilduko kanpaina buru eta Bizkaiko zerrendan bigarrena den Iker Kasanovaren agerraldia, eta jakina sondeo horiei buruzko lehen iritziak, lehen agerraldia egingo du, baina ordura arte ezin aurreratu, ziurtzen jotzen dugu hori bai, zuhurtziaz hitz egingo duela ere. Bigarren posturako lehia, Elkarrekin Podemosekin izan du batez ere Euskal Herria Bildu, baina inkestaren arabera badirudi postu hori bintzat ziurtatu izango lukela eta azkenean aldea undixamarrara izan daitekela Elkarrekin Podemosekiko. 13-15 eserleku ematen dizkiote Elkarrekin Podemosia Intzane Bolinaga inkesta horren datuek.
Bai, alaxe da, gau berezia izango da gaur benetan Elkarrekin Podemosentzat, izan ere beren lehenengo hauteskunde autonomikoak izango dira, eta dena dago jakiteko. Aurreko hauteskundeen emaitzak errepikatzerik ez, eta lehia zuzena orain Euskal Herria Bildukoekin daukate, baina errealismoz jantzita daude koaliziokoak, eta lasai, baina zur ere ikusi ditugu. Beraien helburua EH Bilduren aurretik geratzea da, naiz eta sondeoek eta aurreko inkestek ere zail xamar jartzen dieten helburu hori lortzea. Baina esan bezala helburua hori dute, baina esan digute hirugarren postu duin bat lortu ezkero ere konforme geratuko liratekela. Zenbatekoa duintasun hori ez digute erantzuten. Zortziterdiak aldera espero da Nagua Alba, Elkarrekin Podemoseko edo Podemos Euskadiko idazkari nagusiaren agerraldia, espero dugu bertan Euskal Telebista emeten ari den inkesta honen emaitzai buruzko iritzia emango duela, eta baita kanpaina nola joan den eta eguna nola joan den ere bai. 10:30 aldera agertuko da Pili Zabala lehendakari gaia, eta orduan ordurako misterioa argituta egongo da ziurrenik. Eta ordezkariak agertu dela, eskatu hitza, bertara jotzeko ahalegina behintzat egingo dugu. Eta Alderdi Sozialistaren egoitzara egin behar dugu. 8-10 eserleku ematen dizkio inkesta, baina Andoni Gonzaluk esan du, eta historiak erakusten du, normalean gerora lortu dituzten baino, emaitzak kaskarragoak iragartzen dizkietela inkestak. Eta horren lekuko aurreko hauteskunde orokorrak izan ziren. Orduan Podemosek gain hartuko ziola zirudien, inkesten arabera eta gero etzen horrelakori gertatu. Beraz, akaso Alderdi Sozialistaren egoitzan, zuhurtzia ez ezik, behar bada aintzat ere ez ditu hartuko inkesta horrek eman duena. Momentuz ez dute ezer esan, Euskadiko Alderdi Sozialistako buruzagiak hemen alboko gela batean bilduta daude, baina arratsaldeko 8 eta 4 aldera esan dute, hemen bere egoitza honetan agertuko dela Jose Antonio Pastor, eta orduan egingo dituela berak sondeo honi buruzko lehen balorazioak. Dena den, zuek esan bezala, kanpainan zehar eta gaur ere entzun dugu, sozialistek diote, inkestetan ematen dizkioten emaitzak baino hobeak lortzen dituztela beti, eta oraingo honetan ere alaxe gertatuko dela. Itxaropen hori dute behintzat, pentsatzen dugu gainera, hemen Euskadiko Alderdi Sozialistan zeharka Sabin Etxeara, EAJaren egoitzara begira daudela, izan ere EAJak lortzen dituen emaitzen arabera, sozialistek lortu ditzaketen 8-10 eserleku horiek garrantzitsuak izan daitezke, gehiengo oso bat lortze aldera edo itunak lortze aldera. Ikusiko dugu eta aurki ikusiko dugu inkestek diotenak gero errealitateak berresten duen, baina inkestek diotena betetzen baldin bada Alderdi Sozialistaren jipoia nabarmena izango da, 16 ordezkari izan dituzte. Aurreko legealdian orain 8-10 baitan gelditu daitezke. Hainbesteko jipoirik ez, baina lehen ere datuak eman ditugu 2000 hamarkadaren hasieran 19 zituzten, eta orain nabarmen bera eginda Aiert Arieta Araunabeña 7-8 gelditu daitezke Alderdi Popularreko kideak. Halaxe, bai, hauteskunde aurreko inkesteka ala iragartzen zuten, eta gaur EITBek argitaratu berri duen honek ala berresten du. Noski, hemen aurreko konexio guztietan aipatu dugu bezala, hemen ere zuhurtzia nagusi, zuhurtzia bakarrik ez, baina balorazio hori ere ez digutela egingo aurreratu digute, ez behintzat datuak oso aurreraturik egon arte, eta zenbaketa iaia eunetik gertu egon arte. Hori bai, 5 minutu barru esan diguten Nerea Llanos, Bizkaiko zerrendako bigarrenak, eta Alderdi Popularraren bozemale denak hemen agerraldi txiki bat egingo duela, edabideen aurrean, baina ez espero balorazio handirik egingo duela esan digutelako. Oraindik hasierako datua baino ez dira, hasierako inkestak baino ez dira, eta lasaitasunez eta zuhurtzia handiz jaso nahi dituzte datu horiek. Alfonso Alonso bera lehendakari gaia bera izango da, gauak aurrera eginala ona edabideen aurrera agertuko dena. Edonola ere esan dugu, kanpainan zehar batez ere Arabako botoari egin dio dei Alfonso Alonsok, inkestek diote jarleku bat galdezaketela Popularrek, hemen agian hori izan daiteke momentu honetan min egiten duen eserleku galduetako bat. Izan ere jakin badakite, behintzat emaitzak oso garbi dituzte, hemen ITBren seinalea jarrita baitago, eta emaitzak momentuan bertan jarraitzen izan baitira. Zuhurtzia beraz denen ahotan, alderdi guztien ahotan, gure adituei gehiago gustitzeko eskatuko diegu. Eider, ze adierazten dute emaitza hauek?
ni ere zuhurtziaz jokatuko dut, Ze beldurra ematen ditu orain gehiagi izata eta hemendik ordu betera aurkakoa esan beharra. Nik uste sinesgarriak direla beti ere parte hartze bajo hori konfirmatzen bada, beraz bederatzitena ikusiko dugu, ez dakit oso urrun egon daitezkeen. Bestela neri adibidez, EAJ 27, 30 eserlekuren tartean kokatzea, posible litzateke 160ko parte hartzarekin, baina hortik haratago saia iruditzen zait, ez? Eta, adieraziko luke betetzen bada behintzat, nolabait EAJak duela botu leial hori edo zentralitatearen diskurtsoak funtzionatu diela, eta beste alde batetik Elkarrekin Podemosi bere botu likido hori edo pixkat berkokatzen edo ari dela. Eta Asier, PP eta PSren berakada horren besterako izango alda? Zuhurtzea jolastu behar dugu, Eiderrek aipatu den bezalaxe, egia da, badirudila bairakada nabarmen bat izango dutela, eta kontua da ikustea zenbatekoa izango dan. Normalean, egia da ere bai, inkestetan azpi ordezkatuta daudela, eta gero iristen denean kontaketa aurrera egiten dute, baina badirudi inoizko parlamenturik autodeterminatzaileena izango dela. Nola baitere erabakitze eskubidearen aldeko alderdiek, inkesta honen arabera, 56tik 63 bitartean egongo dira, eta historian, baitzariko berena erabakitze eskubidearen aldekon zati izan zen 1986an. Orduan atez dituzten 52 diputatu. Euskadiko Ezkerra, Euskal Alkartasuna, HB eta EAJ garai hartan. Orduan, ikusiko dugu hori lortzen duten edo ez. Pili? Bai, zuhurtzia lehen da bizi, nik uste dut gainera, nahiz eta, oraingo honetan sondaketa hau egiteko erabili den teknika desberdina izan, eta kalean egindakoak baino printzipioz, fidagarritasun handiagoa izan, lagina ere ez da sobera esanguratsua esatezagun, eta errealitatea horren gertu izanik, ja minutuko kontua izango da, hobe dugu hortan itxarotea. Bai ematen du, bai estatu egiten dela, orain arte, kanpainan zehar behintzat inkestek eman duten, gutxikora bera behintzat eman duten ikuspegia, ez da, gutxi batzuk egon daitezke aldaketan, kasu honetan honen arabera bai bigarren indarra EH Bilduri ematen dio azken inkesta honek, eta hori ikusiko dugu bai estatzen den ala ez, baina lerro orokorretan esan dezagun inkestek orain arte kontatu dikotena nolabait berretsi edo egiten du, eta bat nator Eiderrek aipatzen zuenarekin, ez da, behar bada, hor ikusiko dugu, adierazgarri xamarra izango litzatekelako, ez da baterako 30 iristea Euskal Alderdi Jeltzalea, baina bai, Joseba Agirretxek lehen ere aipatu duen bezala, ondarretan jokatzen dira 3 eserleku, eta 3 eserleku asko da parlamentuan. Orduan, zuhurtzia nagusi, baino esango nuke ez uste ondirik ere ez duela erakusten honek. Eta uste duzu EAJak 27tik gora egingo duela? Oraingoan zaila da, beti ere, hemen elementu guztiak, arriskua eta hankasartzeko momentua da hau, minutu hauek, gutxi falta zaigu eta berehala gogoratuko du jendeak orain esango dugunak. Nik uste dut, parte hartzearen datuak klabe asko emango dizkigula. Eta horren arabera, sinesgarriago egiten zait aukera bat bestea baino. Gainera, horri erantxe jarriko geniokena da, inkestek ez dutela esmatzen partaidetza aurreikusterakoan, adibidez. Ze kontatzen edia 165rekin, 170rekin, eta ikusten duguna da, nekez, iritsiko dela 160ra. Iritsiko da, baina kostatuko zaio. Eta alde horretatik hori klabea da. Eta egia da, partaidetza ez baldin luzatzen azkeneko 2 ordu hauetan, 6retatik aurrera, kasu horretan, igual akaso lor dezake Euskal Alderdi Jeltzaleak, inkesta honek esaten duena. Baina, badaki gure jende asko hori gustatzen zaiola bozkatzea azkeneko unean. Bide batez, orain EH Bilduren bilgunera joko dugu, izan ere Iker Casanova dago hitz egiteko prest. Entzun dezagun. Creemos que ha servido para activar a nuestras bases sociales. Ha sido una campaña muy ilusionante y una campaña que ha funcionado en sus aspectos fundamentales. Tanto esa candidatura coral que hemos planteado, que creemos que ha tenido una muy buena recepción en la sociedad, como nuestro discurso de acuerdo nacional, como la propia capacidad activadora, movilizadora e ilusionante de la campaña a la hora de movilizar a la gente en los actos y en los mítines. Por tanto, estamos muy satisfechos y satisfechas de la campaña realizada. Queremos felicitar a toda la gente que ha tomado parte en ella y, por tanto, teniendo en cuenta que partimos de unas últimas citas electorales que han sido muy malas en términos de resultados para Euskal Herria Bildu, cuya proyección
a este Parlamento y a estas elecciones de hoy supondría que nos moveríamos entre los 12 y 13 escaños, creemos que, vista la campaña y vista las expectativas que se han generado, vamos a superar con amplitud esos resultados y vamos a dar un paso adelante muy importante con respecto a las últimas citas electorales. Y, por tanto, y a modo de primera valoración, podemos decir que, a la espera de los resultados, el proyecto de Euskal Herria Bildu va a salir fortalecido, que creemos que es un proyecto que está bien enraizado en este país, que es un árbol con raíces fuertes y con un tronco muy sólido. Esperamos que hoy de sus ramas surjan también flores en forma de un gran resultado, pero aún así, sea lo que sea... Iker Casanovaren hitzak entzun ditugu, kanpainaren balorazio positibo egin du Casanovak, eta ilusioa piztu dutela esan du gainera, Arkaitz Fulla ondo hasiera batean agian inkesteketa bestelakori bazioten ere, berak esan du 12-13 legebiltzarkide lor litzakela EH Bilduk, orain hortik gora ikusten du, behintzat langa goian ikusten du. Bai, uste dut EH Bilduren kanpaina jarraitu duen edozeinek, kalean egindako kanpaina honetan, ilusioa berpiztu dela argi eta garbi dago, ez? Egin diren mitinak eta ekitaldiak oso jendetsuak izan dira, azken aldian, azken urteetako ekitaldirik jendetsuenak egin ditugu, eta hori kontutan hartuta zegoratik gatozen, ez? Eta kontutan hartu behar dugu baitere, azken bi hauteskunde orokorretan izan genituen emaitzak azkarrak, gu horri begiratzen geniola, eta orain uste dut EH Bilduren proiektua ilusioa piztu egin dela berriro, galdu genuen ilusio hori berriro piztu egin dela, eta Otegiren inhabilitazioak piztu du jende hori, ala bestela piztu da? Ez, Otegiren inhabilitazioa egin duena izan da hauteskunde hauek erabat normalak ez izatea. Hau da, gure oinarri sozialak aukeratu egin zuen lehendakari gai bat, eta ezin izan da aurkeztu, ez? Horrek behartu egin gaitu azkenean, kanpaina koral hori egitera, eta Otegik esan zuen bezala, hautagai batez 3 atera ditugu, ez? Eta ez nintzateke gelituko bakarrik Otegiren kontuan, niztut herri proiektua, ez? Eta baita ere EH Bilduk planteatu duen herri akordioaren ideia, da bai EAJ-ari eta Elkarrekin Podemosi luzatutako herri akordiorako proiektu hau, proposamen hau, baita ere ilusioa piztu egin du, eta uste dut parte horretatik, batzuk hauteskunde orokorra kontutan hartu, eta EH Bildu iraganeko kontua proiektua bezala kokatu dite zuten, eta badirudi etorkizuna daukagula errotuta gaudelako. Jose, hori izan da berrikuntza nagusietako bat EH Bilduren mezuan, eskua luzatu dizuela, bai zuei, eta baita Elkarrekin Podemosi ere, hori agian espero etzen duten zerbait izan da? Nik uste dut, kanpainan espero ez ziren gauzak egirik ez dela suertatu. Argi dago, Ezker Abertzaleak egin duela aldaketa estetiko bat hori behintzat, bere kanpaina hontan. Iruditzen zait, espero dut ez izatea bakarrik aldaketa estetiko bat, eta zentzu horretan pixka bat argi berak Arkaitzek esan du, ez? Orain arte izan dituzten emaitzak ez ziren izan segurdanik beraien gogokoenak eta ez dute adirazi. Baina nik uste dut herri honetan ere zenbait gauza oso argi daudela, ezta? Eta bate pentsatzen baldin badu, Euzko Alderdi Jeltzaleak gora eta berak eduki ditzakela, Euzko Alderdi Jeltzalea errotuta dagoen zerbait da, eta Ezker Abertzalea ere bai. Ezker Abertzalea ere gizartean errotuta dagoena da, ez? Orduan, zentzu baten edo bestean hor nik uste dudana da, argi dagoena da, momenturen batetan herri honetan zerbait egin behar baldin badu, herri proiektu bezala, herri proiektu hau herri honetan sinesten duen guztien artean egin beharra daukagu, eta zentzu horretan Euzko Alderdi Jeltzalea beti egongo da zabalik horretara. Hori bai, ez duguna utziko da beti ondotik enplazamentuak, epeak eta behatzakin markatzen jardutea, eta hortan Ezker Abertzale oso abila izan da beti. Nik uste dut, 40 urte egon garela itxaroten, eta orain presak sartzea ez dela bide honezkoa. Juantxo Iturria, zuek sorpresan harrapatu zaituztete EH Bilduren eskaintza horrek? Ala aurretik hitz egin dago zerbait ere bazen beraiekin? Ez, nidakidan ez, baina, bila da, Nafarroako presidente dagoela, eta Nafarroan nahiko ondo dabilela gauza. Gusten duguna da, egoera nahiko ezberdina da, ez? Nafarroan dagoen eskuina predemokratikoa da, UPN ez dauka hemen handaukan pisua, eta ez dauka hemen, ez dago, hain eskuinera dagoen partidurik ez dago, eta lehentasun hori ez dago. Orduan, akordioak lortzen aldira, paktuak lortuko dira, baina garantzia da ez bakarrikan norekin lortu, baizik eta zertarako lortu, ez? Orduan guk, EH Bildurekin ez du zaitasuna handira ikusten zenbait paktu jorratzeko edo paktutara iristeko, baina EAJekin, ez dugu hainbeste banatzen, ez ditugu hainbeste ideia mankomunean, eta orduan zailago ikusten dugu, baina guztietan
berriz ere paktuak zertarako egin, eta gero azken finean gure paktuak ere, eta hori baitela garrantzietu esan behar dela, gure paktuek inskrituek bermatu dituzte, onetxi edo gaitzetxi. Asier Blasek, Pilar Galtzadak eta Eider Alkortak azpimarratu dute abstentzioan egon litekela gakoetako bat, 60% edo iristen baldin bada parte hartzea, hor agian nagusiki zuek Elkarrekin Podemosek behera egiten arrazoietako eta horrengo litzatekela. Hau aurrik usten zenuten zuek ere? Bai, argi dago zenbait partiduek botu fidelagoa daukatela besteak baino, ez? Hori argi dago eta intuitiboki hori ikusten da, ez? Baino, nik hori baino gehiago, ez dakigu gaindekan zein izango den zehazki parte hartze zehatza, zenbaki zehatza, nik hori baino gehiago azpimarratuko nuke parte hartzea oso garrantzitsua dela eta ez da altua berritxar bat dela, baina azpimarratuko nuke fidelidadea pixka galdu egin dela, ez? Zuen markarekiko? Ez, orokorrean. Orokorrean, orain arte bizi izan gara oso partidu definituen zenatoki batean, eta jendeak bere botua oso definituta zeukan, eta oso fidela zen, eta ikusi duguna da, azkeneko hauteskundeetan, azkeneko urteetan, aldaketak edo mugikortasuna handi bat egon dela, ez? Eta, hori izango izateko pixka bat, parte hartzea zehazki jakin baino lehen, aipatu daitekena. Fideltasuna galdu dute Alderdi Sozialistako botu emalek ere, Andoni? Bueno, orain ez gaude gorarik onenean, atzera begirada egin eskero, ez da, egia da, egoera politiko ezberdina dela, ni ados nago neurri batetan, gaur egun jentea fideltasun hori, betikotasun hori botoari kendu diola, eta errezago aldatzen duela batetik bestera edo etxean geratzea, baina hala ere nik uste dut PNV errotuta badago eta egia da errotuta dagoena, Alderdi Sozialista ere errotuta dago euskal gizartean, gora bera, da gora dezagun alderdi zaharrena, Alderdi Sozialista dela Euskadin, eta egia da ez gaudela momenturik onenean hobeak izan ditugu, baina nik espero dut orain lasteraterako dira lehen datuak, ez da, errekuperatzen berriz, azkenengo hauteskundeetan pizka bat igo genuen ja ekainean, beste guztietan behera egin ordez hemen puntu bat apiku igo genuen, nik uste dut emaitza honak aterako ditugula, gagozen egoeran egonda, ez? Eta gero ikusiko dugu zer egin daiteken legebiltzarrean, ez da? Alderdi Sozialistak erakutsi du badakila bai esaten, Ardanza lehendakariaren gobernu emankorrenak osatu zituenean, eta ez esaten Ardanza lehendakariaren gobernua berak Alderdi Sozialistak utzi zuenean Lizarrako paktuaren ondorioz, edo ez esaten Ibarretxe lehendakaria mendirutz abiatu zenean. Gero, itun horiei oso bestelako probetxu ateratzen dio Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzalea, batek gora egiten duen bitartean, bestek bera. Egia da, bera. Tarte bat, Andoni, hain zuzen ere, Alderdi Sozialistan egoitzara joko dugu azkar batean, Jose Antonio Pastor bertan baita lehenengo hitzak egiten eta lehenengo valorazioa ematen. Situación política vasca que ya habrá momento de analizar. Respecto a las encuestas que se han dado a conocer en los últimos minutos, y sin pretender cuestionar el trabajo demoscópico, sí quisiéramos llamar la atención de que son encuestas. No es un sondeo a pie de urna, no son israelitas, son encuestas hechas en los últimos 3 días y, por lo tanto, hay que tomar con mucha cautela. Además, como saben ustedes, en los últimos tiempos se ha convertido ya en una tradición que los socialistas obtengamos un resultado bastante mejor que el que nos dan las encuestas. Quedan menos de 2 horas para conocer los resultados y, por lo tanto, parece razonable ser prudentes. Es evidente que la entrada de al menos una fuerza política nueva en el Parlamento supone una recomposición del mapa político vasco. Nosotros, en cualquier caso, tenemos plena confianza en nuestra fortaleza, en el proyecto con el que nos presentamos a estas elecciones y en una ciudadanía vasca que siempre nos ha acabado dando un respaldo importante. Somos una fuerza central de la política vasca y estamos absolutamente seguros de que después de esta noche lo vamos a seguir siendo. Arratsaldeon. Informaziorik kaso eginezkero oso gau berezia, zirraratxua, intensitatea handikoa, eta hemen ere ikusten duzue, datuak, inkestak, iritziak, politikarienak, zuzeneko konexioa denetari daukagu, eta hori behar bada egunkarietan nola bizi duten ere zuen ganatu nahi dugu, eta bi egunkarietako zuzendariekin izango dugu hartu emana. Iñaki Soto, Garako zuzendariarekin, eta gero behar bada Bingen Zupiria, Deiako zuzendariarekin. Iñaki Soto, aipatu berri dut hemen zuzeneko kontuetan eta intensitatea handiz bizi dugula, hor jendea lanean ikusten dugu zuen erredakzioan, nola bizi du Garako zuzendariak hauteskunde gau hau?
Bueno, orain arte antsietatearekin, eta hemendik aurrera ere, behintzat urrengo 2 ordutan ere, orduritasunez, benetako datuak ezagutzen ditugun arte behintzat. Bilera, behar bada bihar zenbat orrialderekin aterako zareten, horrelako gauzak eginda dauzkazue? Bueno, ikusten dugunez, arazoak ditu Iñaki Sotok, gurekin hartu emanetan behar bezala jartzeko, gero berarekin beste hartu eman bat egingo dugu, eta orain Deiako erredakzioa egingo dugu, Binken Zupiria, zuzendari hortxe dago, Binken Iñaki Sotori galdetu diot, intensitate handiko gaua izaten dela, pentsatzen duzuen erredakzioan ere, antzemango dela azoramendu berezi bat. Bai, hau izaten da mundu guztiak lanera etorri behar izaten duen eguna, eta hemen gaude, iaia redakzio osoa biharko orrialde horiek prestatzen. Ze, hauteskunde egunak oso garrantzitsuak izaten dira, paperean ateratzen garen egunkari ontzat. Bai, Garako erredakzioarekin eta Deiako erredakzioarekin, gero beste hartu bat egingo dugu, baina EAJaren egoitzara Sabin Etxera jo behar dugu, Josu Erkoreka, aurreko Jaurlaritzaren bozeramalea, ari da eta lehendabiziko balorazio egiten. Izan dezakegu oraindik, benetan, parte hartzeari buruzko datu definitiboak ez ditugulako. Bai, agertu da, informazio bat horri buruz, baina arratsaldeko 5:00 da, eta datu behin-behintikoa ez daukagu oraindik. Beraz, ordu erdi barru, seguritate sailburuak agerraldia izango du, eta agerraldi horretan emango du datu behin betikoa. Hortik aurrera ja izango gara moduan esan alizateko parte hartzea nola ikusten dugun eta parte hartzearen inguruan zenolako balorazioak egiten ditugun. Momentu honetan guk honi buruzko, hauteskunde egunari buruzko hausnarketa eta balorazio gehiagorik ez dugu egingo. Zuek galderari badaukazue, noski, zuek izan ditzakezuen galdera hori erantzuteko prest naukazue beti bezala. Bueno, comparezco ante ustedes escasamente media hora después de cerradas las mesas electorales y lo hago, en primer lugar, para felicitar claramente a la sociedad vasca por la muestra de madurez y normalidad democrática que ha acreditado a lo largo de la jornada de hoy. Ciertamente, a lo largo de la misma no se han producido incidentes, sí se han constatado anécdotas, pero no incidentes reseñables que puedan menoscabar la limpieza del proceso o que puedan ensombrecer la muestra de expresión democrática que ha tenido lugar y, por tanto, es un aspecto a tener en cuenta y a valorar, a ponderar adecuadamente, a hacerlo notar en este momento. Con respecto a la participación... EAJaren balorazioa entzun dugu, Josu Erkorekaren ahotik, eta orain Alderdi Popularraren egoitzara egin behar dugu, Nerea Llanos bertan prest da eta lehendabiziko balorazioa hauexek bere lehendabiziko hitzak. Queremos dar las gracias, por supuesto, a todos aquellos que han confiado en el Partido Popular del País Vasco, pero también a todos aquellos que han participado confiando en otras fuerzas, porque así es como se determina el futuro que va a tener Euskadi, depositando la confianza en los partidos que cada uno considere más adecuados. Nosotros lo que queremos decir es que creemos que hemos hecho una buena campaña, que hemos conseguido transmitir a lo largo de estos días de campaña y de precampaña precisamente el papel que el Partido Popular del País Vasco quiere tener en el siguiente Parlamento Vasco y en los siguientes años en Euskadi. Queremos decir que esperamos que los resultados sean mejor que las encuestas, habitualmente suelen ser mejor que las encuestas, y simplemente resaltar la normalidad de la jornada electoral, que ha sido mínimamente enturbiada al principio por algunos problemas de organización, que esperemos que en próximas citas electorales, que todos esperamos que no sean desde luego muy pronto, pero sí que se resuelvan estos problemas. Nerea Llanosen lehendabiziko balorazioa eskerrak eman dizkie, beraien boto emailei eta arro eta gustora agertu da gainera egindako kanpainarekin, argi eta garbi zehaztu omen dute hurrengo legealdian legebiltzarrean izango duten ordezkaritzak zelan egingo duen eta gaurko egun honek, hauteskunde egunak izan duen normaltasunare azpimarratu du, oraindik aparteko baloraziorik ez, hori bai, Alderdi Sozialistaren moduan azpimarratuta utzi du normalean inkestetan agertzen dena baino emaitza hobeak izaten dituzela. Denek zuhurtzia, inork ez du aparteko baloraziorik egin, emaitza nahi dituzte eta emaitzak berehala jakingo ditugu boto kontaketan hasita baita daude, esate baterako Leire Lasa, Bilboko Ingenieritza Eskolan.
Bai, eta mai honetan esaterako kontaketa hori amaitu da, 572 lagunek eman dute botoa mai honetan, eta Garaile Eusko Alderdi Jeltzalea 287 botorekin, ia botoen erdiak dira ondoren, bigarren tokian Popularrak 129 botorekin, hirugarren tokian Alderdi Sozialista 56rekin, Euskal Herria Bildu ondoren oso gertu 34 botorekin, eta azkenik Rekortes 0 alderdia 2 botorekin. Beraz, galdeketek somatzen zuten garaipen hori, mai honetan behintzat bete da, esan bezala, Eusko Alderdi Jeltzaleak kasu honetan Garaile. Hoixek Bilboko hautesleku horretako datuak, gogoratu dezagun, jeltzaleek parte hartzearen datuaren zain daudela azpimarratu dutela, eta bitartean ez dutela hausnarketarik egingo, beraz, zuek esandakoarekin bat dator, zuhurtzia hori. Bai, badirudi mundu guztiak ikasi dula azkeneko hauteskundeetan gertatu zanetik, gogoratuko dugu ze eman zuten inkestek, ikusiko dugu. Dena den, badirudi ja konfirmatzen ari dira tendentzia batzuk, hauteskunde mai batzuk ja kontatzen ari dira, hemen adibide bat ikusi dugu, baina, zabaltzen ari da sare sozialetan eta badirudi Eusko Alderdi Jeltzaleak emaitza ona euskala bai. Eta sozialistei dagokienean, zuhurtzia eskatu dute hauek ere, baina esan dute sinistuta daudela euskal politikaren ardatzetako bat izaten jarraituko dutela. Eider? Izan daiteke ardatzetako bat, nire ere, 8-10 eserleku tartean, ez daite emaitza ona iruditzen. Kustioa da, agian asko zentratuko gara, 38 zenbaki horretan, baina ez da bakarriko 38 ematea, baizik eta 38 hori nola ematen dizun, ez? Oda ez da berdina, 27-12 ateratzea, edo 38 geratzea, ez? Iritzen zait, pixkat matematikak aratago ere joango diala horrengo akordioak. Ez dakit posible ikusten duzuen EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek bat egitea, hori zen Urkullu lehendakariak kanpainan esandakoa, agian Elkarrekin bere agintaldia ekidingo luketela. Nik usteet, ja horreratu ingo gez, parte hartza ez dakigu, baina akordioetaz hitz egingo dugu. Nik 2012arekiko ezberdintasun bat iruditzen zait adibidez, basagola lehia bat EH Bilduk irudikatu zuen behintzat, posible ez dela, lehenengo indarra izatea edo nahiko gertu geratzea ez. Orain oso ezberdina izan da kanpaina, gehiago egon da, bigarrenaren lehia edo 2-4 horiek nola geratzen dian ez. Eta ez dakit borroka edo gehiago dago, nire ustez nor gobernatuko duen PNV-rekin ez. Eta hori aurreko esenatokiko oso ezberdina da. Tarte batean eten ingo dugu hau. Izan ere, Nago Alba daukagu jada hitz egiteko prest, Bilborroken daude Elkarrekin duguko hautagaiak, eta bertara joko dugu zuzenean entzun dezagun Nago Albaren esana. Parte hartzearen jaitsiera ez da inoiz berri ona, alderdi guztien hauteslegoan desmobilizazioan handela argi dago. Egoera politiko orokorraren ondoriozko nekea nabaria da eta horrek noski eragina izan du. Inkestak ez ditugu baloratuko oraingo honetan, zenbaketa arina eta azkarra izatea espero dugu eta behin betiko emaitzak baloratzera aterako gara gero, baino gauza bat argi dago. Elkarrekin Podemosek Eusko Jaurlaritzara indartsu sartuko dela da. Oraindik goiz da gehiago esateko, baina laster datu ofizialak izango ditugu eta gehiago izango dugu esateko. Decía que un descenso en la participación nunca es una buena noticia y que obviamente ha habido una desmovilización del electorado de todos los partidos, seguramente debido al cansancio con la situación política, con la coyuntura política general, y eso evidentemente ha afectado. No vamos a valorar encuestas, confiamos en que el recuento sea ágil y temprano y saldremos entonces a valorar los resultados definitivos, pero creemos que una cosa sí que es clara ya. Gogoratu beharra dago oraindik ez daukagula parte hartzaren behin betiko datua, baina Nago Albak ere onartu du desmobilizazioa izan dela eta horrek eragina izan duela segurazki eurengan izango du eragin gehien. Bai, nik uste dut bere hitzetan hori irakur zitekela. Esan berez esan du alderdi guztiengan izan duela eragina eta hori oraindik ikusteko dago, ikusiko dugu. Datuak iristen direnean benetan ia desmobilizazio horrek nori eragin dio nagusiki. Eragina zentzu positibo eta negatiboan neurtuko direlako eta nahiko garbi legebiltzarrean, ezta? Lehengo arira hueltatu zaipatzen zuen alderdi sozialisteko bozeramaileak esaten zuen,
beren datuetatik arago, zentralidade hori izatea euskal politika gintzan, gogoratu behar dugu, legebiltzarra nola banatuko den erabakiko dela gaurko datuekin, eta gero etorriko dela gobernua, eta ez duela batak bestea zertan harreman zuzena edo oso evidente edo begien bistakoa izan behar. Aipatzen genuen bezala, gauaren azken muturrean izango da hori, baina hitzarmenek beste bide batzuk ere ireki ditzaketelako. Orduan, normala da, naiz eta emaitzak ez izan, orain dela 4 urtekoak, Alderdi Sozialistak oraindik buruan izatea euskal politika gintzan eragingarri izateko asmo hori normala eta oso litekena da. Bide batez, eurek esan dute inkesta direla, eta bide beretik jo dute popularrek, izan ere eurei aurrikusten zaizkie 7-8 eserleku, baina Nerea Llanusek esan du, uste dutela hori gainditu egingo dutela. Hala izango da, Asier? Ikusteko dago, egia esan Alderdi Popularra birfundatu zanetik, Alderdi Popular bezala izan duten emaitzek txarrena 8 diputatu izan dira. Hortik bera geldituko balira, dudari gabe, behintzeko emaitzak oso kaskarrak izango dira. Nik daukadan susmoa da 8 hoiei segurunik eutxingo diotela. Baina, ikusiko dugu. Eder? Nik ere uste, botu eskutua saritzen garenean, askotan bakarrikan enfokatu izan da PP-ri ez da, nola jendeak, ez du nola hartzen edo PP-ri bozka matien diola, baina PSRekin ere eman da, eta estatu mailan ikusi gonon baita ere esoeko botu mailekin, ez? Orduan, eserleku horietan geratzen badira, bai PS eta bai PP esan nahi du, batetikan parte hartzea basua izan dela, eta etxan geratu dianak, nola baita alderdi horiei, botua ematen dietenak diala, ez? Hau da, historikoekin nahiko ohikoa izan da portaera. Kasu honetan, eragin gehiago ikusiko dugu Podemosen inguruan, baina baita ere nola salbuespeneko emaitzak edo izan zituztelako aurretikan. 9:00 17 minutu baino ez dira falta, eta ikusten duzue politikariak, adituak, kazetariak denak datu eske dabiltza, eta datu eskean geuk ere lehendakaritzara jo beste irtenbiderik ez daukagu. Handik aterako baitira datu ofizialak eta lehendakaritzan. Amaia Lauzirika, noiz egingo du lehendabiziko agerraldia datuak emanaz lehendabiziko agerraldia Estefania Beltrán de Herediak? Bi hitzordu nagusi ditugu gaur honetan, eta lehena gaueko 9:00 izango da, ordu 4 barru gutxi gora bera. Zain gaude, beraz, prentsareto honetan agertuko da, ordu horretan Estefania Beltrán de Heredia, eta ordantxe jakiniraziko dituzte, lehen emaitza ofizialak, benetako emaitzak, eta esan digutenez nahiko adierazgarria gainera. Hortik aurrera boto zenbaketa zuzenean jarraitu ahal izango dugu. Eta bigarren hitzordua gaueko 10:00 izango da. Ordurako espero bai dira hauteskunde hauetako behin betiko emaitzak 100% ia zenbatuta, eta 10:00 beraz, zalantza gehienak ere ia argituta. Gaueko 9:00 aurrera beraz hortxe jakingo ditugu datu ofizialak, emaitza ofizialekin hasiko gara, zenbaketa poliki aurrera egiten joango da. Estefania Beltrán de Heredia segurtasun sailburu aterako da, eta berak emango dizkigu lehenengo datuak, baina hasieratik esan dizuegu, hemen gehiengo absoluturik lortzen duen alderdirik ez dela, autonomia erkidegoan, eta ondorioz itunak, paktuak, erabat beharrezkoak direla. Hauxe, Jaurlaritzaren historia honetan, demokrazia berriz ere frankismoaren ondoren ezarrezenetik, egon diren paktuen historia. Koalizio gobernu baterako lehenengo hitzarmena Euskadin, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak sinatu zuten, 1987ko urtarrila zen. Harrezkero legealdiz legealdi ikusi ditugu desberdinen arteko itunak. Jelkide eta sozialisten arteko elkarlanari jarraipena eman zion laugarren legealdian, EAJak, EAK eta Euskadiko Ezkerraren arteko hitzarmenak. 80. hamarkadako itunetan ere, EAJ izan zen ardatz. Kasu erdian gaude nonbait. Hirukote abertzaleak baina ez zuen legealdia amaitu, independentziaren aldeko udal mozioak zirela eta Eusko Alkartasuna bota egin zuten Jaurlaritzatik, Alderdi Sozialistak ordezkatu zuen berriro. Es una decisión por la responsabilidad y por el país. Bosgarren legegintzaldiak berriro erakarri zuen Eusko Alkartasuna Jaurlaritzara, beste hirukote bat osatu zuten, Jelkideek, Carlos Garaikoetxearen alderdiak eta Partidu Sozialista Euskadiko Ezkerra Berriak. Sozialistek baina gobernua utzi egin zuten Lizarra Garaziko itunaren ingurukoak zirela eta. 1988ko urriko hauteskundeak Juan Jose Ibarretxek irabazi zituen.
Eusko Alkartasunarekin osatu zuen Jaurlaritza eta Euskal Herritarrok taldearen botoekin lotu gobernagarritasun ituna. Eta kemanda zuen suetena eten ondoren Ibarretxek bertan behera utzi zituen EH-rekin zituen konpromisoak eta hauteskundeak aurreratu. Seigarrena, legealdi laburrena bihurtuz. Con tiros, con muertes, no hay nada que hacer. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Eusko Alkartasunak hauteskundetara zabaldu zuten euren arteko elkarlana eta hurrengo bi legealdietan elkarrekin osatu zuten gobernua. Ezker Batuak bat egin zuen Jaurlaritzan 2001ko irailean eta 2005ko hauteskunden ostean ere. 9. legealdiak berriz berebiziko iraulia eraman zuen Jaurlaritzara. Legez kanpo utzita zegoen Ezker Abertzalea eta Partidu Popularrak eta Partidu Sozialistak euren aulkiak batu zituzten Patxi López Euskadiko lehenengo lehendakari sozialista bihurtzeko. 4 urte beranduago Eusko Alderdi Jeltzaleak hauteskundeak irabazi eta Inigo Urkullu izendatu zuten lehendakari bere alderdiaren gutxieneko babesarekin. Agintaldiari eusteko hainbat akordioa adostu behar izan ditu PP eta PSrekin. Tira, gobernu koalizioak, aldian aldiko akordioak edo bestela bazkide nagusiak izan dituzte, lehendakaritzan dauden alderdiek, ontzen ematen baldin badugu Joseba Agirretxea alderdi jeltzaleak hauteskunde hauek irabaziko dituela, berriz ere alderdi sozialistari begiratuko aldio? Alderdi jeltzalea lehenko eta baina hauteskundeak irabazi ditu. Ikusi behar da ze konfigurazioekin geratzen den Eusko Legebiltzarra. Eusko Alderdi jeltzaleak esan zuen bezala hasieratik, ez dago ezertara itxia eta guztiekin hitz egiteko prest dago eta egongo da. Eta guztiekin hitz egingo du, eta hitz egingo du lehendabiziko indarra baldin bada, lehendabizi bigarrenarekin, da gero hirugarrenarekin, da gero laugarrenarekin. Eta zentzu horretan oraingoz ezin denezak esan, eta ez dugu esango gainera, ez dagoelako ezer. Joseba, haintzun ere zure mikrofonarekin arazo badaukagu, beraz Andoni Untzaluri galdetuko diogu, alderdi jeltzaleak alderdi sozialistari begiratu ezkero zer egingo luke. Zuzenketa bat egin nahi nuke bidoa entzun ondoren, ezta? Entzun dugu alderdi sozialistak eta PPek bildu zituela batasunaren aulkiak, hori ez da egia. Era berean banatu ziren PNV, EA eta Izquierda Unidaden artean. Egia da ezin izan zuen aurkeztu legez kanpo zegoelako, baina horrek ez du esan nahi inola ere horrek esan duena bideoan. Hori egia da, baina zenbait gauza hemen azpimarratu barria, behin eta berriz, mito sortzen direlako. Eta galderari erantzunez. Ez dakiz gertatuko da, lehenengo ikusi behar dugu nola eratuko dan egiazko datuekin oraingo legebiltzarra. Argi daukaguna alderdi sozialistatik da, edozein kasutan eraginkor izango dela, oraingo legealdian eraginkor izan dan bezalaxe, gogoratu behar dugu 13an Urkullu lehendakariak arrokeriaz aurkeztu zuela aurrekontu bat, atzera bota behar izan zuena, eta alderdi sozialistak gero lagundu izan dio aurrera ateratzen urrengo urtetako aurrekontuak eta zenbait programetan eragin zuzena izan du alderdi sozialistak. Horrek inertzia batzu sortu ditu, gero foru aldundiak etorri dira, udaletxeak, beste alderdiok ez da nola ikusten dituzuen paktu hauek edo alderdi jeltzaleak, alderdi sozialistarekiko izan lezakeen hurbiltasun hori arkaitz. Ni uste du segurazke posible izango dela EAJ-ari eta alderdi sozialistari gehiengo ematen zifrek edo emaitzek gehiengo ematen badiote akordio egitea. Baina ni uste duena da, eta EH Bilduk uste duena da, berez herri akordio zabal bat behar dugula. Eta inkestak gora, datuak gora, datuak bera, argi dagoena da, EH Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemosek gehiengo zabal bat sortuko lukeen koalizio izango litzatekela, berez herri honek behar duenagatik, zergatik behar du herri honek herri akordio zabal bat. Madriletik rezentralizazio itzela da, arazo struktural baten aurrean gaude. Lan erreforma, LOMCE eta beraz, uste dugu Eusko Jaurlaritza potente bat behar dugula eta hori bermatu ingo duela EH Bilduk plantatzen duen herri akordio zabala. Euskal Herria Bildu gobernuan egoteko prest dago, koalizio gobernu bat egiteko, ala kanpotik ikusi nahi du hori? Hori ikusiko litzateke, ni uste lehenik eta behin egin beharko litzateke nazan, hitz egin, eta argi dagoena da, EH Bildu, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemos, gehiengo zabal bat eta gainera transversala, desberdinen artean osatutakoa hori, AJak hainbestetan plantatzen duen ideia hori ez,
plantatzen duen errealitate bat dela, ez? Beraz, uste dut, berez, herri honek dituen erronkei aurre egiteko modurik onena izango litzatekela gutxienez hitz egiten hasteko. Josua, zuri hitzamo eten dizugu mikrofona tarteko. Ez dakit nun geratu den nire izjarioa, ez dakit hasieratik edo bai. Ez da entzun, galdetzen dizune Eusko Alderdi Jeltzaleak behiratuko ote dion Alderdi Sozialistari bihartik bertatik hasita. Behiratuko diegu guztiei eta errespetu osoz gainera. Orain arte egin dugun bezalaxe. Eta iruditzen zait, zentzu horretan ezin dugula balizko kontu eta orain aritu. Lehendabizi oraindik hauteskundeen emaitzak ere ez ditugu ikusi. Eta emaitzek emango dute legebiltzar berriaren osaketa. Eta hor ikusiko dugu zein lehendabizikoa, bigarrena, hirugarrena eta horrela. Gu suertatzen baldin bagara irabazle, dudarik etzazule izan, Urkullu lehendakariak esan dut, Euskadi Buru Batzarrak ere bai ala erabiko du, guztiekin hitz egingo du. Orden, dagokion ordenan. Bigarrenaekin, hirugarrenaekin, delagarrenaekin. Baina horrez esan, aldez aurretik ez duzuela elkarrekin hitz egiten eta ez duzuela zuen artean harremanik eraku guztio jakiteko nondi joan daiteken kontua? Ez kontu iruditzen zait askotan presak beste batzuenak izaten dira. Eta nik uste dut gauzak serio egiteko lehendabizi, egin behar da mahai gainean jarri gu programa bat daukagu. Lehendabizi ikusi behar dugu bestek zer daukaten. Eta gainera ez da zeinekin baizik eta zertarako. Hori da, nik uste dut, galdera garrantzitsuena. Herri hau aurrera ateratzeko. Zertarako da lotu behar dena. Eta nik uste dut herri hau aurrera ateratzeko modu asko daudela, borondate asko daudela, eta jarrera asko daudela. Orain eta orain arte egon direnak ere bai. Eta horregatik nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak dudarik itzazola izan guztiekin hitz egingo dula, eta adostu beharrekoa adostuko du, baldin eta ikusten baldin badu, ekonomia garatzeko, herri honen autogobernua sendotzeko, gure gizartearen erabakitzeko eskubidea aurrera eramateko, enplegua sortzeko, industria hobetzeko, gure gizarte protekzio soziala babesteko, Madrileko inposaketak ekiditzeko, guzti horretarako adostuko da programa berri bat. Juantxo, zuek Lander Martinez irakurri dugu azkenengo egunetan lehentasunetako bat, Eusko Alderdi Jeltzala lehendakaritzatik kentzea dela. Baina, logikoa da, Eusko Alderdi Jeltzalea dago gobernuan, eta aurkezten zarenean, gobernura iristeko helburuakin da, Ez da ezer pertsonala esan dezagun, EAJan kontra edo alde, baizik eta gobernura, eta EAJak eramaten dituen politiken aurka, edo politikekin ados ez gaudelako. Gero, nola lortu eta ze pakto kongo diren, lehenbiziko gauza, zuhurtasun handiez, ez dakigu indikan ze zifra kongo dian, eta ze izango den posible, ez den izango, Egia da, azkeneko boladan, eta gutxinez azkeneko legealdian, PNV beti soekin egon duela, elkarrekin lanean, paktuetan, eta beste erakundeetan, egia da baita ere oso legealdi pobra izan dela, oso lege gutxi atera aurrera, eta oso aktibitate gutxi egon duela legebiltzarrean. Orduan, gukusten duguna da, antzadenez, partidu gehiago, antzadenez ez, seguru, partidu gehiago sartuko direla legebiltzarrean, honek anitzasun gehiago ekarriko du, eta seguraski akordioak lortzeko aukera gehiago ekarriko ditu. Akordioak nola izango diran, hori guztibarko da. Xabier, momentu, Andoni, zuen emaitza, olako emaitza batek, aldez aurretik, edozein akordiotatik kanpo uzten du Alderdi Popularra? Beno, akordioak, mezu hau edo ideia hau kanpainan zehar transmititu dugu, ezta? Eta da, akordioak ezagunak dira hainbeste instituzioetan, ez da, Gasteizen hor dago EAJ gobernatzen, eta hor Josebak aipatu dituz dakit zeintzuk diren hor EAJaren helburua, Karlo desberdinetan, baina nik gure ustez hor, euren batzuetan, euren helburu bakarra izaten da botere hartzea. Eta boterea hor eukitzea arlo guztietan eta instituzio guztietan. Eta adibidez Gasteizen ez dut inolako arazorik izan adibidez Bilduren eta Podemosen hor sostengoa hartzea, baita ere eta gero Alderdi Sozialistarena botere hartzea, naiz eta hauteskundeak irabaziez. Eta beraz hor Gasteizen gertatu da Nafarroan, gertatu da hainbeste instituzioetan, hor dago Alderdi Sozialistarekin batera, beraz akordiak hor daude, eta nik uste dut gure ustez hor herritarrek ikusi dute hori. 2009 ere gertatu zen Eusko Legebiltzarrean. Bai, baina egia da, eta egia esan hor oso egoera, ez dut esan, baina salbuespeneko egoera edo oso garrantzitsua zen gure ustez hor Eusko Jaurlaritzan aldaketa bat egotea. Hor EAJ egon da beti agintean Eusko Jaurlaritzan eta ezinbestekoa zen hor aldaketa bat gauzatzea. Eta naiz eta guk gobernuan ez egon gure ustez hor ezinbestekoa zen hor beste alderdi bat eta kasu honetan Alderdi Sozialista hor egotea. Baina gu ez geuden hor gobernu horretan. Egin genuen esfortzu hori aldaketa bat gauzatzeko gure gizartean. Itunen inguruan luze eta zabal izango du gaur gauean zehar, are gehiago datuak jakina
ala, baina politikari bakarrik ez digu galdetu itunen inguruan, herritarrei ere galdetu nahi izan diegu, ea zeintzu diren eurentzat gogokoen dituzten itunak. Espero dut paktu bat ateratzea eta hemen gauzak ondo ateratzen baldin badira gero Madrilen pentsatzea pizka bat eta esan bai, paktu bat egin behar dugu eta aurrera atera. Uste dut errezo izango dala, ekia paktua. Paktuak egongo dira eta aurrera joateko bidea lortuko dutela baina ezakit. Haien printzipioak oso erraz botatzen dituzte eta oso erraz uzten dituzte beste leku baten, baina espero dut esaten dutena behintzat errespetatzea. Ikusiko nor zelan geratu da zeinia zeileken apainua. Nahonakin konforme nao, geurik. Paktua bada aurrerantza indartzea eta soberania lortzea, inbialitik, bai ez dut ikusten, Nikolan, ez dut ikusten. Hori PNV-en eskuetan dago eta PNV-ek ondo bizi da ontxe dabile mudunez. Uste Partido Sozialistakin zain bar lukela. Bertin zaita esaten dutena, baina bintzat koherenteak izatea eta gero ez jartzea edozeinekin bakarrik aulki batzuk lortzeko. Hau zenbait herritarren nahiak, Andoni Unzalu, hitza zurik endizulen. Edozein paktu dena den gertatzen dena bi baldintza bete behar dituela zehatz. Bata zertarako den paktua, helburu argiak izan zertarako eta ados nago garrantzitsuena ez da norekin zertarako baizik. Eta bigarrena legebiltzarren gehiengoa lortzea. Horretan alderdi popularko jentea oso kuriosoa da. Beti esaten du zilegitasun bakarra daukala alderdi lehenak. Beti ere eurek badira lehenak. Zuek esaretenean, ez duzu inun onartu, ez Andaluzian, ez Madrilen, ez inun ez duzu onartu lehen alderdiari gobernatzen ustea. Guk aldi izaten dugu legitimidadea, eskubide osoa dauka, legebiltzarkiden gehiengoa lortzen duenak. Hemen, Madrilen, Andaluzian edo Murtzian. Hor, argitu beharko duzue, zein den zuentzat legezkotasuna. Batzuetan da, zuek zaretenean lehena, gurea da bakarra. Bestea denean, orduan, lehenaren kontra. Xabier? Ez, gure ustez kontua da, hor bakarrik lege hori edo arau hori erabiltzen denean, instituzio guztietan hor botere hartzea. Eta gure ustez horixe da arazoa. Gure ustez. Horre berez, eta guk esaten duguna zera da, gaur ari dira edo kanpaina honetan ari dira edo akordioei buruz hitz egin da asko, eta hori alde batera utzi da gure ustez, eta horrexegatik jarri dugu mahai gainean, dagoeneko dauden akordioak. Alderdi desberdinen artean, eta horrexegatik esan dugu, eta azpimarratu nahi dugu, alternatiba hemen Euskadin, alternatiba bakarra, gure ustez, abertzaleen aurka egiteko, ez aurka bakarrik herritarri beste alternatiba bat eskaintzeko alderdi popularra da, zezuek ez zarete. Ez duzu inolako arazorik Xabier, Andoni, momentua lehendakaritzara guaz, gaueko bederatze gainan dauzkagu eta Estefania Beltrán Heredia segurtasun sailburua dagoeneko atera da prensa aurrera. 32%. La candidatura más votada es la de Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, con un porcentaje de votos del 37,8%. Los resultados que les adelantamos son los siguientes. Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 29 jarleku, 29 escaños. Euskal Herria Bildu, 17 jarleku, 17 escaños. Elkarrekin Podemos, 12 jarleku, 12 escaños. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, 9 jarleku, 9 escaños. Partido Popular, 8 jarleku, 8 escaños. Abstentzioa, 118. La abstención sería del 38%. Lurraldez lurralde, hauxe izango litzateke jarlekuen banaketa. Por territorios, con este porcentaje de votos, el reparto de escaños sería el siguiente. Araban, en el territorio histórico de Álava, con el 20% escrutado, Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 8 jarleku, 8 escaños. Euskal Herria Bildu, 5 jarleku, 5 escaños. Elkarrekin Podemos, 4 jarleku, 4 escaños.
Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Esquerra, 3 jarleku, 3 escaños. Partido Popular, 5 escaños, 5 jarleku. Abstentzioa, 119. Abstención del 39%. Vizcaya, en el territorio histórico de Vizcaya, con el 33% escrutado, el reparto de escaños es el siguiente. Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 12 jarleku, 12 escaños. Euskal Herria Bildu, 4 jarleku, 4 escaños. Elkarrekin Podemos, 4 jarleku, 4 escaños. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Esquerra, 3 jarleku, 3 escaños. Partido Popular, 2 jarleku, 2 escaños. Abstentzioa, 119. Abstención del 39%. Guipúzcoa, en el territorio histórico de Guipúzcoa, con el 37% escrutado, tenemos la siguiente distribución de escaños. Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 9 jarleku, 9 escaños. Euskal Herria Bildu, 8 jarleku, 8 escaños. Elkarrekin Podemos, 4 jarleku, 4 escaños. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Esquerra, 3 jarleku, 3 escaños. Partido Popular, jarleku bat, 1 escaño. Abstentzioa, 38. Abstención del 38%. Se trata de un 32% de votos escrutados, por tanto, no son números definitivos, puede haber algunas variaciones, pero estamos hablando de horquillas mínimas, es decir, que en términos generales los resultados finales apenas experimentarían cambios. Nolanahi ere, hemendik aurrera interneten bitartez jarrai dezakezue botu kontaketa pausuz pauso. Nire aldetik, 10 erdiak bueltan egingo dut azkeneko agerraldi bat, boto zenbaketaren ia 100%. Recuerden, como les decía, que a partir de ahora pueden seguir el recuento de votos en tiempo real. Para ello hemos habilitado una página web, hauteskundeak.eus y elecciones.eus. Sin más, por tanto, les convoco a una nueva comparecencia que será alrededor de las 10:30, momento en el que tendremos ya escrutado prácticamente el 100% de los votos emitidos. Esto es todo por mi parte. Botoen erena zenbatuta, hauesek lirateke emaitzak EAJak 29 eserleku, EH Bilduk 17, Elkarrekin Podemosek 12, 9 PSek, 8 PPek eta Ciudadanosek eluke inolako eserlekurik lortuko. Datu hauek eskutan, lerroburu bat eskatuko dizuet, Pili, zugandik hasita. Hasieran esan dugu, parte hartzearen datuaren arabera egongo litzatekela eta baieztatu egiten dira, beti ere orain arte zenbatu denarekin, ez da? Ez da oso urruti, hasieran egin den inkesatik, ez baita oso urruti ere gelditzen, 162ko batez besteko partaidetza izan dalako 3 lurralde historikoa kontuan izanik, ez da? Inkestek esaten zutenarekin nahikoa bat, lehendabiziko posizioan Eusko Alderdi Jeltzalea eta aldearekin, hobetuz gainera orain arte zituen datuak, bigarren posizioa EH Bilduk behar bada Elkarrekin Podemosi ateratzen dion tarteak bai izan daitekela ez ustea orain arte esandakotik, eta bai Alderdi Sozialista zein Alderdi Popularrak bai estatu egiten dute inkestek ematen zuten beherakada. Naiz eta sailburuak esan duen oso gutxi aldatuko direla emaitzak edo espero litekela dela ez gutxi aldatzea, nik uste dut oraindik asko dagoela zenbatzeko eta enuke esango hauxe izango denik gauaren amaieran izango dugun argazkia. Asko arriskatu duela esango nukenik. Ade izango gara, hasiera. Haien izango da jakingo duelako ze mai diren, maien ordezkargarritasunari begiratuta edo, ez dakit, nire harritu ginau. Bai, asko. Aurresate hori egitea, esan
esan du, ez da aldatuko apenas. Errealitatea da, datuak gutxinez Pilarrek epatzen duen bezalaxe, konfirmatzen dute, inkestek markatu zutena, eta gainez konfirmatzen dute guk ere asmatu dugu, horretan, ez da, inkesta horiei nabardura bat egin behar eta zara Podemosena, ez da, Podemosek emaitzak kaskarragoak izango zituela, eta hori ere konfirmatzen da, osea, alde horretatik, oraingoz sorpresari gabeko gaua dirudi. Bai, bueno, ja dana esan dute, sorpresa handirik ez da espero, baina nire ere irutzen zait, bueno, botuen erena kontratuta askarregi dela esateko, ia dana esan da dagoela, ez? Hemen hiru mugimendurekin, eserlekurekin, bueno, aldatu daitezke gehiengoak edo joerak edo egiten dugun interpretazioa, ez? Nire uste dalako ez dara nahikoa 38 hori ematea, baizik eta zen modutara ematen den, orduan bi eserleku aldatzarekin, agian panoramaren beste interpretazioa tingo dugu. Guazen orain Xabiren gana. Datuei helduko diegu izan ere 54 zenbatuta dago eta ikusiko dugu hor aldaketarik izango den, baina Estefania Beltrán de Herediak esan digu aukera gutxi dagoela aldaketarako orduan Herena behintzat zenbatuta zegoelako. Beraz, has gaitezen datuekin eta garbi dago Euskal Alderdi Jeltzaleak irabazi dituela hauteskundeak 29 eserleku izango lituzke Legebiltzarrean. 16 Euskal Herria Bilduk, 16 izango lituzke 54 zenbatuta. Beraz, aurrez Estefania Beltrán de Herediak emandako datuekin eserleku bat gutxiago izango luke. 12rekin jarraituko luke Elkarrekin Podemosek eta inkestetan alderik handiena eta galerarik handiena ere hortxe dago. 13-15 eserleku ematen zizkietelako. Euskadiko Alderdi Sozialistan, kasu honetan ere nolabait, inkesten eta errealitatearen arteko desadostasuna betetzen ari da. Hasiera batean emandako inkestetan daturik onena eskuratzeko zorien egon daitezkelako. 10 eserleku izan ditzake Legebiltzarrean. Eta Alderdi Popularrak ere 8 eserleku izan ditzazke. Beraz hor badirudi, galera hasiera batean iragarritakoa baino, txikiagoa izango dutela Alderdi Konstituzionalistek. Tauletan ikusiko dugu nola gelditu den eta 56 dago zenbatuta. Euskal Alderdi Jeltzaleak 29 eserleku. 2012koekin alderatuta 2 irabaziko lituzke. Euskal Herria Bilduk 5 galdu. Horren bestez, 16 izango lituzke. Elkarrekin Podemos lehendabiziko sartuko da eta indarret sartu ere, baina hasiera batean zirudiena baino zertxobait hausiago. 12 eserleku. Alderdi Sozialistak kolpe handi xamarra, baina 6 galdu ditu. Handiagoare iragartzen zioten. 10 eserleku izango ditu horren bestez. Alderdi Popularrak bere gainbera etengabe horretan jarraitzen du eta oraingoan ere 2 eserleku galdu, 8 izango ditu eta azkenean Ciudadanosek ez du ordezkaritzarik izango. Gogoan izan aurreko legealdian UPyDek ordezkaritza bat izan duela. Araban, 28,5 eta erdia dago zenbatuta, hauek dira datuak. Euskal Alderdi Jeltzaleak 8 eserleku, Araban ere 1 irabazi egin du. Alderdi Popularra berdin, 5ekin. Euskal Herria Bilduk Araban 1 galdu du. 5 eserleku izango ditu horren bestez lurralde horretatik. Elkarrekin Podemosek 4, Euskadiko Alderdi Sozialista gor erdia galdu du, 6 zituen 3rekin geldituko da 11. legealdian eta Ciudadanosek Araban zeukan aukera, baina ura ere ez du lortuko eta horren bestez ez du ordezkaritzarik izango. Bizkaiko datuak, 50 dago zenbatuta. Euskal Alderdi Jeltzaleak 11 eserleku, ez gora eta ez bera, berdin, orain dela 4 urteko datuekin alderatu ezkero. Euskal Herria Bilduk hor 2 galdu ditu, eta 4 izango ditu, Elkarrekin Podemosek bezalaxe. Euskadiko Alderdi Sozialistak 2 galdu ditu eta horren bestez 3 izango ditu, beste horren beste, orain dela 4 urteko datuak errepikatuko dituen Alderdi Popularrak bezalaxe, eta Ciudadanosek horre ez du ordezkaritzarik izango. Araba eta Bizkaia eta Gipuzkoari erreparatu behar digu jarraian. 50 dago hor zenbatuta, gehien lurralde horretan. Euskal Alderdi Jeltzalea Garraile, 9rekin, berdin, orain dela 4 urteko datuak edo eserlekuak errepikatuko ditu. Euskal Herria Bilduk horre galeratxo bat galdu eta 8, bigarren indarra izango da eta alde txikiarekin. 3, Elkarrekin Podemos 4rekin. Euskadiko Alderdi Sozialista Gipuzkoatik 3 ordezkari lortu ditu. Aurrekoan baino, 2 gutxiago, 1 galdu du Alderdi Popularrak eta horren bestez ordezkaritza bakarra izango du. Eta gehiengoen mapari erreparatu behar diegu. Hor ikusten da, 3 lurraldeetan gehiengoen mapari begiratu ezkero ere, hain justu Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi dituela. Eta lurralde begiratu ezkero ere, ondorio nagusietako bat, hori da lurralde guztietan, Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan, Eusko Alderdi Jeltzalea nagusitu da. Euneko alderik handiena botoen 51,6 lortu du Bizkaian,
€30,3 Gipuzkoan, eta gutxiago baina €1,28 lortu du Eusko Alderdi Jeltzaleak Araban. Eta errondari heldu behar digu, izan ere, datua baditugu, lehen datuak eskatzen zituzten, Sabin Etxean, Juan Carlos Etxeberria, oraindik agerraldirik etzen izango behar bada, baina seguraski aurke hasiko da euforia nagusitzen. Bai, eta hemen ja pasillotan hainbat buruzagiekin hitz egiteko aukera izan dugu. Ez dute kamera horrean esango, baina oso pozik daude. Oso pozik daude eta nabarmentzen dute boto portzentaia, orain dela 4 urteko boto portzentaia 34% izan zen, eta orain 37%tik gora daude. Horrek esan nahi du, naiz eta tarta jende gehiagoren artean banatu behar, eurek pusketa handiagoa hartu dutela oraingoan. Beraz, oso pozik daude, zur jokatu nahi dute, oain arte esan dugun bezala, baina bai, benetan oso datu onak dira jeltzaleentzat. Orain, noski, kontaketa aurrera eginala, konfirmatu behar dira datu hauek, baina oraingo sensazioa oso pozgarria da beraientzat. Eusko Alderdi Jeltzalean, beraz, berehala ikusiko ditugu agintariak, beraien balorazioak egiten, eta Euskal Herria Bildu bigarren indarra izaten jarraituko du Euskal Herria Bilduk historikoki, hala izan da eta horrekin jarraituko du. Ez dakit hor ze somatzen den, gustora dauden emaitzekin ez, lehen 17 eserleku, azkenean ikusiko dugu oraindik, baina, Maribel, 16 izango lituzkete. 16, 17 hor zenbakiak aldakor dira oraindik ere une honetan, baina bai, hemen pozik dabiltzala antzematen dugu, beraien komunikazio arduradunak eta bar. Hautagaiak, Arnaldo Otegi eta bar oraindik hoien arrastorik ere ez da, badakigu hemendikan oso gertu, Donostiako Alde Zaharreko lokal batean, emaitza horiek aztertzen beharko lukete une honetan, eta lehenago bai, sondeoai buruz bai izan dugu hemen agerraldi bat, Iker Casanova kanpaina arduradunak egin du agerraldia, eta orduan, nahiko baikor ikusi dugu, eta ikusten bada sondeoen emaitzak orain arte dauzkagun datuen ia pare-parekoak direla, bai benetan baikor esan du Iker Casanovak, hain zuzen ere azken hauteskunden, Espainiako hauteskunde orokorren proiekzioa egin izan balitz, hemen gaurko honetan 10-13 parlamentari bakarrik lortuko lituzkela, eta egiaz badirudi 16-17 izango liratekela, beraz oso emaitza ontzat bezala hartu daitekela, beraz EH Bilduren arbola enborra sendo dagoela, eta gauean zehar ikusiko dela benetan arbol horren adarrak loratuko diren, baina badirudi behintzat Eusko Legebiltzarrean bigarren indar izaten jarraituko duela EH Bilduk, eta hori helburuetako bat lortuta legoke horren bestez. Orain arte, esku artean ditugun emaitzei begira, bi ondorio nagusi horiek atera daitezke, nagusi alde handiarekin EAJ eta bigarren postuari ere sendo eutsita, Euskal Herria Bildu bigarren posturako lehia Elkarrekin Podemosekin zuen, baina beste behin, eta hau ere ondorio nagusietako bada, Aintzane Bolinaga argi eta garbi erakutsi du. Euskal Autonomia Erkidegoko herritarrek garbi utzi dute, gauza bat, Kongresurako bozketa dela, eta bestea Legebiltzarrekoa. Ekainaren 26an Podemosek irabazi zuen 3 lurraldetan, oraingoan kolperik handienetako bat beraiek hartu dute. Bueno, kolperik handienetako bat, Xabier, lehenengo aldia da, hauteskunde autonomiko batzutara aurkezten direla, eta ez dakit nik hori horrela izan daiteken, beste, behintzat, badakit nik Elkarrekin Podemosekoek horrelako baloraziorik ez dutela egingo, Nagua Alba entzuteko aukera izan dugu datu ofizialak ezagutu baino lehenago, inkestak eta baloratzerakoan, eta berak bai esan du, gaur bai baieztatuko dela Elkarrekin Podemos nolabait ere indartsu sartuko dela Eusko Legebiltzarrean, baina bai egia da, beraien helburua bigarren indarra politiko izatea zela, Euskal Herria Bildu bigarren postu horretatik bota edo alderatu eta beraiek hartzea esparru hori. Hori ez da beteko, gauzak horrela badijoaz behintzat. Gainera, 5 eskainutara geratuko lirateke datuak orain dauden bezala kontuan izan da, 5 eskainutara geratuko lirateke Euskal Herria Bildutik. Eta bai, gau honetarako edo egun honetarako zeukaten helburu nagusia, jakinda, aurreko hauteskundetan lortutako garaipen hori berriz izatea ezinezkoa zela, gaurko helburua horixe zen, bigarren indar izatea, eta ez dute hori lortuko. Nagua Alba orain komunikabidei erantzuten, galderei erantzuten ari da, espero dugu minutu batzuk barru gurekin izateko aukera izango dugula, eta berari eskatuko diogu benetazko datuen inguruko balorazio bat edo lehenengo iritzi bat. Hori bai, lehengo agerraldi
agerraldian lehenik eta behin aipatu nahi izan du parte hartzea, parte hartze eskasa, eta egotzi dio egoera politikoarekiko jendeak daukan nekeari, eta esan du alderdi politikoak oraingo honetan ez direla gai izan euren hauteslegoa, alderdi politiko guztiak, ez direla gai izan euren hauteslegoa hauteslekuetara erakartzea. Beraz, gau berezia izango zela genion programaren hasieran hemen Bilborroken, Elkarrekin Podemos elkartuko den toki honetan, eta benetan berezia izango da. Eta gertote jarraituko dugu, biztan denez, 12rekin sartuko litzateke, eta biztan da, sartzeko indarra handia dela, baina hasiera batean iragarritakoa, eta batez ere ekainaren 26ko datuak kontutan hartu ezkero, emaitzek ez dira inonak izan. Eta inkestetan ere, oso iragarpen txarrak, 8-10 eserleku, azkenean badirudi 10 izan ditzaketela hori bai, 6ko galera izango luke Alderdi Sozialistak. Ainhoa Larretxea. Bai, zurtziaz jokatu nahi dute Euskadiko Alderdi Sozialistako buruzagiek, emaitza horiek ezagutu eta gero, ez du inork ezer esan, gaueko 10:30 du iragarrita hemen agerraldia Bilboko egoitza honetan, Idoia Mendia, lehendakari gaiak, Euskadiko Alderdi Sozialistak lehen 16 eserleku zituen legebiltzarrean, orain datu horiek zenbatuta, 10 izango lituzke, lehen Jose Antonio Pastorrek hemen egin duen agerraldian esan du, agian Podemos, Euskadiko mapa politikoan sartzeak, beraiei sozialistai egin diela kalte gehien, eta behar bada horregatik galdu dituztela hainbeste botu denaren inkestek 8-9 eserleku ematen zizkioten sozialistei, orain datu erreal hoien arabera 10 izango lituzkete, eta ez da oraindik botu zenbaketa amaitu, ikusiko dugu 10 horiekin gelditzen diren ala ez, eta ikusiko dugu baita ere, 10 horiekin gustora dauden ala ez, hori esan bezala, gaueko 10:30 jakingo dugu, Idoia Mendiak behin datu guztiak eskuan dituela lehen balorazioa egingo du hemen Bilboko egoitza honetan. Ondo da, eta kasu hortan ere bertara joko dugu, eta gustora ote daude Alderdi Popularreko kideak, Aiertarietara una beina 8rekin gelditu dira, lehen 10 zituzte, 2 galdu dituzte, garbi ikusten dena da behintzat, tantaka, baina joera nabarmen beherakoa dela. Bai, esan daiteke nolabait iragarritako emaitza bat izan daitekeela, momentuz behintzat datuek ematen duten hori, horregaitik agian hemen Kanziller Ayala hotel honetan ere giroa ez da festa giroa esango dugu, ez da jende gehiegi urreratu, ez dira alderdik ideak, ez dira jarraitzaile gehiegi ona etorri, hori bai egin diguten balorazio ofizial bakarra, datu ofizialak eskuartean izan aurretik izan da, alegia oraindik ere inkesta bakarrik ezagutzen genituen orduan, Nerea Llanos Alderdi Popularraren Euskadiko idazkari nagusia ona etorri denean, horregaitik berak ere ez du gehiegi sakondu nahi izan, esan duelako inkestak direla, baina bai behintzat desio bat jarri du mai gainean, esan du aurreko hauteskunde batzuetan inkestek datu okerragoak ematen dizkietela gero errealitatean izaten duten ordezkaritza baino, hori gaur ere errepikatzeko desio agertu du Llanosek noski, normala den bezala, baina hortik aurrera oso balorazio gutxi, eta esan digute gainera, datuak ia erabatekoak diren arte, behin betikoak diren arte ez dute beste analisirik egingo, gaueko 10:30 buelta horretan, Alfonso Alonso bera, lehendakari gaia bera izango da, hotel hontako lehenbiziko solairutik jeitsi, eta hemen dauden alderdikideen aurrean, eta prentsaren aurrean analisi edo irakurketa sakonago bat egingo duena. Egin dezagun orain datuen errepaso bat, izan ere botoen 2 eren daude jada zenbatuta, 75 inguru, eta gainera, azken jarlekuei ere arreta jarri behar diegu, izan ere lurraldez lurralde lehia bizia dago, ikustagun zenolako lehia dagoen, eta alderdiz alderdi, nork eskuratuko lukeen eserleku hori. Izan ere, Araban esaterako EH Bildu eta PSren arteko lehia dago, EH Bilduk eskuratuko luke eserleku hori, baina 22 botoko aldea dauka PSrekiko. Oraintxe ikusiko ditugu datu horiek. Bizkaian berriz Pepek izango luke azken jarleku hori, baina lehian dauka jarleku hori jeltzaleekin, eta Gipuzkoako kasuan Elkarrekin Podemosek eskuratuko luke azken jarlekua, baina jeltzaleak izango lituzkete kasu horretan nahiko gertu. Boto aldea kasu honetan handiagoa litzateke, 1000 bat botokoa. Azken jarleku horiek oraindik lehian daude eta goizegi da jakiteko norenak izango diren, baina botoen 2 eren zenbatu dituzten honetan, azterritzagun datu horiek, Eider, argi dago jeltzalek nagusigoa dutela.
konfirmatzen bada 28, 27 inguruan geratzen diala, nire ustez oso emaitza onak dira, da Podemos hartu eta eserlekuak irabaztea, arrakasta bat nire iruditzen zait, egia esan inkestak eta ikusten genituenean eta sondeoak niri saia iruditzen zitzaidala EAJak 26 eserleku baino gehiago lortzea, oda esan beharra daukat, eta suposatzen dut parte hartzeak eragina izan duela, eta agian beste alderdien batetikan ere junda bozkaren bat, ez? Nik uste dut 2015an ikusi genuen Gipuzkoan, ez da, nolabait Bonosoeko botu maila batzuk, eta PPkoek, EAJara edo Bildu ez egotaren botu eman ziotela, orain gaun uste askoz gutxiago egondala, baina botu mota hori ere agian egondala, ez? Eta zentralitatearen diskurso hori, edo gehiagiez arriskatzearen edo, bere emaitzak edo izan dituela. Bildu M7rekin geratzen bada, pentsatzen dut interpretazio baikorra ingo dutela, baina nik baita ere ikusi nahi dut botu portzentaja zenbatekoa dan, eta baita ere botuak zenbatekoak dian, ez? Ikusteko pixka bat, mantentzen dian 2015ko emaitz horietan, ez? Pixka bat, kalkulatzeko edo non berkokatzen ari dan alderdi bakoitza. Niri gara, 12 Podemosena nahiko logikoa irutzen zaidala, hau da, interpretatzeko aukera ematen digu zer nolako beherakada izan duten hauteskunde orokorretatik, baina agian hainbesteko tartea ez dago foru hauteskundetatik, eta hori da nolabait hemen dagokion edo une honetan daukan babesa, ez? Beraz, irutzen zait gutxi gora bera horrela geratuko dela panorama, eta nik uste dut beste behin Euskal Herritarrak nahiko botu nolabait esataren kontserbadorea edo dutela adierazten dutela, ez? Naiz da gero ideologikoki ez dira nor kokatzen. Igual pixka bat, Eiderrek markatzen zuen hildotik, pentsatzen denean, akaso Eusko Alderdi Jeltzaleak erakarri ditula botuak beste aukeretatik, eta ni ez nagoen ziur. Izan ere, litekena da, bere boto kopurua izate 2012ko berdina, gutxi gora bera. Kontua da, partaitza jaitxe egiten dela, eta orduan behaik horrekin egiten dutena da, emaitza hobeagoa diputatutan itzuli. Baina, klaro, hori ere gertatzen da, alderdi askorekin konparatzen dugu foru aldundietan, Espainiara hauteskundeetan, beti kontutan izan dugu mugimendu horiek ez direla pentsatzen dugun bezain beste. Bago boto duala, ia da, baina hemen ez dakain beste pisua da, aktibatzen da hauteslego bat eta desaktibatzen da beste hauteslego bat. Horregatik, boto duela egongo litzateke gutxorera partaitza berdina balitz, hau da, pertsona batek parte hartuko balu beti, ez da, eta aldatuko balu bere botoa. Baina pentsa ezagun, azkeneko hauteskunde espainoletan 175 egon zan. Eta aurreko espainoletan, hau da, abendukoan izan zean 179. Eta orain daukagun datu hau da foraletakoa, baina kaskarragoa oraindik ere. Bajuagoa da, 73 izan zen foraletan. Orduan, ez dut uste beste mugimendu egondanik hor. Egia da, Podemos igual pixkat erreparatuta, Podemosek atera dituen emaitzak, foru hauteskundetakoen oso antzekoak dira. Hau da, foru hauteskundetako traslazioa izango lirateke bere kasuan 11, gehitzen baldin baigu irabazi 14 iristen zian, eta alde horretatik horrek ja pistan markatzen zuen gehiago ez da, azkeneko bi hauteskundeek baino. Bai, horrekin ados, eta uste dut gainera, ikusi inbarko dugula oraindik zer gertatzen diren ondarro horiekin, ez da? Ze, berehala aldatzen ari dira, momentu honetan Eusko Alderdi Jeltzalearen esku leudeke Araba eta Bizkaikoa, Podemosek aterako luke Gipuzkoakoa, baina agian 5 minutu barru berriz aldatuko zaikun datu hori, ez da? Eta oso esanguratsua da, eta gehien bat legebiltzarraren osaketatik harago, gobernu aukerak ere eta gobernu ereduak ere baldintzatu egin dezake horrek. Zenbaki txikietan jarri beharko dugu atentzioa hemendik aurrera horrek eragin dezakelako, ez bakarrik gaurko argazkia baizik eta hurrengo 4 urteetarako argazki aukerak edo esan dezagun, ez da? Eta orokorrean nik uste dut ikusita partaidetzak izan duen beherakada horrek duen irakurketa sakonarekin ere ustez, esango nuke gehiegi ere ez direla gauzak aldatu. Behar bada espektatibak iradoki zezakela askoz gehiago aldatu egingo zirela, eta ez zala hori horren beste gertatu dena. Horren parte hartze bajua espero ziteken, alegia, orokorretan eta legebiltzarrekoetan desberdin boskatzen dela hori esan eta esan ari gara, baina kasu honetan parte hartzea gutxitu eginda.
Bueno, nik uste dute askotariko faktoreak daudela hortartean eta bakoitzak izan duen pixuaz gogoeta egitea izan daiteke ariketa, bueno, arriskutsu samarra. Nik uste dut badela neke orokor bat. Badakigu desberdin bozkatzen dela, baina botu ematea jutea da. Behin eta berriz. 9-10 hilabetetan 3 aldiz egin dugu eta gentozen tokitik gentozen. Horrek ere sor dezake herritarrengan halako neke bat. Bereiziki berez oso aktibatuta ez dagoen herritar edo botu emaile taldean. Eta horrela ere interpreta daitezke datuak behar bada, ezta? Esan daiteke, esate baterako Eusko Alderdi Jeltzalearen eta EH Bilduren botu emaileak aktibatuta dauden botu emaileak direla eta aktibatuta mantentzen direla bereiziki hauteskunde deialdi honetan bertako kontuak erabakitzen direlako, ezta? Hori izan daiteke interpretazioetako bat, baina, bueno, seguru zuek ere beste asko izan ditzaketzela. Beti hauteskunde autonomikotan partaitza txikiagoa 2001ko salbuespenak enduta. Eta zergatik izan zen salbuespen hori, hain zuzen ere, ze jokoan zegolako. Ez da, bazirudien behingo batez, ez da, igual presidente edo lehendakari konstituzionalista bat egon zitekela, eta horrek aktibatu zitu, hauteslego desberdinak. Alde horretatik normala, dena den gertatzen nahi dena Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundetan joera hori jamarkatu zen azkeneko deialdietan, eta 2012koa oso esanguratsua zen. 73ko partaidetza bakarrik ontzan, 73,9. Eta hor ikusten nahi dena da, nolabait ere euskal politikaren inguruan nekezi handia dagola eta ilusio gutxi. Eta niretzako, nik aipatu nuen askotan hemengo etxonetako zenbait programetan, pentsatzen nuen partaidetza bajuagoa izango zela, aipatzen zuten da baino inkestek. Zergatik, azken batetan jendeak ez zuelako ezer ikusten jokoan. Eta jokoan da, zehose dagoenean, orduan partaidetza igo egiten da. Nik azkenengo ari honi helduko nioke, ez da. 2012an ere zen parte hartzea altua izan, baina basegon, bueno, mentza sektore batzuen partetikan, ez da, PSko gobernu bat egon da, eta hori ezin dugu inolaz ere berriz nolabait bermatu edo albidetu, eta orduan, bueno, sektore batzuk bai gehiago mobilizatu ziala, baina nik oraingo kanpainan, nire impresioa bentsat izan da, batzuentzako zer dago jokoan, denok dakigu EAJak irabasiko dituela hauteskundeak, gainera tartea aterako diola bigarrengo alderdiari, eta bueno, eztabaidatu aldan kontu bakarra da zenekin gobernatuko duen, ez? Eta orduan horrek ere beste sektore batzuk nolabait mobilizatzea edo zailtzen duela iruditzen zait. Orokorrekin alderatuz, orokorrak aparte mediatikoki espektakularragoak direla edo baita ere egun aldatu da bat, zenek irabaziko zuen edo gobernu alternatibo baten aukera, baina oraingoan ikuste eta hasieratik beste alderdiak ja, etxita atera direla, postu batzuk mantentzea edo ondo geratzea nolabait EAJaren bikote izateko, baina inolaz ere ez nolabait hegemonia edo lehi hortan sartzeko. Bide batez, Nahua Albak berriro hitz egin behar du, beraz, joan gaitezen berriro Bilborrokera, Elkarrekin Podemosen bilgunera. Hori da, Nahua Albak berehala egingo du bere lehendabiziko agerraldia, lehen Aintzane Bolinagak esan digu, kazetariekin eta hizketan ari zela, eta agerraldiak beste aldirditan oraindik ez dira hasi, baina Nahua Albak hortxe dauka Aintzane Bolinagak irudietan, beraz, Aintzane, elkarrizketa entzuteko irrikaz, beraien lehendabiziko helburua behintzat, bete gabe gelditu den Elkarrekin Podemoseko idazkari nagusiaren ahotik. Alaxe da, Elkarrekin Podemosen helburua, Gabon, Nahua Alba anderea, Elkarrekin Podemosen helburua EH Bildu bigarren postu horretatik alboratzea zen, ez da lortu. Ez, hauteskunde batzuetara aurkezten zianean zure helburua ahalik eta emaitzarik hoberena ateratzea da, eta hori zen gure helburua. Hala ere gure emaitza ez bakarrik ona, baizik eta historikoa dela esango nuke. Oraindik ez daukagu behin betiko emaitza, baino badirudi oso indartsu sartzen garela legebiltzar konplexu eta anitz batean. Gaur arratsaldean zure taldeko kide batekin hizketan esaten zidan 3. postu duin batekin konformatuko zinateketela. Iruditzen zaizu 12 eskainu orain zenbakita dagoen bezala 12 eskainu izango zenituzkete Eusko Legebiltzarrean, iruditzen zaizu ordezkaritza duina dela? Noski, 3 urte baino gutxiagoko bizitza duen alderdi bati buruz ari gara, eta oso indartsu sartu gara legebiltzarrean, gainera gure legebiltzarrean alderdi anitz bizi dira, eta esaten nuen bezala oso konplexua da, eta bertan olako indarrarekin sartzea
garrantzitsua eta historikoa iruditzen zaigu. Baina 5 hilabetetan izan zarete, pasazarete, lehenengo indarra izatetik, hauteskunde orokorretan, 3. indarra izatera. Zerbaitetan kale egin duzue, kanpaina honetan? Argi dago eta argi bat zegoen ere existitzen ezkinanean jendeak Euskadin ezberdin ematen duela botua hauteskundeen arabera eta zer nolako lurraldean ematen diren hauteskundeen arabera. Eta hau ez dugu guk bakarrik esan, beste alderdiek askotan esan dute eta espertuek ere esan dute. Euskadiko azkenengo hauteskundeekin alderatuta, hauteskunde foralekin gutxi gora bera lurraldea antzekoa dela, argi dago, tendentzia ona dela eta emaitzak oso onak direla. Baina zerbait gaizki egin dezute lortutako 100 milaka hautesle hoiek berriro ez erakartzeko? Esaten nuenez, gauza bat da hauteskunde orokorretan botua ematea eta beste gauza bat. Irakurketa hori egiten duzuen. Niri asko gustatu zait gure kanpaina, nire ustez oso kanpaina anitza egin dugu, gai askoi buruz hitz egin dugu eta bereziki euskal hiritarrak arduratzen zituzten gaiei buruz hitz egiteko aukera izan dugu eta bereziki asko gustatu zaidana oso kanpaina feminizatua izan da. Emakume asko jarri ditugu lehenengo ilaran eta asko izan dut esateko. Bai, zuk esan duzu, alderdi gazte bazarete, 3 urte ez dituzue eta lehenengo hauteskunde hauetan 12 eskainokin sartuko zarete Eusko Legebiltzarrean orain, kontaketa dagoen bezala. Baina badakizu, espektatibak hain handiak ziren, hau porrot bat bezala irakurri daitekela? Ez da porrota, ez da bat ere porrota. Oso indartsu sartu gara eta gainera gure legebiltzarrean alderdi asko daude, oso anitza da, oso konplexua da euskal politika eta pozik nago emaitzarekin. Bueno, zu Podemoseko idazkari nagusia izateaz gainera kongresuan diputadua ere bazara, bihartik aurrera nola egongo dira gauzak Euskadiko eta Galiziako hauteskunden ostean? Mugituko dira zerbait? Nire ustez, bai, eta askotan esan dugu, igande honetan gauzak aldatuko zirela, estatu mailan ere baita. Badago aukera, beste gobernu mota bat osatzeko, Rajoy eta bere politikak kanporatzeko, eta horretan arituko gara. Gainera, orain, alderdi autonomikoek ez daukate olako presioa, hauteskunden presioa ez daukate, eta ez daude beraien botuak jokoan, ikusiko dugu zer nolako joera duten orain. Galizian alderdi popularra gehiengo absolutua lortzekotan dago. Horrek 3. hauteskundetara eramango gaitu estatuan? Espero dut ez, hori ez da gure erabakia, Pedro Sánchezen edo Rajoyren esku dago, gure apostua Pedro Sánchezen saiakera bat da eta beraie alderdi sozialistarekin gobernu bat osatzea. Bueno, eskerrik asko, Nago Alba, zai dauzkatzu uste zurek ideak eta eskerrik asko benetan gurekin izateagatik minutu hauetan. Zorte hon, hause da, ez dute lortu, ipini zuten goi mailako helburu hori, baina indartsu sartuko da alderdi gazte hau Eusko Legebiltzarrean. Amaika izango dituzke momentu honetan, 86% zenbatua boto zenbaketa 86% dagoenean, 11 izango dituzke elkarrekin Podemosen. Nago Albak esan du normala dela botoz aldatzea, bozkaz aldatzea Madrilgo gortetarako eta Gasteizko Legebiltzarrerako hauteskundeetan, hala ere, Juantxo Iturria autokritika gutxi entzun diogu. Pozik dago, baina hau etzen inkestek zioten hasiera batean. Guk ez ditugu inkestak egiten, inkestak jendeak erantzuten du, eta arazoa kasu hortan ez da gurea da inkestena, ez? Guk ikusten duguna da, bagenekien hauteskunde orokorrak, Kongresuako hauteskundeak eta Euskal hauteskundeak ezberdinak direla, eta hori beti jakin izan dugu, eta gure helburua noski bigarrenak izatea, eta batzuk ere pesatuko zuten lehenengoak izan zitekeela, baina gure helburua da, eta zen indarrakin sartzea. Horren guretzako, pesatu behar duguna da, perspektiban ikusita, bada 2 urte sortutako partidu bat esaten zena Euskadin ez zeukala tokirik, ez zela posible, ez zela beharrezkoa eta bar, indar honekin sartzea. Eusko Legebiltzarrean historian ez da sekulan egon du partidu bat hain gaztea, hain berria, olako indarrakin sartu dena. Orduan, autokritika egonen da, segurazki, baino lektura eta ikuspegia nahiko positiboa da. Boto zenbaketa aurrera doa, dagoeneko 82,27 da boto zenbaketa hori, deno ere lerroburu bat eskatuko dizuet, gero hasiko gara behar bada eztabaidan, baina lerroburu bat Arkaitz. Esaldi batean. Erabakitzeko eskubidearen aldeko alderdiak
57 eserleku dituzela legebiltzarrean eta herri akordio handi bat egiteko gehiengo oso zabal, anitza eta desberdinen artekoa. Joseba? Ados egonik esan duenarekin Arkaitzek, nire lerroburua litzateke berriz ere Euskal Gizarteak Euskal Alderdi Jeltzalearengan jarri du bere konfidantza. Doni? Nik uste dut Alderdi Jeltzalea oso indartsua agertu da, eta onartu behar zaio eta zorion du. Esanak esan Podemosek maldanbera jauzi izan da, eta guk ez dugu emaitza honik atera. Seguruenik Espainian sortzen ari garen burrunda eta zarataren ondorioz. Xabier? Bai, labur-labur, lehenik eta behin, antza denez horre zorionak eman EAJ-ari, bera aterako da, alderdi hori aterako da garaile hauteskunde hauetan, eta gero, antza denez, uste dut hor, eserleku bat hor dago gora bera, gure alderdian, eta... Gipuzkoan daukazue, Elkarrekin Podemosekin, 524 boturen aldearekin zuen. Bai, bederatzigarren eserleku hori mantentzeko, eta berez alde horretatik, gure ustez hor, nahiko datu positibo izan nintzateke, mantentzea hor bederatzigarren eserleku hori. Itunetara etorrita, orain bai, Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista, bien batura gehiengo osoa emango luke. Joseba, hau altzen Alderdi Jeltzalea nahi zuen eszenarioa? Euskal Herria nahi zuen eszenarioa zen, garaile izatea, Euskal Gizarteren konfiantza berriz ere ukitzea, eta nik uste dut horren arabera, itunak eta horiek gero etorriko dira. Eta etorriko dira gainera, guztiekin hitz egin da, eta mai gainean lehen esan ditudan baldintzak jarrita, ez da? Eta Euskal Alderdi Jeltzaleak zerbait erakutsi baldin badu orain arte beti izan da, bere malgutasuna eta bere kapazitate gaitasuna behar diren akordioak momentu bakoitzean eta leku bakoitzean egin ahal izateko. Beti gobernagarritasuna printzipio importante bezala jarriez, herria ezin da geldik egon, eta hor behar ziren paktuak egin dira, eta legegintzaldi honetan bertan ere bai. Euskal Alderdi Sozialistakin edukidugu akordio ekonomiko bat, Euskal Herria Bildukin udal legea atera dugu, eta nik uste dut hor badaudela beste zenbait herrigintza hontan denok behar gaitu herriak, eta denok behar dugu. Horretik nik bakar guztien badimazu lerroburu oso laburre egin dudanez, nik 5 konklusio ateako nituzke. Bat, lehendabizikoa, berriz ere gizarteak Euskal Alderdi Jeltzalean jarri du konfiantza. 2, lehendabiziko eta bigarren indarrak abertzaleak dira. 3, lehendabiziko, bigarren eta 3. indarrak erabakitzeko eskubideen aldekoak dira. 4, alderdi konstituzionalista tradizionalak euskal politikan geroz eta leku txikiago eta gutxiago daukate. Eta 5. esango nuke, Madrideko egoerak ez bakarrik ez du eraginik izan gizartean, baizik eta euskal gizarteak eman dio erantzun ikaragarri bat Madrideko egoera horri han protagonista diren alderdiei konfiantza kenduaz. Gaitz. Bai, ni beste alde batetik nabarmenduko nuke Euskal Herria Bilduk berriro lortutako indarra, ez? Ni uste dut 17 eserleku horiek Elkarrekin Podemos sartuta eta zelan aldatzen duen, eta izan dugun lehia horretan ez, 17 eserlekuak ni uste dut oso positiboa dela. Baita ere, Bizkaia eta Gipuzkoan bigarren indarra gara, eta Araban ezkerreko lehen indarra gara, ez? Ezkerra alderditako lehen indarra gara. Beraz, uste dut, berriro ere, Euskal Herria Bildu, ezkerreko independentismoa berriro indartzu agertzen dela gure panorama elektoral honetan, ez? Eta gero beste alde batetik, ados nago, ez hau da, akordioak zertarako. Hemen argi dagoena da, erabakitzeko eskubidearen kontra dauden alderdiak, konstituzionalistak direnak, gutxiengoak direla. Eta ja da, panorama berri honetan, anitzen arteko akordio horiek egiteko, estenatoki aldatu egin dela. Da, anitzen arteko akordio bat egiteko ja ez da Alderdi Sozialista behar. Ez da Alderdi Sozialista behar. Ja da, Elkarrekin Podemos ez da alderdi abertzale bat. Beraz, honek panorama berri bat ireki egiten du, eta uste dut honek egiten duena da, legegintzaldi honetan akordio berriak aurrera ateralizatea, eta orain arte, hau da, iraganari begiratuko diogu eta berriro ere EAJ eta Alderdi Sozialistaren arteko akordio bat izango dugu. Hau da, bizikleta estetikoan berriro jarriko gara, edo abian jarriko ditugu herri honek behar dituen eraldaketa estrukturalak, erabakitzeko eskubidean oinarri dutela. Eta lare, gauza bat, erabakitze eskubidearen inguruan zuek alde bakartasuna defenditu duzue, beste alderdi batzu alde bikotasuna defenditzen duten, nola baitere alde bakartasuna orain Euskal Herria Bilduk berplantatu dezake? Gu bi fase plantatu ditugu. Gu esan dugu alde bikotasunaren aldeko apostua egiteko prest gaudela.
Hori argi eta garbi esan dugu kanpaina osoan zehar. Bakarrik esan duguna izan da, bueno, eta Madrilen ezetz esaten digutenean, zer egingo dugu, ze kontingentzia plana izango dugu. Zertik, erabakitzeko eskubidea ez da bakarrik kontu identitario bat, hau da, ezin dugu etxe bizitza lege bat izan, ezin dugu frackingaren kontrako lege bat izan, Basaurin ezin dugu galdeketa bat egin. Arazo estruktural bat daukagu, ez da, erabakitzeko eskubidea ez da bakarrik kontu identitario bat, baizik eta egunerokotasuneko ongizatea bermatzeko beharrezkoa da. Eta argi dagoena da parkatu, kanpaina honetan, Alderdi Sozialistak argi eta garbi esan du kontra dagoela. Are gehiago, antidemokratikoa dela esaten du. Euskararen kontra agertu egin da. Beraz uste dut, argi dagoela da panorama berri bat ireki egin dela, panorama oso interesgarri bat agertu egin dela, anitzen arteko akordioak egiteko, eta uste dut Euskal Herria Bildu, Euskal Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemosen arteko Andoni, joko zulaitik kanpo dago orain Alderdi Sozialista arkaitze dion bezala? Olako zermoia entzun ondoren ez dakigu nola erantzun, ez da, zermoi zaharra besteak beste, ez da. Gu beti defenditu izan dugu eta oraingoan ere, batera egin behar dugula etorkizuna jorratu guztion artean, eta ezberdinak garenez, identitate ezberdinekoak garenez, autogobernua dela esparru eta plaza egokia guztiok egoteko, ez guztiok bakoitza egunean gustora, baina bai guztiok besteari onartu ahal izateko bere identitate ezberdina. Eta horregatik autogobernua Alderdi Sozialistak defenditzen du, 30 eskero, beti, orain ere bai. Eta horrez gain, behin eta berriz esan dugu, eta mantenduko dugu esaten, guretza garrantzitsuagoa dela eraikuntza, gizarte eraikuntza nazionalista baino. Eta ganera, esan dugu, eta esaten jarraituko dugu, Alderdi Nazionalistek mendirako bidea hartzen badute berriz, aurrez aurre izango dutela Alderdi Sozialista. Eta hori da mantenduko duguna. Eta horren, ez dakinik PNV-ren pendulua nun dagoen, ez da, egia da, oraintzu esana duela Urkullu lehendakariak eta postu ninduen, esan zuenean, independentzia iraganeko fantasmak eta ezinezkoa diren, ez da. Momentu honetan, legebiltzar honetan, badukagula, abertzalea ez den alderdi bat, erabakitzeko eskubidearen alde dagoena. Ez dakigu zeren alde dauden. Ez, erabakitzeko behin eta berriro ez, ja ez daukazue, panorama aldatu egin da, ja ez da Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista dagoela bakarri, jana panorama aldatu egin da, eta ustut panorama hori aprobetsatu egin behar dugula. Juanjo. Bai, aipatzeko esan dena leheno, hauteskundeak ezberdinak direla, kongresuak hauteskundeak eta euskal hauteskundeak. Egia dena da, eta parte hartze zenbakiak erakusten dutena da, jendean ekatuta dagoela, eta pixkat pairatu dugula, guztiok, ze parte hartzea guztion, asunto da azkenean, pairatu dugula neke hori eta jendeak, aspertze hori, ez. Bestela esan da, akordioi buruz, hombre, ikusi dena nik beste irakurketa bat egiten dut, edo beste gehituko nuke, ikusi duguna da, azkeneko laburtetan, ikusi dugu PSE beti PNV-ren atzetikan, bi akordioetan badago beti bat potoloagoa eta bestea txikiagoa, potoloagoak hartzen du askotan benefizioak hartzen ditu, eta ikusi dugu jendeak PNV-ren politikak ezartzeko nahi izan duela originala kopiare baino, ez? Orduan bozkatu da azkenean PNV-ri, ez? Oain, hemendik aurrera ze irekitzen den, akordio ezberdinak eta berriak egiteko aukera. Orduan ikusiko da, nik aipatu duenan hasieran, ikusiko da ze gaitan lortu akordioak, zertarako, ez, nolabait, eta gero gure inskrituek honestea edo alde bozkatzea, ez? Ni bakarrik esango nukena da, laburrean, hemen mundu guztia esaten du PNV-ek ze egin behar duen. Batzuk esaten dute, ez dakit nungo mendira juten baldin bada. Besteak, ez dakit etorrita gero Madridetik. Mundu guztiari da PNV-en plazatzen. Eta azken batean herriak erabaki du PNV-ek erabakitzea zegin behar duen PNV-ek. Horregatik eman digu lehen postua, ez da? Orduan, lasai hartu, ze orain arte ere Euskal Alderdi Jeltzaleak bidea ondo egin du iparra galdu gabe, eta jakinda noragoa zen, eta badirudi mundu guztiak nahi duela PNV-ek egin behar duena, eta nik, benetan, eta esango nioke, kanpaina guztiak kontu berdinakin ari zarete, eta Madridek ate jot ematen digunean ateka zein behar, esan dezala Ezkerra Abertzaleak zer nahi duen berak egin, PNV-en plazatu gabe, zuek zer nahi duzu egin Madridek atea ematen baldin dut. Ez Ezkerra Abertzaleak, Euskal Herria Bildu argi eta garbi planteatu egin du. Zer nahi duzu egin, hori oraindik ez da iritsi. Baina badakigu adibideak
Ageriko, ezebiliko gara. Beti bakarrik konstituzionalean errekurtso bat jarriz, hori egongo gara behin eta berriz hori egiten bakarri. Erreza da. Oso bide erreza da bakarrik helmugaz hitz egin. Hitz egin dezagun eta negoziatu dezagun. Hitz egin dezagun eta negoziatu dezagun zer egingo dugun horren ostean. Hitz egin dezagun. Eusko Alderdi Jeltzaleari buruz hizketan ari garen honetan, Euskadi Buru Batzarraren irudiak, behintzat Sabin Etxe aurreko irudia bagenituen hortxe, pantailan momentu txiki batean ikusi dituzue, eta hortxe dago Euskadi Buru Batzarra bilduta dagoeneko Sabin Etxean daude guztia, burukide guztiak irudiotan, esatzekoa da, emaitzak ere baloratzen ariko direla, nahikoa lasai eta erlaxatuta ikusten ditu guztiak, hortxe dago Urkullu lehendakaria eta Ortuzar Euskadi Buru Batzarreko burua ere bai. Kontu gehiago, beste maira joan da, politologoekin, Maia Gallero. Bastantes mesas, Lo Serran también, el cuadro es... Lehenik eta behin, Eider, uste dut, maira gatz pixkat bota nahi duzela, ez da? Hor inbidia eman dieto saltza pixkat gehiatzen hemen baino. Nola aipatu dan, bai hemen da, baian ez da, nola dagoen gehiengo bat erabakitzeko eskubidearen alde. Pixkat gero kurioso izan da, ezertan ez diara ados jarri, ez orduan, bai esaten da zenbakitan gehiengoa erabakitzeko eskubidearen alde daudela, nik ez daukate hori oso argi, bati bat ikusita gero, hori zertan egikarituko litzatekeen, horrek ze ondorioak izango dituen, edo eta horrek suposatuko aldun adibidez, ez egotea, ez dakit bestelako konfrontazio ideologikorik, ez da, beste hauzi ezberdinetan. Orduan, alde egotea horrek ez badauka gero, nolabaiteko garitze konkreturik, iruditzen hortxe geratzen dela, aldekotasun, pixka bat abstraktua, ez. Gero ez dakit honek ze geratu dian bezala kontuak, ez da, hau da, 29 eserlekurekin EAJ eta 9 PSE, klaro, 28ko batura ematen dut, hasieran esan dugun bezala, 28 askozaz ere konplexuagoa da gobernagarritasunari begira, ez? Dena nik nire dudadik dut posible izango da, pixkat Zapatero modan jarri zuen, gai batzuk ez da, paktu egitea alderdi batekin, esaterako bildurekin egin daitezkenak, eta beste batzuetan PSE-rekin, ez dakit, orain honetan nolabaiteko kontraprestazioak edo gogoragoak izango diren. Bide batez, ontxe pantailan ikuste dezakegu, Bizkaian azken eserlekua lortzeko sekulako lehia dagoela, 12 botoko aldea, printzipioz jeltzalentzat izango litzateke, baina oso gertu daukate Euskal Herria bildu. Eider, esaten ari zinen elkar ulertzea ez dela gaur gaukoz behintzat oso erreza izango do, hala ematen duela. Hasier, zuk nola ikusten dituzu indar abertzaleak? Elkar ulertzerako prest? Nik ez dut uste, elkar ulertzeak izango dituzte segurenik politika konkretuetan, eta igual lege proposamen konkretuetan. Ez dudana ikusten da inundik inora entente gonkor bat bien artean dudari gabe. Gainez, emaitza hauek ikusita, garbi dago Eusko Alderdi Jeltzaleak nahiko dula bere agenda aurrera eraman nagusiki, eta bere agenda eta EH Bilduren agendak desberdinak dira. Alde horretatik ez dut ikusten posible entente bat. Emaitzei begiratu da pixkat ere, igual, gainez aipatzen genuen aurretik, ez da, ja badazkagu botoak, iaiak zenbatutak eguneko egunean, eta ze ikusten dugu, Eusko Alderdi Jeltzaleak ateratzen duen emaitza da 2012ko berdina iaia. 5.000-6.000 boto gehiago aterako ditu, eta kitxo. Horrek adirazten du, hor mailan norbaitek esan du momentu batetan, partaitzarena ez da, partaitza txiki izatea ez da berri ona alderdi guztiontzat, ez dakit guztiontzat, batzuk bereak mobilizatzen ditu igual, ez da? Eta beste batzuk aldiz ez, egia da ikusita adibidez Podemosen kasuan, ateratzen dituen emaitzak oso antzekoak direla foralekin alderatuta, hauteskunde foralekin. Baina, hauteskunde foraletan Podemos eta Izquierda Unida Ezker Anitza eta EQ joan akarrekin. Eta orain akarrekin joan dira. Orduan, alderatuta 2015ko maiatzeko emaitzekin, Podemosek, elkarrekin Podemosek, koalizio guztiek, emaitza kaskarragoa dauzka. Baina nire, gauza da, nola traduzitzen diren diputatuta, baina behar zen EH Bilduren kasuan ere, aparte de galtzen ditu 50.000 boto, 2012arekin alderatuta, ere galtzen ditu 20.000 boto foralekin alderatuta. Gauen dela urte bete eta gutxi, gertuago daudela, eta horre 20.000 galtzen ditu. Oso desorekatua da, kasuan kasuko portaera. Eta niri berezik interesatzen dagoena hori da, ez da, datu osoak behatzea kuantitatiboak eta ez bakarrik kualitatiboak. Eta hor, nabarmen da, Eusko Alderdi Jeltzalea dela arrakastatxuena, dudari gabe.
Eugera ulertzeko edozein kasutan, jakina, datu absolutuei begiratu egin bertzaile, baino hemendik aurrerakoa hausnartzen hasteko eta ze aukera irekitzen diren datu ez absolutuek ere nik uste dut bere garrantzia dutela, ez da? Eta egia da elementu desberdin bat badagoela, legebiltzarra nola osatuta egongo den, aukera desberdin gehiago irudika ditzakegula behar izan ezkero. Eta ez bakarrik legebiltzarrak berak izango duen konposizio hori bertako agenda garatzeko, baizik eta urrengo urteetan eta Espainian ze gerta daiteken ez dakigularik ere, bueno, iruipena daukat, baztertu ezingo diren auzi potolo desientetan sartu egin beharko duela Euskal ahotsa ere, eta ahots hori oso modulablea izan daitekeela. Behintzat, elementu desberdin batzuk badaudela, komposizio desberdinekin jokatu alizateko. Zene duena da, ezakit, eiterra ipatzen zenen bezala Zapaterok modan jarri zuen aritmetika malgu hori, ez da? Era horretan jokatu ahal izango den, baina gutxienez, pieza desberdin gehiago daude orain, mugimendu desberdinak probatu ahal izateko. Nik uste dut, benetan legealdi interesgarria izango dugula. Eta zenbaki absolutuetan gauzak aldatu ezpadira ere gehiegi, horrek ematen digun emaitzarekin aukera desberdin gehiago jorra daitezkela. Aukera hoiei helduko diegu orain, izan ere itun metroa hemen daukagu, eta eder, zuk aipatutako kombinazioa esaterako, EAJak eta PSek bat egitea, gehiengo osoa emango luke, 38 eserleku, izan ere sozialistek atzera egin badut ere EAJaren gorakada horrek konponduko luke eta 38 eserlekura iritsiko lirateke. Ez dakit beste aukeraren bat ikusten duzuen errez batzeko moduan. Haure, errez ez dut ikustenik, Hala, 38 emate dute, baina ez da beste erabatetara geratzea bezala. Hala, nik bai uste nuen, ez dakit pesek beste pare bat eserleku izango zitula, eta 25 bat izango zitula EAJak, orduan interposizioak oso ezberdinak dira. Baina beste aukerarik zail ikusten duzue. Hau da, dagoen aukera. Dagoen aukera. Eta hala ere, nik pentsatzen dut ez dala egongo, ez dela izango esplizitua. Baina nik uste koalizio gobernu bat osatzeko dagoen aukera bakar, hau dela. Ez duzu ikusten Elkarrekin Podemos jeltzaleekin, aterako. Aplikazioek nahi beste aukera eman ditzakete, baina behar bada realitateak ez ditu hori da. Zenbakiekin ere egin ditezke, ez da? Dozein kasutan aukera behar bada hori da, baina esplizituki, ezakit benetan beharrik ere baote duen batak zein besteak. Inork beharrote duen esplizituki gobernagarritasun itun zehatz bat eta 4 urtetarako politika orokorrerako eskuak lotuko dituena. Irupena daukat, bizi dugun egoeran hori ez dela ikusiko dugun bidea, beti ere arriskua hartzen dut hori esaten, eta gehiago esango nuke aukera desberdinetarako pieza desberdinak mugitu ahal izango direla. Ez bera, paktometro edo asko erabili ahal izango ditugula 4 urtetan zehar. Esaterako, ez dakit Madrildik aukera hau baimenduko luketen, EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek eta sozialistek bat egitea. Nik uste Madrileko baimena gabe etxean ere ez duketela, ez nuke aitzake bezala jarriko, Madrilen ez digute usten, etxekoak ere ez badute nahi, eta 3 alderdiei begira naiz. Kui prodez bat galdetzen dion nire buruari, aukera horren aurrean eta ez dut erantzunik aurkitzen. Ez dakit egia esan nork hartuko lukeen, aipatu duzun aukera horretan nork hartuko lukeen abantaila. Benetan, irabaz daitekeena, gal litekenaren parean jartzen baldin badut, ez dut ikusten inundik ere bidea. Edertu ba. Xabi, zurea da hitza. Balorazioak, iritziak orotarik entzuten ari gara, eta lehen Nagu Alba Elkarrekin Podemoseko idazkari nagusiaren, Euskadiko idazkari nagusiaren iritziaren jakin dugu, baina beste iritzi batzuk ere jakin behar ditugu, eta lehen ikusi ditugu Euskadi Buru Batzarreko kideak, EAJko burukideak bileran pozik nola ez, garaipena lortu dute, 29 eserleku izango lituzke. Sabin Etxera jo behar dugu, Juan Carlos Etxeberria, baldakigu aurki agertuko diren, noiz egingo duten lehendabiziko emaitzen balorazioa?
Oraindik bilduta daude, ikusi dituzue, gela horren barruan pozik eta Euskal Telebistako hauteskunde programa jarraitzen. Oraingoz, nik uste datu guztiak eduki arte ez direla agertuko, baina ez dira eskutatzen, argi eta garbi esate dute oso emaitza ona dela, aurreikuspen positiboanak ere gainditu dituztela, eta orain falta zaiguna da jakitea ze irakurketa politikoa egiten den emaitza horiek esku artean edukita. Hau da, gobernagarritasunaren aferan zer egingo du Eusko Alderdi Jeltzaleak emaitza horiekin, ezta? Nola jokatuko duen eta ze aliantza edo ze babes edo ze lagun bilatuko dituen Iñigo Urkulluk osatu nahi duen gobernu sendo egonkor eta ireki hortan. Haintzun ere, galdu berri du Eusko Alderdi Jeltzaleak 29. legebiltzarkidea, da orain 28 dauzke, eta bat gehiago izango luke Euskal Herria Bilduk, oso okerrezpaldin banago behintzat Gipuzkoan daukaten borroka horretan. Xabier Olabarrieta, lehen hitza hauan utzi zaitut, borobiltzeko, esan nahi zenuena? Bai, ez, hori bakarrik, gure ustez baitere Alderdi Popularra erabakigarri izan da. Orain ikusitako aukera desberdinen artean, orain EAJak eserleku bat galdu du, eta beraz, gehiengo hori adibidez Alderdi Sozialistarekin litzateke posible izango, gehiengo absolut hori. Nik aizki esan dut Bizkaian galduko luke eserleku eta ez Gipuzkoan, Bizkaian da, galtzen duena. Orain, 89 botuko aldea dauka, Euskal Herria Bilduren alde dago, eta Euskal Alderdi Jeltzalea 89 atzetik. Orokorrean ikusita, aukera horiek aztertu egin dira, baina baitere posible izango nintzateke EAJarekin EAJak 29 eserleku izango balitu, baitere Alderdi Popularrarekin esatzea gehiengo absoluto bat. Aukeren artean dago, bakarrik esateko. Eta gero, Madrilen zui boto emon eta Rajoy presidente. Ez, hori bakarrik aukera desberniak hor kontuan hartzeko eta ikusteko. Gero, hori bai, gure ustez hor, Alderdi Popularra erabakigarri izango da legebiltzar berri honetan. Gure zertarako, orain ikusi dugu hor EAJ, EH Bildu, Podemos, baitere hor Alderdi Sozialista sartuta, eztabaida batean, eta zer egingo dugun autodeterminazioarekin, eta ez dakit hor, gure ustez, mai gainean edo egon behar den gaia izan behar da enplegua sortzea, gai sozialak, eta horrelako gaiak egon behar dira hor mai gainean. Beraz, EAJak erabaki beharko du baitere, zer egin nahi du Euskadirekin, edo lehenengo postuetan berriro jarri, edo sartu Euskadi Kataluniako bide batean, Katalunian dauden moduan, ez da? Beraz, hori erabaki egin beharko da. Alderdi Popularra bakarriko, eta honekin amaitzen dut, egongo da beti hor moderazioaren aldeko apostu egiten bada Eusko Legebiltzarrean, hor egongo da Alderdi Popularra, edo zertarako, baina bestelako bideak hartzeko, ez. 89 zenbatuta, borrokak Bizkaian jarraitzen du, Euskal Herri Jeltzaleak 28 ditu orain, Euskal Herria Bilduk izango luke bere 18garrena, baina 11 botoren dantzan, hortxe, pantailetan ageri bezala, 11 botoren dantzan dago guztian. Kontutan hartu behar du, ganera, kanpoko botuak ez direla kontatu. Kanpotik, kanpoan, erbestean biziren jentearen botoa, hor ez da zenbatu. 11aren aldea dagoenean, izan liteke bihar edoetzi, buelta matea. Azken batetan, badakigu aldeain txikia dagoenean. Azkenean, gertatu da, eta hiritarra da bere botoaren jabe bakarra. Eta gaur, hiritarrak esan dute, aldea hundiz, PNV dela garaile, eta gure kasuan, nire naiz besteekiko ezer esango, gure kasuan erakutsi digute zerbait txartu egin dugula. Alderdi Sozialistak ala ere, oraindik ere Euskal Herria Bildurekin eta Elkarrekin Podemosekin bat egingo balu. Macedonia zaleak eskara, ez, Macedonia zaleak eskara. Nire bat aztertuko duen kontua da. Nik uste dut, hori da. Aztertu mailan bilatzen ari da Podemosekin, akordio... Estatu mailan, Pedro Sánchezek esan duena da, nahi duela hiruko gobernu bat. Podemos, Ciudadanos eta Alderdi Sozialista. Macedoniarik ez. Baina hemen hori da gertatu dena, eta ganera, paktua zeran izango dira nik ez dakit. Ni seguru, nik lehendakari ateratzeko inoren beharrik ez dauka. Bakarrean az daiteke eta gero ikusi ze akordio egiten duen edo ez, eta Alderdi Sozialistak ere aztertu beharko du bere lekua non datzan, ez da? Da orduan, oposizioan erosoago gian? Erosoago ez, hiritarrak esaten dizutenean oposizioan egon behar duzu, egon behar duzu, arro,
hori dalako zure lekua, eta lan egin daitekelako oposiziotik, erakar daitekelako norbere proposamenak legebiltzarrera eta legebiltzarrera gobernura, eta azkenean, hori dagokiguna, esan digute, beratzi dituzue. Nik izan dut, zerbait txartu egin dugu beratzi izateko. Egia da, eta ez da baloia kanpora batatzea, ez da egia da, Espainia osoan sortu dugun zurrunbilu borroka eta mokoka hori alderdi barruan, horrek ez digu inolako onurarik egin, seguruenik. Baina, gauzak onartu egin behar dira, eta orain hauteskunde gauean niri zait gustatzen, ibiltzen denean zuritzen, justifikatzen, ez begira, esan hori da, fedea izatea dela ikusten ez den gauza sinestea, baina egiazko fedea da ikusten dena ez sinestea. Urriaren bateko batzorde federala. Eta hori da daukaguna. Urriaren bateko batzorde federala epel dator orduan alderdi sozialistaren barruan. Ni hemen nago eta ez dakiten. Bera ikusita ditugun gora bera, Joseba. Bai, nik uste dut, ez dakit ikusiko dugu, 448 botu gero izan daitezke 30 gora bera gure alde besten alde. Gero ikusi behar da baita ere, lehen Andoni izan zuen bezalaxe, gero kanpoko botoak, eta barrez, argi dagoena da, 28, 29, 17, 18 hortxe izango dela Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Bilduren artekoa. Nik hor lehen politologoen mailan komentatzen zuten gauza bat bizkatu lotuaz, itunak eta kontuak gure kasuan, edo Eusko Legebiltzarrean, askotan batzuk egiten dute Espainiar mentalidadearekin dena, ezta? Eta prentsak ere bai, noski. Eta hemen gauzak bestera batera dira. Lehenengo eta behin hemen hautatzen dena da lehendakaria, eta lehendakaria Legebiltzarra osatzen da. Baina gero, hautatzen denean lehendakaria hemen ez dago esaterik nik horri ez diot boto emango. Baizik eta ikusi behar duguna da, ea Inigo Urkulluz gain, beste norbaitek bere burua hautagai bezala azaltzen duen inbestidura saio hortan. Eta hor ikusiko da, hori hola baldin bada, zeinek zein ematen dion botua, edo nori ez dion ematen botua, ze badago aukera inori ez emateko, ezta. Hortaz, printzipioz eta Euskal Herria Bildu bigarren indarra izanik, esan beharko du, bere kandidatoetako bat, hiruak oso zaila izango dulako, bat aurkezten duen lehendakari gaitarako, eta horren arabera, momentu hortan, berak bere buruari emango dion botoa, abstenitu ingo den, Elkarrekin Podemosek zer egingo duen, da hori ikusteke dago, ezta? Orduan hori da lehen da biziko pasua, baina urrengo egunean ja gobernatzen hasi behar da, eta orduan hor ikusi beharko da, ze jarrera hartzen duen bakoitzak, ez bakarrik Eusko Alderdi Jeltzaleak, baizik eta beste alderdik ere ze jarrera hartzen duten Euskal Herriaren edo Euskal Komunitate Autonomoaren kasu honetan gobernagarritasunerako. Eta hor nik uste dut denen beharra dagoela, eta denen hitza entzungo du Eusko Alderdi Jeltzaleak dudarik gabe. Baina lehendakari bat izango da, eta jakin behar dugu Euskal Herria Bilduk lehendakari gairik edo aurkeztuko ote duen Gasteizko Legebiltzarrean, bozketa ematen den egunean, jakinik, momentuan 28 izango lituzkela Alderdi Jeltzaleak eta 18 Euskal Herria Bilduk. Gure lehendakari gaia Arnaldo Otegi da. Hori hasieratik esan dugu eta hori horrela da, ez? Gero argi dago, injustizia baten bitartez inhabilitazioa eman dela, eta orain 3 posibilitate ditugula. Eta kanpainan esan genuen bezala, zetik EH Bilduk zerbait egin baldin badu kanpaina honetan, izan da argi eta garbi hitz egin du hasiera batetik. Argi eta garbi planteatu du, ze motatako akordioak nahi dituen. Eta baita ere planteatu egin du, momentua helduta, oinarriek erabakiko dutela, EH Bilduko oinarriek erabaki egingo dutela, nor aurkezten baldin badugu lehendakari gai bat, eta kasu horretan nor izango litzateke. Baina kasu honetan, gobernagarritasunari buruz hitz egin duzu, eta noski garrantzitsua dela gobernagarritasuna. Kontutan... Arkaitz, eten egingo zaitut, hor Zuloaga plazan dagoeneko Euskal Herria Bilduk bere agerraldia egiteko prest dauka guztia, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, komunikabideak hortxe, hautagai eta koalizioko kideen oso gainean daude, ez ditugu oraindik ikusten, berala ikusteko moduan izango dela pentsatzen dugu, hortxe datoz, argazkiak ere ari zaizki ateratzen, beraz horrek esan ditu, Pello Urizar ikusten dugu, irudiotan, txaloka, jendartean, zaleen artean eta jarraitzaile guztien artean. Esan bezala, Zuloaga plazan, Donostian Santelmo aurrean dago Euskal Herria Bildu jarri da. Eta datozen minutuetan hartuko dute hitza, berriz ere, baldin badatoz behintzat taula gainera, momentuan badirudi gauza geldirik daudela, Arkaitz, esaten ari zinera borobiltzeko. Bai, gobernagarritasunari buruz hitz egiterakoan argi gelditu da legintzaldiaren aurreko legintzaldian zelan akordioetara heldu garen, bai Alderdi Sozialistarekin eta baita ere EAJarekin. Gainera oso lege garrantzitsuetan udalega eta barra da.
EH Bildu akordioetara heltzeko prestotasuna bakartu, eta ere gehiago programa oso zehatz bat du. Baina horretaz aparte, uste dugu eta agerikoa da arazo strukturalak ditugula erabakitzeko eskubidearekin. Ezke, egiten ditugun lege, udalege, egin genuen udalegea eta errekurritu egin digute. Egin genuen etxe bizitza legea eta errekurritu egin digute. Hau da, arazoa ez da bakarrik ze akordioetara helduko garen gobernagarritasuna, baizik eta Madrilek behin eta berriro gure ongizatea baldintzatzen duten legeak betatzen dituenean zer egingo dugu. Errekurtso bat jarri eta zer gehiago, horregatik ikustu dut, zurekin ados nago, zerleku bat gora bera, zenbakiek esaten dutena da, hau da, erabakitzeko eskubidearen alde, eta 57-58 egon gaitezke. Guazen herri akordio horietara heltzera, eta guazen herri hau martxan jartzera. Niri atentzioa daitzen dit, ez da, zuen jenteak beti egi bakarra zuen poltzan egongo balitz bezala ez da. Eta egi bakarra, egi askoa, zuena da. Egia da, orain... Zu esaten duzunean, nire zutu esaten zuen bakarrek erabiltzen. Iruditzen zait. Eta galdetzen duzunean, zer egin nezake, nik erantzungo dizut, zer egin nezake. Ez dago bide bakar bat. Bide bat baino gehiago dago. Egia da arazoak ditugula, egia da gobernu zentralak gehiegitan mozten duela gure eskumena. Egia da zenbait arazo ditugula, baina egia da guk daukagun autogobernua izugarria dela. Eta hori konpontzeko, arazo horiek konpontzeko beste bide bat ere badago, guk planteatzen duguna esaterako. Besteekin, eta da konstituzioa bera aldatzea. Gauza horiek ezinezko bihurtu daitezen. Eta hori da guk eskaintzen duguna, hori beste bide bada. Arazo batzu ditugu, bai. Goazen konpontzen, gure iritziko, hori konpontzen da konstituzioa bera aldatuz, eta gauza horiek ezinezko bihurtuz konstituzio barruan. Baina gobernuan egon zaretenean errekurtsoak ere jarri dituzue. Gobernuan egon zaretenean errekurtsoak jarri dituzue. Gobernuan egon zaretenean ez duzue, bai, konstituzio aldatu zenuten alderdi popularrarekin murrizketa jarri alizateko. Begira, alderdi sozialista plantean konstituzioa aldatzeko proposamena orain egin du eta ez duela 10 urte. Eta duela 10 urtera begiretzen badugu, zuren kerizpea iluna da. Eta gure proposamena egia da, lehen ez genu hori proposatu eta proposatu hori. Lege organiko bat, hau da, estatutua betetzeko konstituzioa ez da aldatu behar. Egin behar dena da lege hori bete. Punto. Eta hortik aurrera, herri honek aspaldi adierazi du tope hori txikia zaiola. Zapata horia txiki gehatu zaiola herri honi. Eta beste taila bateko zapata bat behar duela. Eta hortanko beste adostasun batzu bilatu daitezke. Eta autogobernu batzorde bat egon da parlamentuan da ikusi dugu batzuen jarrera zein izan dan hortan. Eta zeinek jarri duen benetan daukan guztia horren alde. Eta argi dago baita ere itxu izatea dela emaitza hauek ikusi. Eta ez baina emaitzak ikuspegi partidu konkretu. Baizik eta orokorrean hartuta argazki bat ematen digute. Eta argazki hori da herri honek ze jarrera nagusi duen. Momentu honetan, konstituzionalismo tradizionala 22an baldin badago, irakurketa bat beharko luke beraien partetik, zuen partetik. Zergatik guk gizarte honetan daukagu hain leku txikia? Juancho, itxoitxan andoni, Juancho nintzen mogu dugu eta berzen etorriko gara. Egia da, guantzen entzuten nintzen diagnostiko batzuk edo gauz batzuk egitazko dira, edo ados gaudela, adibidez, estatutua bete behar dela, edo konstituzioa aldatu behar dela, baina harrigarria bitzen zait, eta oso kredibilidade gutxi dauka, soetik datorren norbaitek esatea, ez? Ze aipatu den bezala, ez dute sekulan bete, eta bete izan du, eta gobernuan egon direnean, bai Madriden, edo bai gobernuan Eusko Jaurlaritzan, edo Foru Aldundetan, ez dute sekulan egin ezer horren alde, ez? Hori esan da gero baita ere, entzuten da asko, erabakitzeko eskubideari buruzko aipamenak, edo aipamenak, ez? Orduan, hor ere, ikusi behar da zertarako. Nik zaila ikusten dut PNV-en aldetikan, edo PNV-rekin egitea, akordio bat egitea horren inguruan. Ze ikusten duguna da, PNV-ak mugatzen duela herri mailara bakarrikan, eta ez duela ireki nahi beste arlo batzuetara, gizarte arloetara, udal arlora, osasunari buruz, modelo energetikoari buruz. Orduan, gauza batzu hitz egiten da, bakoitzak nahi du moduan planteatzen du,
aberasgarria da eztabaida egotea, baina, bueno, nik uste dutena da, eztabaida hor irekia dagoela, erabakitzeko eskubideari buruz oso irekia dagoela. Bizkaiako eserleku hori dantzan daukagu, badakizu Euskal Herria Bilduren eta Euskal Herria Jeltzaleen artean, momenton 28 boturen aldearekin Euskal Herria Jeltzaleantza izango litzateke. Bitartean Gasteizen Kantziller Aiala hotelean Alfonso Alonso Alderdi Popularreko buruak egingo du berehala agerraldia. Queridas amigas, queridos amigos, hemos sacado un magnífico resultado en Euskadi. Hoy hemos visto el inicio de la recuperación del Partido Popular, de la fuerza del Partido Popular, de la capacidad del Partido Popular para ganar en todas partes. Quiero destacaros, como soy el presidente del PP de Álava, quiero destacaros un par de datos. Hemos vuelto a sacar los 5 escaños que tuvimos hace 4 años, a pesar de todas las dificultades y el contexto tan complicado que hemos vivido. Hemos pasado de ser la 4ª fuerza hace 4 años a ser la 2ª fuerza en este momento. Y eso significa que empieza un proyecto, que tenemos un futuro fantástico, el nuevo proyecto del Partido Popular del País Vasco, encabezado por Alfonso Alonso. Bueno, muchas gracias. Muchas gracias. Voy a intentar ser breve. Y quería deciros, en primer lugar, que efectivamente yo estoy muy contento con los resultados que hemos obtenido en las elecciones, con cómo hemos mantenido nuestras posiciones en un día que era complicado, que era un día difícil. Hemos estado además a punto también de sacar el 10º escaño por Vizcaya, pero hemos mantenido muy bien el resultado y hoy el Partido Popular es mucho más fuerte de lo que era ayer. Y yo estoy muy orgulloso de este partido, muy orgulloso de pertenecer a él y muy orgulloso de poder estar hoy con todos vosotros. Así que muchas gracias a los interventores y apoderados, a todos los que habéis estado trabajando cada día de campaña, a todos los que también nos siguen, pero que nos han estado apoyando en las redes, nos han estado dando fuerza. Creo que hemos cumplido. Tenemos derecho a sentirnos satisfechos y también tenemos la obligación de ser extraordinariamente responsables a partir de ahora. Y yo quiero deciros que este es un punto de arranque para una alternativa constitucional en el País Vasco que va a crecer, que es la alternativa de libertad que representa el Partido Popular, que tenéis mi compromiso, que con este apoyo y esta base vamos a hacer grandes cosas también aquí y que utilizaremos nuestros votos con inteligencia, para que aquí haya garantía de estabilidad, para que aquí haya garantía de progreso y para que aquí haya garantía de una unión entre Euskadi y España dentro de un proyecto común europeo, que es lo que hemos defendido a lo largo de esta campaña. Alfonso Alonso eta Javier de Andrés oso pozik ikusten ditugu, 10-etik 9 jaitsiko da euren parte hartzea datorren legebiltzarrean, datorren legegintzaldean. Esan du gainera Alonso jaunak, Arabatik edo Araban oinarrituta Euskadiko PPren proiektu berriari ekingo diotela, konstituziozaleen bermea zela ere esan zuen kanpaina garaian, eta oraintxe entzun duzuen bezala, Euskadi eta Espainian arteko lotura bermatzera dator Alfonso Alonso Alderdi Popularreko hautagaia edo zerrendaburua, Arabako zerrendaburua. Xavier, Alfonso Alonso jaunak 4 urtetan jarraituko du legebiltzarrean egoten, ala agian Madrilera joango da? Bueno, Alfonso Alonso Euskadiko Alderdi Popularren presidentaren konpromisoa Euskadirekin da benetakoa eta hemen egoteko, eta berak esan du ez bakarrik orain, baizik eta kanpainan zehar, berak du konpromisoa hemengo alternatiba, hemengo Alderdi Popularra benetako alternatiba izateko abertzale indarren aurka. Beraz, hor bere konpromisoa sendoa da
eta hor egongo da Alfonso Alonsoren konpromisoa mantenduko da ziur. Eta beno, egia da, gure ustez hor valorazio orokor bat eginez, gure ustez pozik egoteko arrazoiak baditugu, ze berriro behin ere inkesten aurreikuspenak ez dira. Bete gaur bertan egindako inkesta horretan 7-8 ezer aurreikuspena zen 7-8 eserleku ateratzea eta 9 atera dira. Beraz, alde horretatik mantendu eginda oso gutxigatik 10. eserleku hori ez da antza denez, ikusi itxaron egin beharko da. Bizkaian diot, bai. Ea 10. hori azkenean lortzen da, baina oso ikusita egoera baita ere Espainia mailan eta hemen geneukan egoera ez da erraza izan. Baita ere, lidergo berria dugu, Alfonso Alonsoarena, Euskadi mailan, eta zen erraza proiektu berri hori aurkeztea eta herritarren konfiantza berriro eukitzea, eta lortu dugu hori. Beraz, valorazio hori egiteko posiblea da. Horren gutxi arte, zueneko konexionetara joan garen arte, aritu gara hizketan nola Espainiako gobernuak errekurtsa jartzen dizkion, legebiltzarron hartutako arauei eta legei, Alderdi Popularrak Espainiako gobernuan bere lekua berriz ere egiten baldin badu, eta dozen 4 urtetan ere bide bereti jarraituko du Espainiako gobernuak? Ez, Espainiako gobernuaren eginkizuna da legea betetzea, leku guztietan. Autonomia guztietan eta Euskadin ere. Eta beraz, hor egongo da adi eta aztertzen legea betetzen den autonomia eta gobernu autonomiko guztietan. Eta betetzen ez bada, errekurtsoak egongo dira legea betetzeko, baina hori bakarrik. Ez arrazoi, ez dakit, rezentralizazio hitza aipatzen da askotan, eta gure ustez hori gezurra zatea da. Espainiako gobernuaren, Rajoyren gobernuaren presidentearen asmoa ez da rezentralizatzea, ezer. Da autonomia betetzea, baina bakarrik hori bai, legeak betetzen. Doni? Bai, lehenengo gauza bat zertu baritzu begira, dizut onartzen, ezin dizut onartu. Zuk esan duzunean guk gobernatu genuela. Begira, hemen Alderdi Sozialistaren Euskadiko gobernu bat izan genuen, lehendakari batekin, eta autogobernua beste edo gehiago defendiatu izan zuen gobernua izan zen Patxi López lehendakariarena. Eta horregatik ganera, hainbat rekurso jarri zituen gobernu horrek, eta inok baino gehiago indar handiagoz defendatu izan zuen rekurso horik, rekorterik ez egitea, zerean osasun arloan kopagorik ez jartzea, eta beraz, hitzak zikeran kritika onartzekoa da, baina bizka bat neurtu, eta zuri erantzun izun, begira, egia da, hemen rekurso pilo bat ditugu eta bi aldetakoa dira ganera, gobernu zentralak, komunidade autonomei eta komunidade autonomoetatik gobernu zentraletara, hemen rekursos josita daukagu. Alemanian aldiz, hemengo 10 ez dira heltzen. Horrek zer esan nahi du, zerbait ez daukagu ondo. Zerbait ez daukagu ondo. Egunero bata besteari rekursoa botaka baldin badabil, eta legezkoa da rekursoak egitea. Batetik eta bestetik, eta bietatik egiten dira. Eta seguruenik horrek esan nahi du, zerbait konpondu beharko dugu. Zerbait aldatu beharko da, aukera hori egon ez dadin, utzune horiek argi geratu daitezen, ezta? Eta funtseskoa, badakizu zein da, bi esalditan esan da, federazioetan definitzen da, gobernu zentralen federalen zerak egiteko zeintu diren, eta enparadu guztiak lurraldetakoa dira. Punto eta parte. Hemen hori nazia daukago. Onartuko nuke rekursoak legala dira, noski legala dira. Onartuko nuke nola baita beste hori bizitza politikoaren parte dela, baldin eta epailea benetan kasu bakoitzean neutrala balitz. Baina zuk dakizu auzitegi konstituzionala etxeko parte dela, beti. Beti. Eta hori da azken batean arbitroak talde baten alde egitea bezalaxe. Epaitegi konstituzionala da rekursoak bezain besteko arazo momentu honetan. Esaterako, begira, nik proposamenta egin nizeko personala da, eta Europan agizko kontua. Iruditzen zezu egoki litzatekela Euskadik errekursoa jartzen badio gobernu zentralari, gobernu zentralak Euskadiri auzi horretan konstituzionalak gure lurraldeak Euskadik ere bere epailea sartzea. Horrelako gauzak Europan egiten dira. Ezinezko direna. Hoiek dira eztabaidatu nahi ditugunak eta aldatu. Horregatik, geroz eta arrazoi gehiago ematen dit pentsatzeak, geroz eta estadu tresna gehiago behar ditugula herri honetan hobeto bizitzeko, ez hobeto bizitzeko,
hobeto litzaituke gure epaitegiak guk kudeatuko bagenitu. Bueno, danetari daukagu. Azkenean Gernikako estatutuaren arazo nagusia da bermea nahikoa ez duela, ez? Lege organiko bada, ez da betetzen hor bermea arazoren badago nomaiten. Utsunea daude. Ez dago argi gure sistemaren ahulezia da gehiago. Ez dago argi noraino heltzen den bata eta noraino den bestea. Hori, federazioetan askoz argiago geratzen da, blindatuta geratzen dira, lurraldeen kompetentzia zeintu diren, eta administrazio zentrala ezin daiteke sartu. Horregatik, ala ere arrazotxoak egoten dira, horregatik dago hain rekurso gutxi Alemanian, eta hemen egunero rekursokari gara. Estatu federala bai ala ez orduan. Hoeta marrute ukidut, estatu federala egiteko eta oindik ez dute ez da oinarri babera ere. Ez kontua da, ez esan duzu estatu tresna, ez dugu estatu tresna, estatu bat behar dugu. Bueno, lehen da bizit tresna behar ditugu. Estatu propio bat behar dugu, eta hau ez da... Hau gizan dute ezin esko dela, Hau ez da kompetentzien kontu bat. Hau ez da auzi juridiko bat. Hau ez da auzi politiko bat da. Hau auzi politiko bat. Zeratik, azkenean, estatuaren egitura guztiak erabat politizatuta daudelako. Berak esan komentatu den bezala, azkenean, konstituzionalera jotzen dugunean, bueno, argi eta garbi badakigu zer topatuko duen. Hau ez da gauza juridiko bat, hau ez da arazo tekniko bat, hau arazo politiko bat da. Eta ikusi duguna izan da, azken urteetan, bai alde batetik alderdi sozialistaren gobernua eta gehien bat alderdi popularraren gobernuak egin dutela izan da, erreforma strukturalak martxan jarri dituzte, abian jarri egin dituzte, eta ditugun, herri bezala ditugun, estatutuak ematen zizkigun ahalmen batzuk, berez ezin ditugu, praktikan ezin ditugu bete. Hau da, estatutua gaur egun dagoen egoera, ia hilzorian dago, beraz beste tresna batzu. Ezin dugu etxe bizitza lege bat izan. Basaurin ezin dugu galdeketa bat egin. Basaurin ezin dugu herri galdeketa bat eginea plan orokor plan irigintza plan baten inguruan. Urkijok eta estatuaren abokatuak legintzaldi honetan ia 1000 rekurtso jarri dizkidago. Legea bete zuek, legeak aldatu egiten dituzue, birzentralizatu egiten duzue, eta gero esatu zue, legea betetzeko. Arazo estrukturala, arazo politikoa da. Horregatik, berrio esaten dut, ikusten baldin badugu zein den legebiltzar berri honek, ematen dizkigun aritmetikak, herri akordioak, erabakitzeko eskubidean oinarritutako herri akordioak martxan jartzeko, nahikoak dira. Estatu tresna horiek lortzeko, eta gure helburua estatu propio bat izatea da, baina hori baldin badugu martxan jartzen, eta argi dago alderdi sozialista ez dagoela bide hori egiteko zetik ez dago erabakitzeko eskubidearen alde, ezingo dugu aurrera. Zuen erabakitzeko eskubidearen alde ez gaude eta eskara sekula santan egongo. Baina gehiagikeriak alde batera utzi behar dira. Batetik. Jendeak erabakitzea ez da gehiagikeria bat. Ez, gehiagikeriak hitzetan, begira, zuri hasten zaizu, gaur egun, soberatasun absolutorik ez dagoela Europan behintzat. Azten zaizu, gauza askotan, gure erabakiak baldintzapetua daudela Europan esaterako. Egia da, zuek Europan egon nahi duzuen edo ez dakigu. Sartu ginean ezineten horren aldeko. Ez dakigu, baina esan. Hori zeinek esan dizu, Andoni, gu ez ginen horren aldeko. Ez zu, ez. Horri harin atzaio, ez, zuri. Arkaitzi. Bildu existitzen zan. Lelokeriarik ez esan. Eta gero, egia da arazo politikoa dela. Egia da. Gizarte eredu bat erabakitzea arazo politikoa da, baina begira. Lelokeri guztiak alde batera utzita, gaur... Andoni, eten berriz ere zuzenean guazelako, lehen dakaritzeko datu dauzkagu, Xavier, eta zuk hartu behar duzu hitza, Andoni, barkatu. Xavier. Eta 23 minutu dira, Eusko Legebiltzarrerako Estefania Beltrán de Heredia entzun behar dugu, datuak ematen. Eta ia 100% dago. A falta tan solo de los votos por correo del extranjero y casi con el 100% escrutado, el Parlamento Vasco queda conformado de la siguiente manera. Euskal Autonomia Erkidegoko Legebiltzarra horrela osatuko da. Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 29 jarleku, 29 escaños. Euskal Herria Bildu, 17 jarleku, 17 escaños.
Elkarrekin Podemos, 11 jarleku, 11 escaños. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, 9 jarleku, 9 escaños. Partido Popular, 9 jarleku, 9 escaños. Abstentzioa, 38. La abstención ha sido del 38%. Lurraldez lurralde, hausek dira emaitzak. Por territorios, el resultado: Araba, en el territorio histórico de Álava, con el 100% de los votos escrutados. EAJ, PNV, Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 8 jarleku. Euskal Herria Bildu, 5 jarleku, 5 escaños. Elkarrekin Podemos, 4 jarleku, 4 escaños. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, 3 jarleku, 3 escaños. Partido Popular, 5 jarleku, 5 escaños. La abstención ha sido del 39%. Abstentzioa, 39 izan da. Bizkaian, en el territorio histórico de Vizcaya, el resultado ha sido Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 12 jarleku, 12 escaños. Euskal Herria Bildu, 4 jarleku, 4 escaños. Elkarrekin Podemos, 4 jarleku, 4 escaños. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, 3 jarleku, 3 escaños. Y Partido Popular, 2 jarleku, 2 escaños. Abstentzioa, 37. La abstención ha sido del 37%. Guipúzcoa, en el territorio histórico de Guipúzcoa, el resultado: Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, 9 jarleku, 9 escaños. Euskal Herria Bildu, 8 jarleku, 8 escaños. Elkarrekin Podemos, 3 jarleku, 3 escaños. Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, 3 jarleku, 3 escaños. Y Partido Popular, 2 jarleku, 2 escaños. Abstentzioa, 38 izan da. La abstención ha sido del 38%. Como ya he mencionado, el escrutinio definitivo queda a falta de contabilizar los votos por correo emitidos desde el extranjero y las últimas mesas de Amorebieta. En cualquier caso, y para tener una fotografía lo más exacta posible de cuál será la nueva composición del Parlamento, les muestro la situación actual en la que se queda el último escaño en cada uno de los 3 territorios. En Álava, el escaño número 25, en estos momentos atribuido a Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, por 1.616 votos sobre el Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra. En Vizcaya, el último escaño, el número 25, está atribuido a Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Nacionalista Vasco, con 112 votos de diferencia respecto a Euskal Herria Bildu. Y en Guipúzcoa, el último escaño está atribuido a Euskal Herria Bildu por 752 votos en relación con Elkarrekin Podemos. Esto es todo por mi parte. Les recuerdo que pueden seguir todos los pormenores de esta jornada del final de... Datu gehiago eta xe berela emango dizkizuegu denak apuntatu ahal izateko. Baina Donostira jo behar dugu, Arnaldo Otegi Oltza gainean da, lehendabiziko balorazio egingo du Euskal Herria Bilduk. Mila esker etortzeagatik. Gaurko honetan zorioneko gaua dauka ezker soberanistak Euskal Herrian. Baina hasi baino lehenago lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet. Lehenik eta behin Alfonso Sastre eta nire inhabilitazioaren aurrean bere sinadura egin zuten guztiei. Baita ere, nirekin batera aditu lanak egin zituen pertsona guztiei eta beren lana eskertu nahi dut. Eta nola ez, lehenik eta behin gugurapena kartzelan zaudeten guztioi, senidei eta erbestean zaudeten guztioi.
orain dela 2-3 hilabete batzuen ametsa zen ezker soberanista desagertuko zela herri honetan. Laugarren indarra bilakatuta, definitiboki independentismak eta ezker independentistak ez lukela eukiko etorkizunik herri honetan. Babeitu, bigarren indarra gera, 230.000 boto inguru, 17 eskaino, eta oraindik 18. jokoan. Oraindik 18. jokoan. Beraz, alternatiba herri honetan ezkerreko independentismoa da. Alternatiba herri honetan EH Bildu da. Eta bai, zorionduko dugu Eusko Alderdi Jeltzalea irabazi duelako. Baina garbi daukaguna da que el asalto a los cielos en 4 años empieza esta noche de la mano de la izquierda soberanista. A todos aquellos que en Madrid soñabais con el definitivo entierro de la izquierda independentista, segunda fuerza, 225.000 votos, 17 escaños y el 18 jugándonoslo todavía. Aquí estamos más fuertes que nunca para deciros que este es nuestro techo por abajo, que el asalto a los cielos comienza desde el día de hoy. Eta gaur, zorioni beroena eta eskerrak bozka eman diguzuen guztioi. Gaur gauza handi bat egin dugu. Oso emaitza txarretik gentozen, oso bajutik gentozen, ia lurra jota eta botoak importanteak dira, eskainoak importanteak dira, baina hori baino importanteagoa da zuen arpegiak ikustea, barrea ikustea, ilusioa ikustea. Y esto no ha hecho más que empezar. Otra vez, esto no ha hecho más que empezar. Baina gaur, serio jartzeko ere eguna bada. Kanpaina elektoralean esan dugu, eta gaur konfirmatu eginda. Konfirmatu argi eta garbi gainera. Lo hemos dicho a través de nuestros actos y mítines durante toda la campaña electoral y hoy se ha confirmado. 57 o 58, que repito, el nuestro todavía va a estar en danza con el voto por correo del extranjero. Ya veremos de parte de quién cae. Pero son 57 o 58 escaños de 75 los que dicen que esto es una nación con derecho a decidir. 57 de 75. Eta beraz, esos que nos hablan de grandes mayorías y de mayorías transversales ya tienen una aquí. 57-58 de 75. Y también tenemos que decir que somos fuertes los que planteamos que los recortes sociales se tienen que terminar en este país. Y por lo tanto yo hoy le hago una invitación al Partido Nacionalista Vasco. Puede repetir, si le dan los números, repito, todavía hay uno en juego. Puede repetir una legislatura con el PSOE de bicicleta estática, no atendiendo a los problemas del país. Puede optar por eso. O por una mayoría si no le dieran los números de PSOE, PP y PNV. Se me olvida el PNV siempre, tengo algún problema aquí. Y mira que los votos me lo recuerdan permanentemente. Baina hori da PNVk egin behar duen autua. Hori da. Eta gu konbentzituta gaude herri honetako gehiengoak garbi duela. La mayoría de este país tiene claro con qué mayoría quiere que apueste el Partido Nacionalista Vasco. Hoy volvemos a poner nuestras manos y a ofrecer nuestras manos, porque nosotros no cambiamos en función de los resultados. Hemos mantenido que lo mejor para el país es una gran mayoría que consolide un gobierno de progreso en lo nacional y en lo social, y hoy volvemos a hacer la misma oferta. Hori posible da, eta zuen ardura da, hori egitea ero ez. Beraz, berriz ere, solemneki, seriotasun guztiarekin esaten dugu, hemen posible da, ibilbide horri bat, burujabetzaren aldeko ibilbide horri bat sustengatuko duen gobernu bat, 57-65, hemen posible da, rekorte eta murrizketa sozialen aurkako politika egitea, gehiengoa dago,
hemen posible da, gobernu bat euskal preso guztien askatasuna exigituko duena, hemen posible da. Eta beraz, zuei dagokizue autua egitea. Beraz, mila esker guztioi, historia egin dugu, algunos ya nos daban por enterrados, Hace apenas 2 meses nos daban por enterrados. Éramos la política vieja, el pasado y no sabemos cuántas cosas más. Pues hoy este país ha vuelto a demostrar que lejos de ser el pasado, nosotros los independentistas de izquierda somos presente y sobre todo somos futuro en este país. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Arnaldo Otegiren hitzak gustora eta harro eta beste behin kanpainan bezalaxe Euskal Alderdi Jeltzaleari eta Podemosi ere eskua luzatuta eta ikusiko dugu gonbite horri nola heltzen dion Euskal Alderdi Jeltzaleak izan ere bertara jo behar dugu, Sabin Etxean oraintxe egingo dute agerraldia, lehen burukideak ikusi ditugu, beraien arteko bilera egiten, segurazki emaitzak hausnartu eta ondorengo hitzaldia prestatzen, eta hortxe ikusi ditugu Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea eta aldamenean Iñigo Urkullu EAJaren lehendakarigaia bata bestearen atzetik, jende aurrera euren alderdikideen gana. Areto nagusira gerturatzen, eta une batetik bestera hasiko dira hizketan eta beraien balorazio egiten. Txaloka hartu dituzte jarraitzaileek, euren alderdikideek eta Iñigo Urkulluri lehendakari oihu eginaz, zuzeneko irudiak Sabin Etxean, eta une batetik bestera hartuko dute hitza Iñigo Urkullu berak, lehendakarigaiak, EAJaren lehendakarigaiak, eta segurazki Andoni Ortuzarrek ere hitz egingo du. Josu Erkoreka bertan dira eta holtza betetzen ari da, txalo artean, pozarren gogoan izan, 29 eserleku lortu dituztela. Orain dela 4 urte baino, 2 gehiago eta 3 lurraldetan, 3 herrialdetan lortu dute garaipena. Pozarren jeltzaleak, ikusi besterik ez dago, irudi oso esanguratsua. Andoni Ortuzarrek Iñigo Urkulluren eskuin eskuari heldu eta garaipena ospatzeko keinua, arreta eta jakimina handia argazkilariz betea. Jendetzaren lehendabiziko lerro hori eta txaloka ikusten duzuenez, euforia betean jeltzaleak hasiera batean uste zutena baino, emaitza hobea lortu dutelako. Aurreko astean bertan, Euskal Telebistan egindako elkarrizketan, zur segurazki, Iñigo Urkullu lehendakarigaiak esan zuen, 24 eserleku lortu ezkero gustora egongo litzatekela. Gustora ez, pozarren daude, Andoni Ortuzarrek hartuko du hitza. Gabon. Gau on. Gabon. Bueno, hastera goaz. Bueno, gaurko emaitzak ezagutu eta gero zera esan behar dugu. Eusko Alderdi Jeltzalea harro sentitzen da lortutako emaitzaz. Harro. Hogeita bederatzi eserleku hauek harrotasunez, baina apaltasunez eta erantzunkizunez hartzen ditugu. Eskerrik asko, Euskadi, zuen babesa horren argi eta garbi azaltzeagatik. Eskerrik asko, benetan, eskerrik asko. Eta eskerrik asko bereziak Eusko Alderdi Jeltzaleari eman diozuen guztioi botoa. Eskerrik asko. Dana dala Euskal Gizarte osoa zoriondu behar dugu. Eta beste alderdiak ere gaurko hauteskundeak normaltasun demokratikoan ospatu direlako. Normaltasunean eta bakean. Gaurko emaitzek zera usten dute argita garbi. Euskadi desberdina da.
Euskadi desberdina da eta gaur argi eta garbi geratu eginda. Eta gauzak egiteko modu desberdina daukagu. Eta hori argi eta garbi ere geratu da. Argi eta garbi. Herri honek aurrera begiratu nahi du. Etorkizunari begiratu nahi dio. Eusko Alderdi Jeltzalea gauza izango da emaitza hauek apaltasunez eta ardura osoz kudeatzeko. Ez ditugu hauteskundeak irabazi oihartutak agertzeko edo dominak bularrean jartzeko. Ez. Hauteskundeak irabazi ditugu gure programa eta gure helburuak aurrera ateratzeko. Aberri bezala hasteko, lana sortzeko, lan gehiago eta lan hobea. Industria bultzatzeko, zerbitzu sozialak bermatzeko eta hobetzeko, bizikidetza eta pakea sendotzeko, eta autogobernua sakontzeko. Zertarako, gero eta askatasun gehiagoz erabaki ahal izateko geure etorkizuna. Gaur, garapena ospatuko dugu noski, baina bihar goizez lanari ekingo diogu. Euskadi Buru Batzarrak lehendakariarekin batera bihar bertan erabakiak hartuko ditu. Ez dago galtzeko denborarik. Alderdi guztiekin hitz egiteko prest gaude. Eta horrela egingo dugu euskal erakundeak ahalik eta arinen eratzeko. Hori da gure konpromisoa. Hau da Eusko Alderdi Jeltzalearen hitza. Bueno, conocidos los datos del escrutinio de estas elecciones celebradas hoy, el Partido Nacionalista Vasco se siente orgulloso del resultado obtenido. Recibimos los 29 parlamentarios con tanto orgullo como humildad y responsabilidad, eso sí. En primer lugar, queremos felicitar al conjunto de la sociedad vasca y con ella especialmente a todas las formaciones políticas que han comparecido en estos comicios. Todos en conjunto hemos demostrado que el diálogo, el contraste de ideas en este país está por encima de cualquier opción de bloqueo, de la confrontación o de la disputa estéril en política. Y la sociedad vasca ha respaldado esta forma de hacer que nos diferencia a todos los vascos y vascas. Este país ha demostrado que está hoy por la estabilidad. Este país ha demostrado hoy que quiere seguir adelante, que quiere mirar... Gutxi asko, lehen euskera esandakoa orain gaztelera esaten ari da Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea, pozarren nola ez, eta lehen ikusi duzu lehiatilatxo batean EAJ-ko kideek beraien agerraldi egin dutenean Idoia Mendia, PSeko lehendakari gai eta Euskadiko Alderdi Sozialistaren idazkari nagusia berare agertu da prentsaurrean. Ezin izan ditugu biak aldi berean eskaini, baina orain eskainiko dizuegu Idoia Mendiak egin duen balorazioa emaitzen inguruan. Bueno, comparecemos para hacer una primera valoración de los resultados de las autonómicas que hemos celebrado hoy. Y mi primer mensaje quiero que sea de agradecimiento a la ciudadanía vasca que ha confiado en nosotros y sobre todo también agradecimiento por la normalidad con la que se ha desarrollado esta jornada electoral. Lo primero que tengo que decir es que no es el resultado que esperábamos obtener en estas elecciones, pero sí es un resultado que valoramos en sus justos términos, por los efectos que suponen la irrupción de las nuevas fuerzas y por la baja participación que ha marcado toda la jornada electoral. La ciudadanía ha sido llamada a participar en unas elecciones por tercera vez en 9 meses y en un escenario político muy convulso en toda España. Y creo que es reseñable que, a pesar del cierto hartazgo, que a pesar de todo el ruido que nos rodea, los vascos y las vascas han ido a votar y lo han hecho con responsabilidad. Hace escasos minutos me he dirigido también a Iñigo Urkullu para felicitarle por los resultados que ha obtenido en estas elecciones. Euskal Gizarteak hitz egin du eta bere botoekin legebiltzar plural bat marraztu egin du.
euskal gizartearen pluraltasunaren izpilu den legebiltzar bat. Alderdi jeltzaleak hauteskundeak irabazi ditu. Baina legebiltzarreko alderdi desberdinei dagokigu lan egitea euskal gizarteak dituen erronkei aurre egiteko. Eta hemen ditugu 9 legebiltzarkide sozialista Euskadin zerbitzu publikoak defendatzeko, desberdintasunei aurre egiteko, kalitatezko enplegua sortzeko eta ezberdinen arteko elkarbizitza sustatzeko. Emaitza txarrak izan ditugu, argi dago, baina 9 legebiltzarkide ditugu hemen. Euskadi justu eta solidariago bat eraikitzeko buru belarri lan egingo duten 9 sozialista. Por la entrada de nuevos partidos, por la recomposición del mapa político, por las dudas de la gobernabilidad en España, han sido estas unas elecciones muy novedosas, la verdad, que abren también un escenario muy novedoso en la próxima legislatura en el Parlamento Vasco. La ciudadanía vasca ha situado al Partido Nacionalista Vasco como ganador de estas elecciones, pero también es verdad que ha dibujado un reparto de escaños muy segmentado que obliga al conjunto de los partidos vascos a dialogar y a buscar acuerdos. Orain alderdi guztiak ere euren balorazioak egiten ari dira, gehientsuenak pozarren ikusi ditugu, EAJko kideak eta baita Euskal Herria Bilduko agintari eta jarraitzaileak Donostiako Zuluaga plazan, oraindik ere jendea aurrean azalpenak ematen jarraitzen dute, batzuk Donostian, besteak Bilbon, euskeraz eta gazteleraz, eta lehendabiziko balorazio behintzat egin dute, gogoan izan zein emaitza lortu dituzten bi alderdi abertzale horiek. Euskadiko alderdi jeltzaleak irabazi ditu 29 lortuta eta oraingoz 17 ditu Euskal Herria Bilduk. Arnaldo Otegik behin eta berriro esan du oraindik jokoan dagoela bat eta litekena dela 18 izatea, eta bere hitzaldian beste behinera hauteskunde kanpainan egin bezala eskua luzatu die. Akordio handietarako aukera egon badagoela, orain eta hemen egon badagoela, eta horretarako aukera luzatu die eta gonbitea luzatu die Arnaldo Otegik bere hitzaldian. Harrotasunez eta apaltasunez hartuko dutela bestalde Euskadiko herritarrek, Euskal Autonomia Erkidegoko herritarrek Euskal Alderdi Jeltzaleari emandako konfiantza guztia. Zuzeneko irudia ikusten ari zarete, oraindik Andoni Ortuzar ari da hizketan Sabin etxean egin duten lehendabiziko agerraldi horretan, eta jarraitzailea ikusten ditugu, Oholtzaren aurrekalde horretan Donostian Zuloaga plazan, Donostian Santelmo museoaren aldamenean dagoen horretan, han elkartu baititu. Euskal Herria Bilduk bere jarraitzaile guztiak eta lehendabiziko agerraldian Arnaldo Otegi pozarren ikusi dugu eta emaitzen lehendabiziko balorazio egin du. Idoia Mendiek ere hitz egin du eta ark zintz onartu du ez direla hauek izan beraiek espero zituzten emaitzak. Gogoan izan aurreko legealdian 16 eserleku izan dituzte, orain honetan 7 galdu egin dituzte. Honen bestez eta datuak ere baditugu, 100 zenbauta dago eta xex emango dizkizuegu denak ere gogoan hartzeko moduan edo gutxienez barkatza eta horri bat hartu eta behar bezala apuntatzeko moduan. Hortxe duzue 100 zenbatuta Euskal Alderdi Jeltzaleak Araile 29 eserlekurekin. 17 Euskal Herria Bilduk, 11 Elkarrekin Podemosek eta 9 Alderdi Sozialistak eta Alderdi Popularrak. Inigo Urkulluk hartuko du hitza, berriro Sabin etxeara joko dugu. Inigo Urkullu EAJaren lehendakari gaia, Oholtza gainean mikrofon aurrean bere lehendabiziko hitzak entzun behar ditugu. Gabon eta eskerrik asko. Eskerrik asko Euskal Gizarteari. Eskerrik asko Eusko Alderdi Jeltzaleari. Eskerrik asko Andoni. Hauteskundeak normaltasun osoz garatu dira. Eta Euskal Gizarteari eskertu nahi diot jarrera eta parte hartzea. Alderdi politiko ezberdinen artean kanpaina garbia egin dugu. Denei nire esker ona. Gaur gizarteak etorkizunari begira hautatu du. Ondo dakigu denon laguntza eta lankidetza beharrezkoa izango dela gizartearen helburu nahi eta eskariei behar bezala erantzuteko. Ideien kanpaina bizi izan dugu. Eta orain ideia horiek aurrera eramateko denon arteko elkarrizketa eta elkarlana beharrezkoa izango da.
Eusko Alderdi Jeltzaleak kanpaina eredugarria egin du. Emaitzak biztan dira. Zorionak Eusko Alderdi Jeltzaleari egin duzuen lana izugarria izan da. Eskerrik asko, Euskadi eraikitzen jarraituko dugu. Mi primer agradecimiento es para la sociedad vasca por su comportamiento impecable. Han sido unas elecciones de normalidad política plena y la sociedad ha hecho una apuesta por el futuro. Quiero agradecer al resto de candidatas y candidatos su contribución a que hayamos tenido en Euskadi una campaña y una jornada electoral de normalidad. Felicito a todas y todos los parlamentarios electos. Espero que los partidos políticos vascos podamos seguir hablando con franqueza y dialogando con espíritu constructivo. Esta noche comienza el camino de la formación del próximo gobierno y va a seguir siendo necesario el diálogo y el acuerdo. Asumo la responsabilidad de iniciar la formación del nuevo gobierno vasco. Pozik gaude lortu dugun emaitzarekin. Eusko Alderdi Jeltzaleak jarritako helburua lortu du. Andoni, pozik zaude, pozik gaude, ni ere pozik nago. Konfiantza eskatu dugu eta konfiantza jaso dugu. Ilusio biziz onartzen dugu erronka berria. Eusko Jaurlaritza osatzeko inbestidura saiora aurkeztuko gara. Lana dugu. Prest gaude elkarrizketaren bidea jorratzen jarraitzeko. Gure lehen ahalegina izango da etorkizuneko gobernu sendo eta indartsu bat osatzea. Estoy satisfecho con el resultado electoral. Me siento feliz e ilusionado. Agradezco a la sociedad vasca la confianza que ha vuelto a depositar en el Partido Nacionalista Vasco. Se abren semanas de diálogo político y búsqueda de acuerdos. Nos ponemos a la tarea con todas las formaciones políticas. Nuestro objetivo es propiciar los acuerdos que doten de estabilidad y fortaleza al Gobierno vasco y nos permitan desarrollar un sólido proyecto de futuro para Euskadi. Konpromiso zehatzekin aurkeztu gara. Gaur, konpromiso horiek berretsi nahi ditugu. Hainbat aldiz azpimarratu dugu. Bizi dugun momentua zaila eta erabakigarria dela. Ekonomia arloan eta politikan ere bai. Horregatik, ardura eta erantzunkizun osoz gobernatuko dugu. Autogobernu maila handiagoa behar dugu Euskadin ongizatea bermatzeko. Akordio politiko berri bat landuko dugu. Legebiltzarrean, anitza, ezberdinen artekoa, eta estatuarekin itun politiko berri bat lortu behar dugu, aldebikotasunean oinarrituta eta gure nazio izaera aitortuko duena. Hoy reafirmo los compromisos adquiridos por el Partido Nacionalista Vasco. Hemos comprometido humildad, realismo, verdad y trabajo. He dicho que conozco y reconozco los problemas de la sociedad vasca. Los próximos 4 años van a ser esenciales para el futuro. Van a seguir siendo años de incertidumbre y dificultad. Garbi zegoen eta Inigo Urkulluk argi eta garbi hauzen esan du investidura saiora aurkeztu egingo da. Bilborrokera jo behar dugu Pili Zabala
Elkarrekin Podemoseko lehendakari gaia ari da hizketan. Apoderatu guztiei eskerrak eman nahi dizkiet gaur egin duten lanagatik. Kanpainan parte hartu duten pertsona guztiei, baita bozkatu gaituzten pertsonei ere. Lana zindagizuet lana tinko eta gogotsu egingo dugula, gu gauden tokietan gauzak hobeto doazela ikustarazteko, erakundek hobeto funtzionatuko dute, gardenak izango garelako. Demokrazian aurrera pausoak emango direlako eta gizarte politika hobeak egingo direlako. Emaitza historikoa da, bai, baina ez gara konformatzen. Horregatik ez dugu ospatuko lortu ditugun 11 eskainoak ere. Euskadi hobea nahi dugu, aukera gehiagokin, eskubide gehiagokin, non inor ez den soberan egongo eta gure etorkizuna erabakitzeko aukera izango dugun. Eta hori guztia lortzeko lan gogor egin beharko dugu. Hori da Elkarrekin Podemoseko gizon eta emakume guztiek egingo dugun ardura. Gaurtik aurrera gure herria arduraz errepresentatuko dugu. Erakunde indartsuagoak eta prestatuagoak eraikiko ditugu. Ordezkari onenak izan behar deu eta horretarako erakundetatik kanpo dagoen jendea behar dugu. Gure erronkak hauek izango dira. Gehiengo sozial berri bat osatu, tablero politiko berri bat eraiki eta Euskadin aldaketak gidatzeko gai izan gizarte aurreratuagoa, desberdintasun gutxiagokin, inklusiboagoa eta jasangarriagoa lideratu. Jendeak eskatzen digun eta jendearen mailan egoteko zein politika berriak egin behar ditugun pentsatzeko eguna da gaurkoa. Lana egingo dugu, gizarte politika aurrerakoiak ateratzeko. Behingoz krisi ekonomikotik era justuan ateratzeko. Arlo garrantzitsuenetan desberdin arteko politikak lortzeko apostua egingo dugu. Gizarte politika ugariak daude aurrera ateratzeko eta hori guztia lortzeko gehiengo aurrerakoia izango dugu legebiltzarrean. Ziur gaude horretaz. Indarra handia, animo ikaragarria, etorkizun ezin hobea. Gaur hasten da dana. Aurrera! Como os decía, muy buenas noches a todos y a todas. Du Inigo Urkullu lehendakari gaiak eta Pili Zabalak esan du, ez dutela ospatuko, emaitzak indarrez hartu dira, baina ospakizunek ez da izango. Sabin Etxeara jo behar dugu, Inigo Urkullu, hizketan. Pozik gaude, eskerrik asko.
Y para eso necesitamos a muchísima gente que está fuera de las instituciones. El reto sigue siendo el Alabiak, mismo. zuzeneko irudiak, Pili Zabala alde batean, gazteleraz orain bere jarraitzaileei mezua bidaltzen, poza handirik gabe, ospatzeko gogorik gabe, eta justu txanpon horren aurkia ikus genezake, zuen irudietan eskuinaldean, Inigo Urkullu, lehendakari, oiukaztuz, hartu dute euren jarraitzaileek, eta alaxe agurtu dute bere hitzaldia amaitu duenan. Bilbotik Donostiara egingo dugu, Donostian da Euskal Herria bildu, Arnaldo Otegiren hitzak eta balorazioak entzun ditugu, Pozarren, eta Donostian da Maribela Izarna lankidea, eta hain justu Gipuzkoako zerrendaburuarekin, Maialen, Iriarterekin, Maribel nahi duzunean. Kaixo, bai, hemen txegera Maialen Iriarterekin hain zuzen ere, Gipuzkoako zerrendaburua, eta honen bestez esan dezakegu, parlamentari hautatua zorionak, Maialen? Mila esker, Maribel, eta mila esker boza eman diguten herritar guztioi, eta kanpaina honetan zehar alako ilusioa, eta alako bultzada eman diguten guztioi, zorionak Eusko Alderdi Jeltzaleari dudarik ez dela hauteskundeak irabazi dituelako, eta eskerrik asko bozka eman duten herritar guztiei gaur egin duten harik eta horregatik. Botu errekuperaketa handia izan du EH Bilduk eta azkenean bigarren indar bezala konsolidatu da Eusko Legebiltzarrean hori helburutako bat izan ziteken. Guk kanpaina guztian esan dugu gure asmoa hauteskundeak irabaztea zela, ezta? Gu hauteskundeak irabaztera atera garela, baina egia da sekulako botu errekuperazioa izan dugula, 17 eserleku ditugu une honetan, agian 18 ere izan daitezke, eta era horretara argi geratzen dana da ezker soberanistak momentu batean galdutako guztia errekuperatu egin duela eta indartsu ageri dela berriz ere panorama politikoan eta gurekin kontatu egin beharko dela. Euskal Herria Bildurentzat gaur hasten da etapa berri bat, herri honen lidergoan urratsak emateko, baina era berean hauteskunde kanpainan zehar esan dugun bezala gure eskuak zabalik daude, bai Eusko Alderdi Jeltzalearekin, bai Podemosekin akordio zabalak egiteko. Uste dugu herri honek nahikoa argi esan duela gaur emandako bozekin erabakitzeko eskubidearen alde dagoela, guk erabakitzeko eskubide hori baliatu nahiko genuke herri hau beste leku batera eramateko, herri honek behar dituen erramintak izateko, eta uste dut hori nahiko argi geratu dela. Arnaldo Otegik horren lehen egin duen agerraldian berriz ere insistitu du, kanpaina osoan zehar egin duen bezala intzutzen ere hori izaten zuen. 57-18, 75-ko legebiltzar batetik berak hor insistitu du legebiltzar hau hain zuzen ere autodeterminazioaren aldeko indarren legebiltzarra izango dela. Zenbakiek hala diote, besterik izango da gero, gobernua osatzerakoan zer nolako autu egiten diran, baina nik uste dut herritarrek argi hitz egin dutela, eta herritarrei kasu egitea ere legezkoa eta bidezkoa dela hauteskunde batzuren ostean. Dena den, esan du gainera Arnaldo Otegik eta hor esaldi alatsua izan da, asaltoa, hemen hasten dela zerurako asaltoa, esan enuke, kanpainan zehar behin da berriz entzun diogo entzuzen ere Arnaldo Otegiri esanez, hegemoniko izateko borondatia duela EH Bilduk, oraindikan pixka bat faltako da, ez da? Pixka bat falta da. Zer izango da zerurako asalto hori? Zerurako asaltoa nik pentsatzen dute esan nahi izan duela, lehen esan dizudanaren hildotik, ez da? Guretzako momentu hontan hasten direla 4 urte, 4 urte hauetan iruditzen zaigula Euskal Herria Bilduk egin dezakela bide garrantzitsu bat, izan daitekela herri honen lidertza hartzeko moduko bidea, horretan saiatuko gera, bitarte horretan esan da bezala bideak urratu nahi ditugu legebiltzarrean dauden alderdi politiko guztiekin eta batez ere Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta Podemosekin, eta guk pixkanaka hemendik 4 urteko legebiltzar horretarako bidea hasiko dugu, lantzen, herri lan egiten, herritarrekin lan egiten, beraien kezkak zeintzuk dira jakiten, eta politika egiteko beste modu batzuk ere baliatu nahiko genituzke, ez da izan 4 urteko kontu bat hau. 4 urtero herritarrei etorri eta botoa eskatzen diegun jende talde bat. Ez uste dut, legebiltzarrean lan asko egin behar dugula, badauzkagula horretarako baliabideak 17-18 eserleku horiek ematen dizkigutenak, baina era berean uste dut, hasi behar dugula politika berri bat egiten, herritarrekin, herritarrentzat, eta beraiekin eginez, beraien kezkak jasoz, eta beraiek sentitzen dutena guk ere jasoz, eta gu egiten ari garena beraiei ere kontatuz. 18 oraindik ere zalantza dago Bizkaian, badirudi momentuz behintzat Euskal Alderdi Jeltzalearentzat dela, baina esate baterako postaz bidalitako botoak eta barre kontatu beharko dira.
esan nahi berezia izango luke, 18. hori lortuko balu EH Bildu Bizkaia? Nik uste baietz beti ere hauteskunde batzutan orrunda eserleku lortu gehiago alderdi batentzat edo kasu honetan Euskal Herria bezalako koalizio batentzat aldeko indar gehiago izatea da. Garrantzitsua litzateke gainera guretzako Bizkaian eserleku hori lortzea. Gure lehenengo analisi batean argi geratzen dalako adibidez, Gipuzkoan oso emaitza onak izan ditugula, eutsi diogula oso ondo kontuan izan da Podemos bezalako indar bat sartu dela lehia honetan, ezta? Eta ahulguneak ikusterakoan ere Bizkaia dela guretzako momentu honetan ahulgune horietako bat, Bizkaian eserleku hori lortzea garrantzitsua izango litzateke, baina batez ere, nik uste dut oro har lortu dugun emaitza ona dela, eta emaitza horrekin lan asko egiteko aukera izango dugula, eta hori dela gure helburua, lan asko egitea. Eskerrik asko eta zorionak. Mila esker. Besterik ez, hause izan da Maialen Iriarterekin, Gipuzkoatik hautatu berria den legebiltzarkiderekin izan dugun solasaldia. Aurrera Bilbo. Mila esker, Maribel Aizarna eta Maialen Iriarte, zuzenean Maialen Iriarteren iritziak eta balorazioak, hausnarketa jakin ditugu, eta orain Gasteizerekin behar dugu, Gasteizen baitauka bere gotorlekua eta orain honetan ere emaitzarik onenak bertan lortu ditu Alderdi Popularrak. Javier de Andrés, Alfonso Alonso, lehendakari gaia entzun ditugu, eta haiek lehen behintzat, Arietaren abeina, pozarren ziren, bereik egindako balorazioan. Bai, alaxe da, esan dezakegu okerretik onera egin duen gaua izan dela, Alderdi Popularrarentzat hasiera batean eta lehenbiziko datu ofizialek 7 jarleku ematen ez dizkietelako, inkestek asko jota 8 batira, askenean 9 eskuratu dituzte, 10. ere gertu izan dute, duela 4 urteko datuetatik jarleku edo ordezkari bakarra galduta, amaitu dute gaua Popularrek eta Alderdi Sozialistarekin hemen Euskadin berdinduta, eta zuk ondo azpimarratzen zenuen, eta Alfonso Alonso berak ere, lehendakari gaiak berak ere ala azpimarratu du, bere hitzaldi horretan, Araban zeuzkaten 5 ordezkariak berretsi dituzte, berrirore lortu dituzte, eta jeltzaleen atzetik bigarren indarra da berrirore Alderdi Popularra hemen. Bere hitzaldi horretan Alfonso Alonsok esan du hau inflexio puntu bat izan behar dela Alderdi Popularrarentzat, berrirore hazkundearen bidea hasteko momentua, hemetik aurrera alternatiba konstituzionalista bat eraikitzeko momentua dela Euskadin, eta azkenean, mezu bat izan du baita ere sozialistentzako. Gogoratu die, Popularrek hemen Euskadin gutxi gora bera egoera mantentzea edo onik irtetea lortu dutela, Galizian gehiengo absolutuarekin irabazi dutela, sozialistek berriz, bai Galizian bai hemen Euskadin galera handiak izan dituzte, Alfonso Alonsok esan du, mezu horrek Madrila iritsi behar duela, Pedro Sánchezen gana iritsi behar duela, eta Espainiak bizi duen blokeo egoera horrekin ere amaitu beharra dagoela. Baina esan dagoa, hemen Gasteizen Popularren artean esan dezakegu lasaitu handia eta poza dela orain sentimendu nagusia. Eta pozaren aurpegi eta egoitza gaur Sabin Etxeeta Euskal Alderdi Jeltzaleak dira. Juan Carlos Etxeberria, gaur gabeko garaile handia Inigo Urkullu jauna aldamenean duzu. Bai, ala da, eta pozik dago, berak esan du, pozik nago, eta alaxe esan diozu Euskal jende guztiari, ez da? Gabon, Urkullu jauna. Gabon, bai, eta eskerrik asko eta zorionak Euskal gizarteari, kanpaina eta baita gaurko hauteskunde eguna nola jorratu egin delako, eta bai, pozik nago, emaitza izugarria izan da Eusko Alderdi Jeltzalearentzat. Kanpainan zehar, Urkullu jaunak esan du gehiengo zabal bat behar zuela. Ez dakit zabalera hainbestekoa izango gotezan, espero zenuen. Ez, nik tentu handiz eta benetan horretan sinestu egiten nuelako, beti esan dut nire zorua 24 zirela, duela 4 urte izan ziren emaitzak kontutan nituelako, eta bestetik ere ze 4 urteak igaro egin ditu, ze ezaugarriak izan egin diren 4 urte hauetan, eta baita hauteskunde hauetan indar politiko berriak eta eserlekuen banaketa. Beraz, nire zorua 24tik hasita, hortik gora emaitza izugarria izango zela esaten duen, eta 29 lortzea izugarria benetan. Galdera behartuta, bihartik aurrera zer, akordioa eta elkarrizketa agindu duzu, eta kanpainan zehar baita ere agindu duzu gobernu zabal eta ireki bat nahi zenuela. Nik ez dakit Inigo Urkulluk orain zer daukan buruan, gobernagarritasunari begira. Bueno, duela 4 urte ere gobernagarritasunari begira, hasieratik gobernu sendo bat beharrezkoa zela uste nuen, horretarako gobernu koalizioak eskaini egin dituen, ezinezkoa izan zen, ezen posible izan. Orain posible ikusten duzu, posibleago ikusten duzu? Nik 4 urteko eskarmentua izanik alderdi politiko guztiok posible izango nuke edo posible izango litzatekela uste dut, baina horretarako ez da bakarrika nire ustea, beharrezkoa da besteon borondatea. Orain
Orain dela minutu gutxi Arnaldo Otegik zuzenean eta praktikamente bere lehenengo hitzak izan dira, solemneki esaten duela bere ustez badagola gehiengo nahikorik gobernu soberanista, soberanetasunaren bidea jorratzen duen gobernua osatzeko. Zer esan behar diozu? Baina zubironatasuna egunero eraiki behar da, egunero egin behar da. Eta guk Eusko Alderdi Jeltzale bezala beti esan egin dugu, aberria egiten dugu, jakinika Euskal Autonomia Erkidegoa herri baten zati bat besterik ez dela, eta aberria egin nahi baldin badugu, egunez egun, urratzez urratze egin behar dugu, baita giza eraikuntzarekin lotuta, giza eraikuntzarekin batera. Eta guk horretan tematia gara. Herri bat egin nahi badugu, aberri bat egin nahi badugu, herritarrokin egin behar dugu. Eta ni ez nago fronteen alde, nik ezberdinen artean eraikitako herri bat, non denok zar gaitezken herri bat nahi dut. Azkenengo galdera, 200.000 Euskaldunek eman dizute konfiantza, zuk eskatu zenien konfiantza hori, zer esango zenieke? Bai, konfiantza azken batean niretzat konpromiso bat da. Bai, oso agindu zehatzak egin dituzu kanpaina honetan. Bai, jakinak eta horretan berretxe egiten dut. Kanpaina esandakoa izango da gure leloa eta helburua, gauza biak. Pertsona helburu izan da orain arte eta horrela jarraitu izango du eta Euskal autogobernuan ez bakarrik defendatzea, areagotzea, sakontzea eta aurrera urratsak ematearena horrek ere izan behar du Euskal hiritarron onerako. Inigo Urkullu, eskerrik asko Euskal Telebistarekin bat egiteagatik eta berriro ere zorionak zure alderdiak lortu dituen emaitzengatik. Eskerrik asko benetan zintzoki gizarte osoari. Eta hoxe da guztia Sabin Etxetik. Ondo da, Juan Carlos Etxeberri eta Inigo Urkullu, mila esker, egindako konexio eta egindako elkarrizketa horrengatik, eta Bilborrokera jo behar dugu izan ere han elkartu da Elkarrekin Podemos, lehen Pili Zabala entzun dugu, ospakizunerako gogo handirik gabe hori bai esan du, nolabait ere bide berri bat hasten dela, Aintzane Bolinaga, gaua borobiltzeko nolabait hor kazetariak eta lanean ikusten ditugu, baina ez dirudi eta Pili Zabalari alako neke eta ezkor puntu batera hartu dugu, ez dirudi festa giro handiri dagoenik Bilborroken. Ez da bat ere, Xavier, emaitza historikotzat jo du lortutakoa, Pili Zabalak, baina ospakizunerako gogorik ez dago hemen. Ikuste dut sentimentu edo sensazio gazi gozo batekin joango dela jendea. Sentimentu gozoa, 11 eskainu lortu dituztelako, eta Pili Zabalak nabarmendu duenez, ia jaio berria den alderdi batek inoiz ez omen du legebiltzarraren historian lehenengo aldiz aurkeztu eta horrelako emaitzak lortu. Baina ikusten duzue hemen gutxinaka jendea alde egiten hasi da. Pili Zabala oholtza gainera agertu da beste 10 legebiltzarkideekin, eskainua lortu du, zerlekoa lortu duten beste gizon emakumeekin. Elkarrizketarako deia ere egin diogu, baina ez omen dute gehiago, agerraldi gehiagorik egingo, bihar eguerdian Pili Zabalak eta legebiltzarkideek eta Elkarrekin Podemoseko arduradunek beste prentsaurreko bat eskainiko dute hemen. Esan bezala, emaitza historikotzat jo dute, baina jakina zen. Elkarrekin Podemosek helburu jakin bat zuen gaurkorako, eta bigarren indar politikoa bihurtzea zen helburu hori. Aurreko bi hauteskunde orokorretan, hauteskundeak irabazi eta gero, etzen erreza eta ikusten da, ezin izan dutela lortu. Etxe Bildu jarraituko du izaten bigarren indarra, baina beraiek 3. geratu dira, Alderdi Sozialista eta Alderdi Popularraren aurretik. Emaitza historikoa bai, baina ospakizunerako gogorik ez hemen. Elkarrekin Podemosen estreinaldia ez da makala izango, 11 eserleku lortu dituzte hori bai, aurrez uste zutenarengandik, urruti gelditu dira eta horren bestez, ez dute hori ospatzeko inolako gogorik izan. Eta Alderdi Sozialistak ere ez, Alderdi Sozialistak, Ainhoa Larretxea lehen Idoia Mendia gainera entzun dugu, grabautako irudiak izan dira, baina argi eta garbi esan du, ez direla izan espero zituzten emaitzak, eta esan datuek hori argi eta garbi uzten dute. 16 ordezkari zituzten, 9 gelditu dira, 7 galdu dituzte. Bai, festa giroa handirik ez dago gaur hemen Alderdi Sozialistaren egoitza honetan, ez dago festa gogo handirik, Idoia Mendia, lehendakari gaia eta Euskadiko Alderdi Sozialistaren buruzagia, 10 erdiak pasatxo agertu da prentsaren aurrean, 4 minutuko agerraldi laburra izan da, eta bertan zuek esan duzuen bezala, aitortu egin du ez direla hauek emaitza onak, ez direla beraiek espero zituzten emaitzak, eta arrazoiak aztertu dituenean,
urtean zergatik ez dituzten emaitza onak aztertu dituenean, bi kontu aipatu ditu alde batetik Podemos, alderdi berriak leian sartzea, eta bestetik abstentzioa altua izan dela. Legebiltzarra oso zatituta geratu dela azpimarratu du Idoia Mendiak, eta horregatik datorren legegintzaldian alderdiak hitz egitera, akordioetara heldu beharko dutela azpimarratu du. 9 eserleku hoiek, lortu dituzten 9 eserleku hoiek berdintasunaren alde, hiritar guztien berdintasunaren alde eta eskubide sozialen alde erabiliko dituztela aipatu du Idoia Mendiak. Elkar ulertzerako deia gehien entzuten ari garen gauzetako bat. Esan beharra dago, emaitza txarrak onartu dituztenen artean daudela sozialistak. Pili Zabalak ere Elkarrekin Podemosen izenean esan du ez direla ospatzeko modukoak. Eta bestaldean legoke alderdi jeltzalea Urkulluk pozik esan du, ez zutela halako emaitzarik espero. Eta EH Bilduren izenean Arnaldotegik ere oso baiko hitz egin du, baita PPk ere. Ez dakit nola har daiteken hau, denak horren beste irabazle? Ni gehien harritu nauena edo geratu zaidana buruan izan da, Otegik esan duenean historia egin dugu, ez? Orduan, uste 17 eserleku ez diala emaitza txarrak testu inguru honetan, baina, klaro, historia egin dugu esateko, ez dut ulertzen nondik egiten duen interpretazio hau, ez? Bilduka 163.000 boto gutxiago atera ditu, EAJak baino, eta egia da, espektatibak aldatu direla, ez da, 2012tik baino horren beste, ez nuke nik inolaz ere valorazio hori egingo, eta gaur ikusi dugu gainera, Maialen Iriartek beste valorazio bat egin duela, lurraldekako interpretazio bat ere egin duela, ez? Dena den, esan dugu irabaztera atera gara, eta nire sentazio ez da inolaz ere izan, EH Bildu irabaztera atera dela hauteskunde hauetan, eta ere gehiago, bi hautagaiek Urkulluri eztabaidan zehar esan zioten, Madrilerako bideo horretan edo konfrontazio horretan, babestuko zutela, eta jauzet hasieratik asumitu zala, EAJ izango zala lehenengo indarra, eta beraz, kanpainaz dela konfrontazio edo lehia horretan planteatu. Gaur ere behin eta berriro esan diote hori, ez da? Eusko Alderdi Jeltzaleari prest daudela akordiorako, eta Urkulluk esan du ez duela fronterik babestuko, beraz, erantzuna emanda dago. Bai, printzipioz bai, gero ikusiko dugu. Eta, Iñigo Urkulluk ere aurreratu du investidurara aurkeztuko dela. Egia esan, 29 eserleku mantentzen baditu, behingoz, behintzat, eta behinepein gehiengo simplea, bermatuta izango luke. Agintzea beste kontu bat izango litzateke, baina bigarren txandan lehendakari izatea, hori esan daiteke bermatuta daukala, Pili. Zenbakiek ala esaten dute, eta nik uste dut gaur gauean esaten denak pista batzuk edo ematen dituela alderdiek egingo duten eskaintzaren bidetik, baina ez direla bere horretan bere literalidadean hartu behar, historia egitea esate baterako EH Bilduren kasuan ez zelako ulertzen, nik uste dut klabe desberdinetan ulertu behar direla mezuak jendaurrean, alako gau batean egiten direnean, eta kanpotik nolabiteko analisia egiten baldin badugu. EH Bilduk ekaineko hauteskundeak hartzen baldin baditugu erreferentzi bezala egia da, lortu egin duela galera hori gelditzea. Horretan laugarren indarra zelako. 78.000 botu hartu ditu, baina hartzen baldin baditugu azken Eusko Legebiltzarrerako azken hauteskundeak 53.000 boto galdu egin ditu, beraz, historikotzat inundik ere ezin ditezke hartu, Eta, beste horren beste gertatu zaien ikustu dut alderdi guztiei, ikusi dugu alderdi popularrak erakutsi duen poza, nekez ulertzen da espada, barne klabetan beste irakurketa batzuk egiten ari direlako. Harritu egin hau, bere gauaren hasieran bere adierazpenak ikusi ditugunean, Javier Andresen adierazpenak ikusi ditugunean, nahikoa harrigarria da, batetik aurrean daukaten publikoa nolabait asebete egin behar dutelako, alako gau batean, eta bestetik ere oso ondo zerrekin neurtzen ari diren ere ez dakigulako garbi, eta kasu askotan espektatibarekin neurtzen ari dira, neurtu dira alderdiak, neurtu dute beren indarrak, inkestek emandako datuekiko, eta egia da, esate baterako alderdi popularra pozik egon daitekela, inkestek ematen zutenarekiko oso ongi atera dalako, Nik uste dute aipatu duzu, eta uste dut hori ikusteko moduan gaudela,
ikusi ala komentatu alizateko. Bai, ze inkestek ematen ziotena, ikusi da, ez da, inkestek nahikoa goitik jarri zutela Elkarrekin Podemos, eta oso behan gelditu da, eta nolabait hor, sobrebaloratu egin zutela Podemos eta infrabaloratu egin zutela esate baterako Alderdi Popularra, eta esango nuke Eusko Alderdi Jeltzalea ere bai neurri batean, ez da? Asmatu, Alderdi Sozialistarekin asmatu dute inkestek. Eta espektatiba hori baldin bada, hor ikusten, horrela uler daitezke neurri batean gaur gaueko adierazpenak. Oso bestelakoak izango dira nik uste bihartik aurrera. Bai, hor, batez ere, behiatzen baigu botoi, badago konparazio bat igual baliagarriagoa dana, eta da 2015ko maiatzeko hauteskunde foralak, eta hor adibidez egia da Alderdi Popularrak irabaz egiten ditula botuak, Bakarrik irabaz dute Alderdi Popularrak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Gainontzeko hirurek galdu egiten dituzte botuak. Eta hori da ere, adibidez, Elkarrekin Podemosek lortzen du sartzea parlamentuan 11 diputaturekin, eta hori badirudi berez arrakasta bat dala. Baina kontuta egin zen behar dugu, horte aipatzen nahi daten gabe, Eusko Elkartasuna sartu zenean 13 diputaturekin sartu zen, hau da, gehiagorekin. Eta Elkarrekin Podemoseko batzuen hiru partido aurkeztetzen da 2012an, Ezker Anitza, Ezker Batua eta EKU elkarrekin joan izan balira, 2012an 4 diputatu aterako zituzten. Hau da, ez da hainbesteko saltoa. Salto handia da, garrantzitsua da, baina ez da hainbestekoa. Eta gero, pixka bat, aipatu zuten Euskal Herritarrokena, nik uste, Euskal Herritarrok buruan daukaten zure, ze momentu honetan EH Bildu dauzkan botoko puruak dira, Euskal Herritarrok atera zituen berdinak 1998an. Hau da, 224.000. Eta 224.000 horiek ez zituzten atera EA, HB eta Ezker Batuko parte batek. Ez, atera zituen orduko HBek gehi independiente batzuk eta zutik. Hau da, historikoa ez da, beste gauza da. Testu inguru jakin batean gainera. Bai, eta testu inguru jakin batean, Lizarra Garaziren tregua zegoela. Baina, horregatik niri iruditzen zaidana da gehiago beratu beharko genituzkela etxean egon diren hauteskundeak. Etxean egon diren hauteskundeak adiz 2011tik onuntza. Eta hor ere, EH Bilduren emaitzarik txarrena da, foral edo autonomikoetan. Espainolekin alderatzea, edo Europar Batasunarekin alderatzea, lehen aipatzen genuen, urte betean galdi dituzte 20.000 boto. Gainera, lurraldeka ikusi ezkero, datu horiek adierazgarriak dira, Maialen Iriartek berak onartu du, Bizkaia ahulgunea dela. Bai, nik ere ala iruditzen zaiz bakarrikan oraingo emaitzekin baita ere, orokorretan eta tendentzia bat. Orduan, nik uste, badaukala arazo bat bere irismenarekin, ez? Eta hor baita ere, estrategiak planteiatzeko orduan ere, erabakiak hartu egiten dira, ez da? Hau da, ze profiletara jun, edo nola irudikatu kontuak, ez? Nik, beti pentsatu izan eta askotan, bere profila oso gipuzkoarra dela eta oso, ez dakit tipologia baten gana, edo maila sozioekonomiko batuen jendearen gana bideratua dagoela, ez? Eta horrek agian arrakasta dauka Gipuzkoan edo Arabako ez dakize sektoretan, baina ez da iristen tradizionalki adibidez, Ezker Abertzalea iristen zen jende baten gana, ez? Eta hori uste ez duela rekuperatu inolaz ere. Esanguratsu da laugarren indarra da Bilbon. Bigarrena zan, toen laugarrena da. Eta Bilbon handian orokorrean ez da iristen, garai batean zaukan, jende edo maila edo talde baten gana, eta hor ez du lortu inolaz ere, jende hori erakartzea. Bide batez, orain bertan pantailan dauzkagu azken 5 hauteskunden emaitzak, EH Bildurenak, eta hor ikuste daiteke nolabait bilakaera. Baina errepikatzen da foro hauteskundeetako portzentaje edo pixua. Bai, Bizkaia diogunean ere esaten ari gara hiriguneak. Hiri bizitza, hirigune horrek esan nahi duen guztiarekin. Ez bakarrik momentuko argazkiari erreparatuta baizik eta horrek ekar dezaken aurrera begirako tendentziakin ere. Bai, bestakoa denez geure bizimodua ere gero eta hiritarragoa da eta badirudi olako guneetan indarra erakusteko zailtasunak edo zailtasun gehiago duela besteetan baino, ez da? Nolaiteko joera ere bada eta soziologikoki bere garrantzia izan dezakena. Hor, interesgarria da ikustare lurraldez lurralde, adibidez, Podemos eta Euskadiko Alderdi Sozialista dira nolabait ere gutxi gora bera
portzentai bera lortzen duten alderdi bakarrak. Gero besteetan, normalan ez, alderdi popularrak pixu gehiago dauka Araban, Gipuzkoan EH Bilduk, eta Eusko Alderdi Jeltzalearen kasuan egia da guztietan lortzen duela emaitza zoragarriak, baina pixu askoz handiagoa dauka Bizkaian. Eta diferentzia handiarekin 28 lortzen du Araban, eta 42 lortzen du Bizkaian. Hau da, distantzia ere handia da. Xabiren gana joko dugu orain, izan ere egunkaritako zuzendariekin dauka hitzordua. Lehen ere esan dizuegu, komunikabideentzat, intensitate handiko gauak izaten direla hauek, oso zirraragarriak eta aztoramendu handikoak, eta hori hemen zuzenan ikusi ahal izan duzue. Deia eta Garako erredakzioekin, programaren hasieran bat egin dugu, Iñaki Soto eta Bingen Zupiria gurekin izan dira une batez, orduan halako giro bat edo hartu eman txiki bat izan dugu. Bingen Zupiria, Deiako zuzendaria gurekin da zuzenean orain, argazkio ikusita eta orain datuak eta esku artean ditugularik, halako distantzia batekin begiratuta, zein da Bingen Zupiriari etortzen zaion lehen da biziko hausnarketa, Bingen? Bueno, lehenengo hausnarketa izango litzake, orain dela, ez dakit batez ere, ekaineko hauteskunde nagusien ondoren, bazirudien, eta askok esan zuten horrela, herri honetan aldaketa sozial bat gertatu zela, eta sakoneko aldaketak zaudela, ezta? Eta itxura ematezun, bueno, abenduan eta ekainean nagusi izan zen Podemos alderdia, aukera eukizezakela alderdi horrek, gehiengo bat eukitzeko baita ere Eusko Legebiltzarrean, eta horrela proiektatu zen, ezta? Bueno, nik uste dut, hauteskunde hauek, Eusko Legebiltzarra aukeratzeko egin ditugun hauteskunde hauek berriz ere berreskuratzen dutela herri honen argazki bat. Eta herri honen argazkia da, gertuko agintea aukeratu behar denean, udalak, batzar nagusiak, edo Eusko Jaurlaritza eta Eusko Legebiltzarra aukeratu behar direnean, jendeak erabatera ematen duela botua, ezta? Eta aldi berean, herri hontan, herritar asko dagoela, Espainiako gaiekin ere kezkatuta, eta Espainian aldaketak bultzatu behar direnean, Euskaldun askok sentitzen duela premia bere botua erabiltzeko eta hori egiteko. Orduan, nire lehenengo irakurketa izango litzake, gaurko hauteskunde hauen ondoren, nola bite, gure argazkira bueltatzen garela. Eta argazia hitz egin da, 11:25 dira, behar bada oraindik biharko izenburu nagusia, ez dakit aukeratuta izango duzuen, hori eztabaidatzen ari zareten, edo ze aukeratuko duzuen Bingen, baina zuen irakurleak bihar esnatzen direnean, Deiako azalean, zer irakurriko dute? Deiako azalean Urkulluren irudia ikusiko dute, eta ez dakit nola zehaztuko dugun esaldia, baina adieraziko duguna da, Euskal Herriaren gehiengo batek bermatu egin duela Urkulluk egin duen gestioa eta Urkulluk Euskal gizarteari eskaintzen dion proiektua. Zupiria, mila esker, Garako erredakzioarekin behar dugu, Iñaki Soto zuzendaria berare zai daukagu. Iñaki Soto, Iñakik ze ondorio ateratzen du emaitzak esku artean dituelarik? Egin handi batean ados nago Bingenekin, behintzat lehenengo parte horretan. Alegia, erakusten dana da Euskal Herriak eta kasu honetan 3 probintzia hauek desberdin bozkatu egiten dutela hauteskunde bakoitzean, eta horrekin batera parlamentuak erakusten duela argazki desberdin hori nolabait ere. Beste alde batetik ere, evidentea da Urkulluk irabazi egin duela, oso kanpaina ona egin duela iruditzen zait, kalkuloa zuzen egin zuen eta asmatu egin du hori aurrera ateratzen. Iruditzen zait Euskal Herria Bildu berpiztu egin dela, ziklo elektoral oso txar bat izan ondoren emaitza oso onak eman ditu, baina emaitzez aparte ere sentsazioetan oso tono ideologiko eta vital, inkluso desberdina erakutsi du lidergo konpartituaren ideia horrekin. Eta bestalde batetik dago, badaukagula, Podemosen porrota, nola baiteko porrota, baina nola nahi ere ematen diona parlamentu honi 196ko porcentaje bat erabakitzeko eskubidearen alde dagoena, aurrekoan ere bazegoen ez horren handia, baina bai nagusitasun bat eta hala ere esan artikulatu, ikusi behar da orain lortzen den hori artikulatzea, eta azkenik badagola minoria bat,
unionista dena, unionismo tradizionalarena, PSren porrota eta PPek aguantatu arren jarraitzen du posizio nahiko marginaletan orokorrean, eta nolabait ere, hauteskundeak beti dira, kapritxosoak, eta eman diote minoria hori baldin eta Urkulluk nahi baldin badu betorako eskubidea. Eta orain arte defendatu dugunaren arira, defendatzen duguna da beto hori ezin dela aurrera atera. Alegia, minoria bat dira, eskubidea daukate demokratikoki tratatuak izan deteko, errepresentatzen dute herri honen parte bat, baina beraiek ezin dute ezarri herri honen gehiengoa beste argazki zabal horren tonoa zein izango den hurrengo 4 urtetan. Argazki horren azterketa egin duzunean, Iñaki, argi eta garbi gelditu da, hainbat ildo jorratu daitezkela, edozein gauza azpimarratu daitekela, baina biharko izenburuari helduta, zer azpimarratuko duzue, zein izango da garako izenburu nagusia biharko azalean? Oraindik ez dugu erabaki, baina aipatuko dugu EAJaren garaipen hori, EH Bilduren berpiste hori, eta unionismoaren minoriak betorako aukera aukiko duela baldin eta Urkulluk usten baldin badio. Baina Soto, garako zuzendaria, mila esker eta bihar egunkari biak eta besteak ere irakurriko ditugu, bakoitzak ze izenburu eta barruan ere sakon nola aztertu duten jakin alizateko. Segurazki Galiziako egunkarietan izenburu ia bakarra agertuko da eta Alberto Núñez Feijóo izango da. Garaipen handia, 3. gehiengo osoa lortu baitu Alderdi Popularrak, Jerai Diaz. Hemen Galizian sorpresa gutxi. Alderdi Popularrak bere 41 diputatuak mantendu ditu, beraz, Núñez Feijóok berriro ere 3. gehiengo absolutuarekin gobernatuko du. Sorpasoari dagokionez, botoetan bai, baina diputatu kopuruan ez da egon. En Mareak Alderdi Sozialistari 16.000 boto inguru kendu dizkio, baina alderdi biak 14 diputaturekin geratu dira. Benegarit dagokionez, bat galdu du eta 6rekin geratzen da, eta hemen Galizian Ciudadanos ere parlamentutik kanpo geratu da. Esanguratsua izan da gaur, parte hartzea 9 puntu igo dela 2012ko hauteskundetakin alderatuz. Parte hartzen diago beraz Galizian, baina emaitza azkenen antzekoa, Alberto Núñez Feijóok eta Alderdi Popularrak bere gehiengo osoa berretsi dute, hori bai, En Mareak aurre hartu dio Alderdi Sozialistari eta beningak ere, eserreku bat galdu du Galiziako parlamentoan. Gurera etorri eta berriz ere, zuei berriz ere, izketaldia hartzeko eta lerroburu bat eskatuko dizuet, lehen ere eskatu dizuet, baina orain gauzak aldatu dira eta beste banaketa daukagu legebiltzarreko eserlekuei dagokinean. Juantxo Iturria, orain ze lerroburu jarriko zenuke gaurko gauari? Bueno, pozik gaudela eta sartzen garela sarrera historikoa parlamentuan. Gaitz? Erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengo argia eta Euskal Herria Bildu berpiztu egin dira eta indartzu gainera. Joseba? Nik ez dut aldatzen lehen esan dudanaz, ez da? Berdin gauza bera, hau da, Eusko Alderdi Jeltzaleari berriz ere gizarteak eman duen konfidantza guk erantzunkizun hartzen dugu. Doni? PNVk irabazi du gaurko hauteskundeak, Ezkerra galdu du, Alderdi Sozialista galdu du, eta hausnarketa sakon bat egin beharko dugu, nola egokitu gure izana eta gure proiektua egoera honetara. Xavier? Bai, nire ustez ez dakiten, zango nuke moderaziorako eta egonkortasunerako badagokera bat legebiltzar berrian. Badagokera bat eta aprobetsatu egin behar da. Erki, lerroburu hauek behin entzun da, berrez ere itzule horretik, osteratxo bat egingo dugu Sabine Etxeara, Juan Carlos Etxeberria lankidearekin, Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea baitago. Juan Carlos. Bai, gurekin da Andoni Ortuzar, Gabon Ortuzar jauna. Gabon. Nik insistutu behar dizut, ea lortzen dugun gehiago jakitea, Euskal Herri Jeltzaleak zer daukan buruan, bihartik aurrera gobernua osatzeko prozesu hortan. Bueno, bihartik aurrera egingo duguna izango da, esan duguna. Guk bigarren alderdiarekin hasita egingo dugu erronda bat, jakiteko aber ze asmoa duten, ze plana duten eta ze jarrera duten beste alderdiek gurekin adosteko edo gobernuak eratzeko, bai koalizio baten bitartez edo egonkortasun pakto batekin. Eta depende eta nola, segun norekin amankomunean posizio gehiago eukita gero, egingo dugu akordioa. Azkenengoa,
orain arte izan dezuen erlazioa, alderdi sozialistarekin orain arte izan dezuen erlazioak, nolabait puntuak gehitzen dizkio sozio preferente izateko orduan? Ba ez benetan, dinotxut, ez. Kampainan zehar entzun duguna, eta alderdi sozialistatik etorri diran berriak ez da batere izan onak. Eta justiz kontrakoa izan da beste alderdietatik entzun dugu ondo sonatzen duena, ez? Eta orduan, orain bermatu behar dugu kampainan zehar esan dutena batak eta bestek, aber egia dan eta nola gauzatzen dan. Bihartik aurrera jakingo dugu eta kontatuko diegu Euskal Telebistako ikuslei. Ziur. Eskerrik asko, besterik gabe Sabin Etxeatik. Eskerrik asko Juan Carlos Andoni Ortuzarrek ez du nahi argitu izan, argitu nahi izan alderdi sozialistarekin bihartik aurrera hizketan hasiko ote diren, egin daute dagoen paktu edo itun hori. Urkullu jaunak esan du Joseba Agirretxea etorkizuneko gobernu sendo eta indartsua eratu nahi duela eta egonkortasuna bermatu nahi duela. Baina ez da, berria, hori kanpainan zehar esan dugun zerbait izan da, ez da? Eta nik uste dut hildo hortan jarraitu dugula eta landu dugula kanpaina bere ere bai, eta nik uste dut ez dugula inorren gainatu, hori esan genuen eta horregatik gizarteak eman digun konfidantza, ez da? Azken batean nik uste dut konfidantzak irabazi egin behar izaten dira, eta lerroburuak emanda bakarrik, eta momentu batzuetan oso ez dakit zu artifizialak botata, behar bada, politikari baina gauza serioagoa da, eta politikak ematen duena da, eguneroko lanaren ondorioz, irabazten den konfidantza, ez? Hortaz nik uste dut, guk argi eta garbi izan genuen, zer eskaintzen genion gizarteari, eta gizarteak erantzun hori eman du. Nik uste dut gainez bakarrik gehiengoa izan delako, baizik eta ikusi behar dira emaitza konkretu batzuk, hiriburuetan irabazi dugu, orain arte sozialisten leku izan diren Irun edo Zumarragan Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi du, Pasaian ere bai, Bilbon ikaragarrizko aldeakin, hau da, esan nahi dut leku batzuetan irakurketa signifikatibo bat egin behar da, errenteria baten Eusko Alderdi Jeltzalea bigarren postu izatea, uste dut ez dela kasualidade huts bat, ezta? Uste du zentzu honetan mezua oso argia izan dela eta euskal gizarteak horrela erantzun du eta hori dudarik ez dago zentzu batean edo bestean lan baten emaitza da. Horre Euskal Alderdi Jeltzaleko burukida ikusten ditugu Sabin Etxeatik ateratzen ari direla, hor Sabin Etxea aurrea daukazue begibistan, pena da, baina ETV daukate jarreta eta ETV bat, hor guztien biztan hori adatu behar duzue, Joseba, hori begibistakoa da, denak ere euren buruzagien zain daude, noiz aterako Andoni Ortuzar, noiz aterako Inigo Urkullu, hortxe txaloka, Sabin Etxe barruko irudiak ere ikusten ditugu, laster aterako dira, mundu guztia zain dago bitartean, ez dago bereziki jendetza handirik, baina hauek festara hurbildu direnak dira, Bilbora, eta bitartean, eta bat egiten dugun bitartean, Arkaitz, zuri esango dizut, Arnaldo Otegik, nolabait ere Euskal Alderdi Jeltzaleari gonbita egin diola, bihartik aurrera, gobernu eskaintza bat egin dio? Ni uste Arnaldo Otegik egin duena izan da akordio eskaintza bat, ez? Gero horre ustut eman behar den lehenengo pausua dela hitz egitea, eta argita garbi hor daudelako 57, 58 eserleku erabakitzeko eskubidearen aldekoak, ez? Eta horre kontua da, goiz da, oraindik ez da gaua bukatu, ez? Baina berez Euskal Alderdi Jeltzaleak erabaki beharko du, nizut erabaki bat oinarrizkoa dela, ez? Hau da, edo PSrekin gobernu bat berriro errepikatuko du moduren batean edo bestean, edo koalizioan, edo kanpoko laguntza batekin, edo legebiltzarrea ireki den errealitate berri honek dituen potentzialitasun guztiak lantzeko eta indartzeko landu edo indartu nahi dituen, hori da nitzako gakoenetariko bat. Hori bai da, hori oinarrizko erabaki bat da hartu beharko duena, eta uste dut Otegiren hitza gehien bat hildo horretatik zijoaztela. Ñabardura txikia, Josua, eta ondoren. Nik Otegirena bakarrik esan nuen, bi gauza esan ditu Otegik oso importanteak, adierazgarriak. Joseba, begiratu ingo dugu Sabin Etxeara, orain txirteten ari baitira, eta irudia zuzenean ikusten dituzue, Bilboko Albia lorategiak Sabin Etxea aurrean, Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak ateratzen ari dira, Sabin Etxeatik, ez da giroan, jendea zain, noiz aterako, Urkullu lehendakari gaia, lehendakaria.
Behartik aurrera jakingo du ze itun egingo dituen Eusko Alderdi Jeltzaleak eta norekin Urkulluk agindu duen etorkizuneko gobernu sendo eta indartsua osatzeko, agindu du bihartik aurrera lanean ariko direla eta egonkortasuna bermatu nahi duela Eusko Alderdi Jeltzaleak. Irabazitu egiten atera behartzutela, baina Joseba? Bakarrik esan duenean, oso adierazgarri izan da Arnaldo Otegi esan duenean, me olvido del PNV, aunque los números me lo recuerdan, esan behar ziren, no, los números no, aunque la sociedad te los recuerda. Eta zentzu horretan, berak esan du bai akordio bat, baina baldintzak ja jarri ditu, baina honelako izan behar du. Ta bota ditu. Eta gero oso adierazgarri izan da, kanpaina osoan Euskal Herria Bilduk presoak ez ditu aipatu ere egin. Gaur, aipatu ditu. Eta ja jarri du izakera, nik ez dakit kanpainan egin du jarrera berri bat, baina gaur nire ustez berriz ere Arnaldoren diskursoan bueltatu da ezkerra abertzale tradizionala. Ni uste dut argi dagoela EH Bilduren kanpaina ez duzula ondo jarraitu, esatik. Hor EH Bilduren ekitaldi guztiak hasi egin dira presoen afera mai gainean jarriz. Are gehiago, EH Bilduk plantatu egin ditu 3 akordio, kanpaina osoan zehar. Bat izan dira erabakitzeko eskubidea, beste izan da reskate soziala, eta 3. izan da bakea eta bizikidetzearen eta presoen kontua. Argi eta garbi, eta hor daukagu hemeroteka. Beraz, ez da esan hori esatea, EH Bilduk hori eskotatu egin duela, ez da egia. Are gehiago, ikusten baldin badituzu EH Bilduk egindako ekitaldia, presoen ikurrak eta ere egon dira. Beraz, hori ez da horrela, ez? Baina kontua da, presoen afera baita ere argi dago pausuak eman beharko ditugula. Argi dago, eta hori bai dela bizikidetzaren kontua eta bizikidetzaren afera landu beharreko kontu bat dela, argi dago. Beraz, hor baita ere hitz egin beharko da, baina kontua da Eusko Alderdi Jeltzaleak hori landu nahiko du PSrekin edo daukagun aritmetika berri hau esploratzeko prest egongo da. Nietzako hori da gauza oso garrantzitsua. Bata, nik eskertzen dio niri idazkari nagusiari, bakarra izan delako onartu duena guk emaitza txarrak izan ditugu. Zuek motorik erdia baino gehiago galdu dituzu 3 hilabetetan eta emaitza historikoa. Bigarrenak eskatu nau, Andoni Ortuzarrek esan duena, itunaren buru esan du, kanpainan Alderdi Sozialistak esan dugu kontuak ezaizkio gustatu, eta esan du, beste batzuena sonatzen du hobeto. Ez dakit sonatzen hori atzebekoa den edo norena den, ezta? Eta 3. Joseba, nik ez dakit benetan 29 parlamentari dituzun gaur gauean entzun da. Otegiri eta horri ematen du euren herrila zuenak. Zuen zenbakiak erabiltzen dituzte euren kontuak egiten. Andoni, eten egingo dizu gero berzeri hitza emango dizu, hortxe berriz ere Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzagiak Sabin Etxatik ateratzen, Bilboko erdigunean, hortxe ikusgai Andoni Ortuzar lehenengo atzetik, Iñigo Urkullu lehendakari gaia ere bai, gaur Eusko Alderdi Jeltzalea garaile 29 eserleku izango ditu legebiltzarrean datozen 4 urteetarako, datorren legegintzaldian. Besarkadak, hortxe bidean, euren zaleekin bat eginda Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak, Urkullu lehendakaria ikusten dugu, bati eta besteri, eskua luzatuz, besarkadak emanez, komunikabide ugari, eta atzean Josu Erkoreka, sailburu ere, eta garbi ikusten da, eta Alderdi Jeltzaleko beste kide batzu, sailburu izan direnak, azkenengo legegintzaldian ere bai, Iñigo Iturrate, kanpainaren arduraduna, Joseba Aurrekoetxea ere bai, batoz, Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzagiak, bere zaleen aurrera. Jendeak txalo zartzen ditu, Ziguren artean esan bezala, Josu Erkoreka, Arantxa Tapiari ikusten dugu, Gipuzkoan 2. zerrendan. Ez du ikusten Joseba Egibarri, berazen zerrenda burua, Alderdiarekin Donostian egon liteke, Arabako burukiderik ere momentuan ez dugu ikusten. Eta ezagun ugari Urkullu lehendakariak sarkatzen, eta jendea zaleak oiuka emaztearekin, Lucia Arieta Araunabeñarekin sarka da. Zemea. Eta alaba ere bai. Esarka da alabari, esarka da etxekoei, hortxe dira guztiak, egun handia gaur Iñigo Urkullurentzat, Eusko Alderdi Jeltzaleak.
Txaloak, ari Urkullu lehendakari. Oiupean dator, Iñigo Urkullu Itxaso Atutxa Bizkaiburu Batzarreko presidenteari hor da. Independentzen aldeko oiuak ere bai, Bilbon, Eusko Alderdi Jeltzaleen zaleen artean. Bat horro holtzara, Iñigo Urkullu, Andoni Ortuzarrekin. Eskerrik asko. Gabon! Gabon! Eskerrik asko Eusko Alderdi Jeltzalea. Kanpaina izugarria egin duzue. 4 urte hauetan beti gurekin, beti zuen laguntza eskaintzen. Eskerrik asko. Gizartearen konfiantza irabazi dugu. Zergaitik, hitza bete, egia esan, lan asko egin, hau da bidea, lana, lana eta lana, gora Eusko Alderdi Jeltzalea! Kanpaina eredugarria egin dugu. Eta emaitzak hor daude. Pozik gaude. Eta pozik nago. Konfiantza eskatu dugu eta konfiantza jaso dugu. Eta orain ardura, erantzunkizuna eta lana gehiago. Orain gizarte babesa, pertsona, enplegua, gazteak, bizikidetza eta autogobernua Euskadi gehiago.
bide honetik Europara bidean. Gaur arnaz berria hartu dugu, arnaz berria. Harro gaude eta apaltasun osoz, apaltasuna nagusi, gure konpromisoak beteko ditugu. Zertarako aurrera egiten jarraitzeko elkarrekin eta elkarlanean. Hori da Eusko Alderdi Jeltzalearen xedea. Gora eta gora Euskadi! Aprovecho que estáis vosotras y vosotros aquí, y aprovecho que estáis para que también por vosotros y vosotras agradezca a la sociedad vasca la confianza. Hoy hemos renovado fuerzas para seguir avanzando por el buen camino. Hemos vivido 4 años duros. He dicho que conozco y reconozco los problemas, que los tenemos. Y los 4 años próximos van a ser esenciales para el futuro de Euskadi. Y tenemos que seguir remando juntos. Hoy es un día feliz. Es un día feliz. Euskadi, nuestro país, el país que queremos, ha respaldado nuestro proyecto, nuestras propuestas, y ahora toca cumplir. Centrados en Euskadi, centrados en cada persona, construyendo un nuevo futuro. Yo comparto esta alegría con todas y todos, comparto la alegría con el Partido Nacionalista Vasco. Iñigo Urkullu, Eusko Alderdi Jeltzalearen hautagaia hizketan gazteleraz ari den bitartean, etorreko gara berriz ere bueltan eta itzuliko gara euskaraz hasten denean. Elkarrekin eta elkarlanean horixe da, behin eta berriz Urkullu kanpainan ere eskaini dena alderdi politiko desberdinei. Xabier, zer esateko? Lehenik eta behin, eta gustatuko litzatek esatea gauzatxo bat, eta da, ez dauka zer ikusireko orain Urkullurekin, baina lehen ikusi dugu hor Otegi hitz egiten, eta Otegi ez da hor hautagaia izan, hauteskunde hauetan, inhabilitatuta zegoen, eta beraz, hauteskunde edo edabide publiko batean ikustea hor hautagaia ez den norbait, eta gogoratu behar dugu zergatik dagoen inhabilitatuta, erakunde terrorista batekin hor kolaboratzeagatik, eta beraz, nire ustez eta gure ustez hor onartezina da. Hori ikustea telebista publiko batean, Otegiren hitzaldi luze bat gainera hor. Eta izan, baina albiste bada. Bai, albistea bada, baina neurrian agertzen da telebista publikoa. Era publiko batean irizpide batzuk egon behar dira eta horrelakoak ezin dira onartu, benetan. Nik uste dut hor EH Bilduren aukera izan daiteke hor agertzea hor Otegi jarraitzaileen aurrean, baina gure ustez edabide publiko baten iritzia izan behar da eta aukera izan behar da hori ez erakustea telebista publiko batean. Beni berretzen albiste dela Arnaldo Otegi gaur eta kanpainara izan dela eta gaur horretan agertzen dela telebista publikoa. Telebista publikoan zentzura eskatzea hori bai uzutez. Hori ez da onargarria edabide publiko batean Otegi agertzea. Hala ere, ez dezagun ez da bai da hemendik eraman. Hortik eta horra, ez da, zentzura hitzak eta zuen ahotan entzuten ditudanean, azarratzeko une txiki bat gutxienik. Baina bi esatetan bukatu zazu, hau ez da eztabaida gaiata. Bata da, Arnaldo Otegi ez dauka legez aurkezteko aukerarik izan, eta ondo dago horrela izatea, horrela erabaki delako. Horrek ez du esan nahi, kalera ezin daitekenik atera. Bere inhabilitazioa da hautagai izateko. Hori, eta alderdi batek erabakitzen badu, eta hori esaterako. Aldatu ez dago beste hautagaien debatean ezin du egon, baina alderdiak zer egiten duen bere kontua da, eta punto. Eta, eske ja,
naskatuta galde horrelako biktimismoekin alde batetik, eta beste gehiagikeria bestetik. Osea, legea bete da, debateetan bete da, eta alderdiak, gero beste gauza bat da, ETBek zenbat denbora ematen dion bakoitzari. Hori beste kontu bat da. Eta deigarria izan da, gaur. Andoni, eten egin behar dizu, Andoni Ortuzarre izketan astera doa, Sabinetxetik atera dira aldia lorategitara, eta hor txaude zaleen aurrean. Ni ere. Oso pozik. Oso pozik lortutako emaitzengatik. 29 Valentziaga. 29 Valentziaga. Pozik emaitzengatik. Pozik daukagun lehendakariarekin. Oso pozik. Baina gehien posten nauana da Eusko Alderdi Jeltzalearen militantea izatia, zuotariko bat izatia, hori da niretzat importantena gaur. Mundialak zarete, kristona egin duzue, kristona egin dugu elkarrekin. Zuekin, ilargira, joatea posible da, eta egingo dugu. Os hemos pedido estos 15 días compromiso, trabajo, un voto más. Y hemos conseguido un voto más. Os hemos pedido que demostrarais lo que es el partido y habéis puesto al partido con mayúsculas. Antes éramos el partido. Hoy y a partir de hoy somos el partido con mayúsculas. Eskerrik asko, bihotxez, Euskadi Buru Batzarrean izenean, eskerrik asko, eskerrik asko. Pero lo hemos dicho abajo y lo vuelvo a repetir aquí ahora delante de vosotros. No se nos va a subir a la cabeza. Ser el partido con mayúsculas significa que tenemos que ser el mejor servidor de este país, que tenemos que estar al servicio todos los días de la causa vasca, de esta sociedad. No me voy a poner serio, porque hay que ser cortos, que hay que celebrar. Y hay que celebrar bien, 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 muy bien. Pero mañana hay que trabajar. Mañana hay que volver a trabajar. Sí, Gorrocha, hay que ir a trabajar. Es que ha hecho que no, pero sí, claro, y le conozco, ya sé que es capaz de no trabajar. Mañana hay que ir a trabajar. Hoy hemos dado un gran paso. Hemos dado un buen paso, no para el PNV, hemos dado un buen paso para este país. Está más cerca una Euskadi libre de paro, está más cerca una Euskadi libre de violencia y está más cerca una Euskadi libre, libre. ¡Gora Euskadi askatuta!
Horixe beraz, eguna gutzi dugun argazki nagusienetako bat, Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak eta burukideak ospatzen, garaipen ospatzen, 29 legebiltzarkide horiek ospatzen Albia lorategietan, Sabin Etxea aurrean, azkenan desente jende bildu da gainera denak ere festarako prest, baina orain, hemen, mai gainera datorkigun galdera da, eta bihartik aurrera zer, Juantxo Iturria, bihartik aurrera zer egingo du Elkarrekin Podemosek? Bueno, ingo dugu kanpaina baloratu eta aipatu den bezala guk espektatiba oso altu genituen. Emaitza ona da, baina ez da espektatibak bezain ona. Eta horren, hasiko gara aztertzen zergatik gertatu den hau, zer egin deun ondo eta zer ez degunen ondo egin. Eta Eusko Legebiltzarrari dagokionez, etxengo dugu lehen partiduaren deia, eta hortik aurrera, hasi hitz egiten eta ikusi zer dagoen. Arkaitz? Bueno, ez dute bihar emaitzak baloratzea, balorazio sakonago bat egitea, ez? Eta gero baita ere, uste dut horre planteatutako herri akordioaren horren inguruan pausoak ematen saiatzea, ez? EAJak eta Urkullu izan dute guztiekin hitz egin dutela, orduan, uste dute Bilduren proposamena argia dela, mahai gainean dagoela, eta beraz uste dut horren inguruan lan egin beharko. Zein egongo da interlokutore Bildun, Arnaldo Otegi izango da, 3 zerrenda burutakoren bat izango da, Iriarte, Larrion, Agirre? Bueno, argi geldituena kanpaina honetan da, Otegik esan zuen bezala, hautagai bat inhabilitatu zutela eta 3 atera egin direla, ez? Beraz, lidergoa konpartitua dela, baina hala ere, EH Bilduren lidergo politikoa eta gure hautagaia berez Arnaldo Otegi da, ez? Eta hori argi eta garbi gelditu da kanpainan zehar, eta argi eta garbi esan dugu baita ere, ez? Naiz eta inhabilitazioa eman, zuzendaritza eta gidaritza horri baita ere Arnaldo Otegik eramango duela, ez? Eta hor ekipo bat egon beharko du, eta ekipo horren baitan hasi beharko dira, hizketaldiak, negoziaketak, eta ikusiko dugu EAJaren posizioa zein dan, eta horren arira hitz egiten az. Eta baita ere, kontutxo bat esan nahi nuen, ez? Zu komentatu duzu lehen zelan EH Bildu hasiera batetik jada jartzen markatu egiten dituen, ez? Nondik joan alden, eta nondik ez, EAJak hori baita ere egiten du, kontua da EH Bildu publikoki egiten duela. Baina EAJak hori baita ere argi eta garbi egiten du, negoziaketa guztietan bezala, ez? Orduan, esan nahi dut, nahiz eta egu publikoki esan pizkan norantza jo nahi dugun, zetik zu esan duzun bezala, akordioa zertarako. Guztut hori, gu esaten ari gara zertarako nahi dugun akordio bat. Argi da, zu galdetzen duzu akordio bat zertarako, gu esaten dugu zertarako nahi dugun akordio bat, ez? Eta, horrek joko eremu bat jartzen digu mai gainean, eta argi dago negoziaketa batean, edo elkarrizketa batzuetan malguak izatea beharrezkoa dela, ez? Eta ni uste dut, oso estenatoki berria ireki egin zaigula, eta hori probestu behar dugula. Joseba. Bueno, nik ez dakit berari erantzuteko... Baina, lehenengo deia Euskal Herria Bildure egin iezaioke, agian biharre Urkulluk, zer esateko? Bueno, ez dakit zer esateko, azken batean ni baino baimenduago direna hotxak entzun ditugu, hau da, Alderdiko Euskal Batzarreko presidentea, eta lehendakari gai eta lehendakari den Iñigo Urkullu bera, ezta? Beraz ez dut nik ez jardetxiko, eta ez da ere ezer gehiagorik gehituko bereiek esan ez dutenik. Ausartegi alitzateke nire partetik, ez? Edo zein kasutan ere, eta pixka bat Arkaitze komentatu duenarekin, nik ez duen esaten duenean noski bakoitza bere programa, bere egitasmoa aurkezten du. Baina esan du Arnaldoren kasuan diferentea zan. Egin behar du Euskalditza bat onelako Euskadi egiteko. Eta bera jarri ditu, goiti bera eman ditu nola baita beste baldintza nagusiak, ez? Nik uste dut adostu dezazkeula gauza asko, eta hori ikusiko da, ezta? Eta adostuta dauzkagu jadanik beste zenbait kontzeptu ere bai. Baina herri bat ez da egiten bakarrik erabakitzeko eskubideari dagokionez, edo ez dakitze helmuga politikotat, eta industri garapena nola, eta enplegu sortzeko dirua nola, eta babes soziala eusgarria izateko nola, eta hor badago beste gauza asko azken batean gobernabilidade hori egunero euskal hiritarrak bizi behar duten hori beste helburu batzuk lortzeaz gain
hortarako ere adostu indar dira, gauzak. Horregatik esaten dizut, zelan da proposamen zehatzak, eta gainera... Gureak ere bai. Udal legea batera atera genuen, ez? Bai, ikusi beharko da orain da politika azken batean hori da, politika da harremana, politika da paktua, politika da elkarrizketa, eta hor dagoa aberastasuna, ezta? Nik uste momentu honetan, baina bai argiki behar da gauza bat, eta da, bakoitza, ez dakit gizarteak bere lekuan jarri duen edo ez. Ez dut esan ikuspegi despektibo batetik, baina bai jarri du baten bat lehen da biziko postuan. Orduan, zentzu horretan, esan genezake Euskal Herriaren gehiengoak Eusko Alderdi Jeltzaleak planteatzen zuen programa edo ildoa duela gustokoen. Eta horren arabera, edo horren, gehien absolutorik ez, baina bigarrenak ez dauka lenda bizikoa. Bigarrenak ez dauka lenda bizikoa, bigarrenak ez dauzka botu gehiago lenda bizikoa. Horregatik esan nahi dut, ildoa edo enbor nagusia lenda bizikoaren programaren inguruan adostu beharko dugu, ezta? Plato honetan, kanpaina osoa baino eztabaida gehiago egin duzuek gaur gauean bakarrik. Hori iruditzen zait Euskal Alderdi Jeltzalearen eta Euskal Herria Bilduren artean. Andoni Unzalu, Idoia Mendiak argi eta garbi onartu du, emaitzak ez direla esperotakoak, emaitzak txarrak izan direla, horrek alderdiaren barruan aldaketak ekar litzake orain? Ez dakit, egia esan. Ez dago zinolako daturik, egia da horrek behartzen gaituela zentzunezko delako, aztertzea zer egin dugun txarto, horrela galtzeko hiritarraren laguntza eta apoioa, ezta? Eta aurrerantzean argi dagoena da Alderdi Sozialistak bere iritziak ez dituela baztertuko, bere iritziak dituen indarrekin, dituen bederatzi parlamentarekin defendituko dituela legebiltzarrean, orain arte egin duen bezala eta argi dagoena da bi hildo ezberdin nagusiak izango direla Alderdi Sozialistarentzat hurrengo legealdian. Bata da, gizarteara ikuntza, zerbitzu publikoak eta laguntzak zertzea, horrekin batera Euskadiko ekonomia modernizatzea, eta beste hildo nagusia izango da, ez aurre egitea, hemen inolako intentorik egongo balitz, Kataluniako bidea hartzeko, mendirako bidea hartzeko intentorik egongo balitz, horri aurre egiteko indar guztiek. Baina erabakitze eskubideare 76%-aren inguruan dagoen legebiltzarren edo egongo da, horren aurrean zein izango Alderdi Sozialistaren noiz aurkeztuko duzue legea batera konsulta egiteko. Galdetu zu PNV ados dagoen. Noiz aurkeztuko duzue? Legea, elkarrekin... Nik erantzun erraldut hori. Euskalderdi Jeltzaleak... Hortatu horiek... Bere Euskalderdi Jeltzaleak... Bereak izango barira moduan. Eta ez dira bereak. Eta konstituzionalak ez esaten baldin badio baiezko lege hori, zer egingo dugu? Errekurtso bat jarri listo? Horretan berriro... Hori egibo dezen... Barriro betiko bueltak da bueltak... Alderdi Popularra ere galdetu behar diogu, bihartik aurrera zer. Amar urtetik ez duzu aurrera pozu bat emon. Andoni... Herritarrek ez diote hori. Galdetu dizaigu, Xabier, bihartik aurrera zer, Alderdi Popularrak, Xabier? Bihartik aurrera lan egin, hor Euskadi hobetzeko. Eta, beno, analisi bat egiten, nire ustez hor... Ziurezki EJ-aren arrakasta ulertzeko eta hori aitortu egin behar dela, ezta? EJ-aren arrakasta hauteskunde hauetan, garaipena hor dago, ezta? Nire ustez hori ulertzeko Urkulluren emandako irudia kanpaina honetan eta azken hilabete hauetan hartu behar da kontuan, ezta? Moderazioarena eta transmititutako irudi hori. Gure ustez Urkulluren eta EJ-aren begiak daude Katalunian, eta burua baitere Kataluniaren prozesuan, eta hori jarraitzea nola edoala egunen batean hemen Euskadin ere. Baina egia da, emandako irudia hori izan da, eta antza denez, datuak ikusita eta esarlekoak ikusita, barrakastatzua izan da. Guk esaten duguna da, emandako irudia hori izan da, hori bete. Bete orain legebiltzar berri horretan, eta moderazioaren irudia benetakoa bada, hor Alderdi Popularra hor egongo da.
horre estatutua betetzen bada, Alderdi Popularra horre egoten bada. Lehentasuna Euskadiren lidergoa berreskuratzea estatu mailan hori bada, EAJ-arena, Alderdi Popularra horre egongo bada. Beraz, emandako moderazioen irudia kanpainan zehar eta irudi hori Urkullurena bat ezen nik espimarratu horra hautagaiaren irudia eta betetzen bada legebiltzar berri honetan, hor Alderdi Popular zarantzari gabe egongo da hor lan egiten. Euskal Herria Jeltzaleari buruz hizketan jarraituko dugu, Xabier, hortxe baitago arretagunea. Bihartik aurrera zer aztertzen ari zarete, bihartik aurrera politikariek lan egin beharko dute, eta hala agindu dute gainera, bai Inigo Urkulluk eta baita Andoni Ortuzar, Euskadi Burubatzarreko buruak, eta beraien jarraitzaile ere esan diete, bihartik aurrera lanean jarritu beharra dagoela, baina aldi berean, garaipena ere ondo ospatzeko aholkatu di Andoni Ortuzarrek. Eta dirudienez, Juan Carretxe Berria, Sabin Etxeko kanpokalde horretan festak oraindik, jarraitu egiten du. Bai, baina pixkanaka sartzen ari dira berriro Sabin Etxe aldera. Hemen Inigo Urkulluk eta Andoni Ortuzarrek hartu dute hitza eta zuek esan bezala lana talana eskatu die Urkulluk eta Ortuzarrek esan du bale lana, baina baita ere ospakizuna. Hori bai, bihar denok lanera. Ospakizunak jarraitu egingo du, hortaz ez daukagu bat ere zalantzarik, baina ziur aski kameren arretatik kanpo, kameren arretatik at, zeren benetan unkituta ikusi dugu bai bereziki Inigo Urkullu, baina baita Andoni Ortuzar ere, eta ziurrenik gaur izango dute zer ospatu, luzer arte, baina agindu bezala, bihar lanera bueltatu beharko dute, geuk ere bai, beraz besterik ez baldin badaukazue, hemendik agurtuko dugu konexioa. Ondo eskerrik asko, Juan Carlos, egia bai bihar ere lanera itzuliko gara gu guztiok. Gara, oraindik badauzte beste pare bat kontu mailan hitz egin nahi ditugunak, adibidez Xabier Olabarri eta orain Euskal Alderdi Jeltzaleak Alderdi Popularrekin bat egingo balu, eta zuk esan duzu Alderdi Popularra ere horretarako preslegokela 38 batuko lituzke. Madrilera begira jartzen baldin bagara, zer eskaini liezaioke Rajoyk orain Urkulluri? Babes horren truk. Horrelako konexioak egitea, nik uste dut horre... Hori ez dago mai gainean, ezin da hori mai gainean egon? Aritmetikoki? Uste dut hor, bihartik aurrera ikusi egin beharko da, nola garatzen diren hor, elkarrizketak, hor zuezki hasiko da Urkullu deitzen gainontzeko alderdiei, eta ikusiko da, nik uste dut hor, horrelako konexioak hor jartzea edo garatzea orain goiz da, eta ikusi egin beharko da. Joseba, ze aukera dago? Ba, nik esango nuke bi gauza, lehen da bizi. Ez dakit ze eragin izango duten hemengo emaitzek Madrileko alderdietan. Baina argi dagoena da, hemengo emaitzek eta hemen sortu denak ez duela inongo eraginik izango Eusko Alderdi Jeltzalearen posizioan Madriden. Zer eskaintzen den izango da, ez da? Hau da, Eusko Alderdi Jeltzaleak esan zuena, eta bere jarrera Madrileko Rajoyren investidura posible horietako batetan, horrek ez du aldatuko. Hemen gertatzen dena gertatuta. Hala, uste alduzu Arkaiz, Juancho, barra egiten duzu, irripartxoa daukazu, Juancho. Ez ikusi beharko da, gauzak beha esaten mani duen, sinisten. Lehen ere dute sinisten eta bi aldiz demostratu dizuegu. Bueno. Ez ezkoan egongo da, Euskal Herria Jeltzalea. Nik hori sinisten diot, uste dut hori egongo duela gustatuko litzaidake ainargi ez asaltzea zeintzuk izan ziren bi boto isilekoak peperen alde mazutenak, ez da? Hori ez duzu argitu oraindik lotzaz. Baina nik uste dut... Gu algara argitu behar dugunok ba. Hombre, alderdi batek eskutatzean hori eman dion botoa, ez da guztiz normala. Gu ez dugu eskutatu. Guk ez dugu eskutatu. Magiarik egiten ez baldin bada, matematikak agizkoak baldin badira... Alderdi gehiago ere badaude. Horrela da, baina bestean nik uste dut Peruak mantenduko duela jarrera. Arrajoiri ez eta emango diola naiz eta, bueno, aurkeztu egin behar da. Hori ja beste kontu bada, ez da? Hori ikuskizun dago. Hor, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen den, ze benetan kongresuan dagoen egoera oso larria da. Oso larria da daukagun egoera. Egia da hor klabea ez dela EAJ, klabea da Pedro Sánchez. Hori egia da. Sumatzen alda EAJaren boste botuak, baina benetan asuntoan horian dagoena bera da. Zuek izan zineten, eta botua eman zineten Rajoyrekin batera kontra. Iraganeko kontuak eraneko dira, gaur egun Pedro Sánchez da. Pedro Sánchezek eskaintza egin du
Ciudadanos eta Jakin ez dela posible, Ciudadanos esan du hasieratik ez dela posible. Zenbaki dira, eta punto. Ciudadanos esan du ez ez. Nahi ez duzuena, esan ez ez, eta jazta. Ciudadanos esan du ez ez. Esan zuek. Zuek eraberean esan duzu, Ciudadanosekin ezin dela, ezta? Baina hori horrela izanik, eta bakoitzak bere ardura hartu behar du, eta zuek ez duzue elkar hartu nahi, hirurok egoera honetatik ateratzeko, baina egia da, han gertatzen dena, eta zua handik zaude, ez? Han gertatzen den egoera benetan larria dela, ez daki nola konponduko den, hirugarren hauteskundetara joango garen edo ez, baina benetan kezkagarria da. Arkaitz, harimata zau nola askatuko da? Bueno, nizut azkenean, emaitzek erakusten dutena da, estatu mailan posiblea den aldaketa Euskadin bai dela posiblea, ez? Eta hor aritmetika argia da, ez? Hemen, alderdi popularra erreziduala da, ez? Bederatzi ditu bakarrik 75. Erreziduala, arkaitz ez dakit hori... Bueno, 70... Hiru alderdi errezidual. Matematikak kontutan hartzen baldin baditugu, argi dagoena da hemen, aldaketa posiblea izango litzatekela, eta baita ere, Kataluniako emaitzak argi eta garbi erakustute baita ere, Katalunian aldaketa posiblea dela, ez? Eta gustatuko litzaiguke estatuan aldaketa posiblea izatea, baina, bueno, matematikak eta emaitzek erakusten dute, zoritzarrez, ez dirudiela oso erraz izango denik, EAJaren boska gora, bera, edo dana dalakoa. Ez dakit gaurko debatea hori den, Madrileko egoerarena, baina... Ez berezik, baina nondik atera den esango iztut, eta da, hogeita bederatzi legebiltzarki dauzkola, eta beste bederatzi baditu alderdi popularrak, eta batek horretan truke bat egon litzakela. Ni neu izan naiz gaina atera duenez. Horrekin esan nahi dudana da, bakarrik, baita ere hauteskunde hauek erakutsi dute Madrilen gertatzen denaren zigorrantzeko bat eman duela Euskal Gizarteak han protagonista direnei. Han ezintasuna aurkeztu duten alderdi politikoei. Bi aukera izan dituzte batzuk Rajoy kenduko zutela esaten zutenak eta ez zuten kendu, eta ez guri begiratu zegu bost ginean eta aurreti beste gehiengo batzuk bildu behar ziren. Eta orain ere ez dakiz ze gertatuko dan, berezta hauteskunde batzuk izango ditugun, ez ditugun izango. Edozein kasutan nahiko itxura kezkagarria ematen du Espainiako politikak, eta batzuk uste zuten klabe hortan Euskal hauteskundeak ere emango zirela, eta horrek kutsatuko zuela hemengoa, eta nik uste dut alderantzizkoa izan dela, rebote antzeko bat izan da, eta ikusi da emaitza zein den, hau da, Euskal Gizarteak esan du, ez dugu desgobernu hori nahi Euskal Herrirako. Guztiz aldatuz, hemen ikusten dugu mai honetan aldazkorik ez dagoela, baina gaur datu historiko bat eman da. Bai, arrazoia. 40 antrasko daude legebiltzarrean eta 55 gizonezko, lehen aldiz. Eta mai honetan gaur ez dugu emakumerik izan? Datu historikoa, zuen emaitzak ez dira historikoak eta ez zuenak, baina hori bai da datu historiko bat lehen aldiz. Ez da. Historiko guk txarrak izan ditugu, eta bakarrak gara ganera. Baina datu historikoa da, lehen aldiz, oraingo legebiltzarrean 40 andrasko daude eta 55 gizonezko. Lehen aldiz, emakume gehiago dago gizonezkoa baina. Azpimarratzekoa da, labur-labur, baina gaia berraskuratzen aurrekoa, bakarrik azpimarratu nahi dut baitaren ikustut horre, hitz egin da zenolako ardurak dituzten alderdi desberdinak, baina nik gure ustez hor ardura nagusia alderdi sozialistaren esku dago, edo horrela da, diot, eta konkretuki Pedro Sánchezek du hor erabakitzeko hor aukera, abstentzio batekin, bere ardura erakusteko, bere posizio, bere ardura erakusteko gai honetan. Maiatzean egin ezen duten abstentzioarekin? Errepikatu egin ziren hauteskundeak, bigarren hauteskundeak, eta alderdi bakarra egon zen hor botoak gehitzen, eta zen alderdi popularra eta Rajoy presidentea, eta hori baitere aitortu egin dela. Maiatzean, Pedro Sánchez hautagaiak eraman zituen PPk zeuzkan boto baino gehiago botuetara, eta zuek ezen duten utzi gobernatzen. Hori da zuen ardura. Hori konpontu urriak 31 arteko hastia dago oraindik, eta lan egin ditzatela Madrilen egin eskatu norberak sekula egiten ez duena, ez dakit nipa. Hau ja bukatzen joateko,
gauerdia pasada dagoeneko, 12 eta 17 minutu dira, eta bukatzen joateko azkenengo txanda bat utzen nahi nizueken, nahi duzuen azpimarratzeko, eta honekin jaisten joateko, Juancho. Arintzera saiatzen esaten da, hombre, ezberdintasun handi bat dagoena da Euskal sisteman ezin dela gertatu Espainiar sisteman gertatzen ari dena. Blokeo hori ezin dela gertatu, eta hori kontuan hartu behar dugu, ezingo zen egoera hori reproduzitu, baino, bai argi dago, jendeak bozkatzen du eta nekatu iten da, eta egoera kongresuan latza da, eta ez da konpontzen, eta horrek nire ustez bai badaukala izan duela eragina zenbait partiduetan, eta parte hartzean, eta egia da parte hartzeak batzuei kalte gehiago egiten duela besteei baino. Orduan, hor esan dena autokritikan edo hausnarketan, egin barren hausnarketan, argi dago elementu hori kontutan hartu beharko dela. Arkaiz, ja bukatzen joateko, azkenengo mezua. Bai, ni uste dut emaitzek erakutsi dutena da, lehen errepikatu dena, erabakitzeko eskubidearen aldeko gehiengo zabal-zabala daukagula, baina baita ere ezkerreko eta erreskate soziala martxan jartzeko baita ere zenbakiak ematen dutela. Hau da, estatu mailan eman ez den posiblea ez den aldaketa hori Euskadin eta Euskal Herrian posiblea dela. Nafarroako gobernuak, Nafarroan emandako eredua argi eta garbi erakutsi duen bezala. Ez beraz, uste dut legebiltzar honek posibilitate berri izugarriak ireki egiten dituela. Uste dugu kasu honetan akordio zabalaketan hitzak egin ditzakegula Elkarrekin Podemos, Euskal Herria Bildu eta EAJarekin, eta uste dut hori izan beharko litzatekeela bidea, baina bihartik aurrera ikusiko dugu, eta uste dut bidea luzea izango dela, baina egia esan Euskal Herria Bildutik valorazio positiboa eta posik egoteko emaitzak atera ditugula. Josua, ilusioz betetako 4 urte izango aldira legegintzaldi honetakoak, ala? Nik uste baietz beharko lukete, gau guztian zuhurtzia zuantendu gara, eta nik esan behar dut oso pozik nagoela herriak Euskal Alderdi Jeltzaleari eman dion babesa eta erantzunagatik, hori da lehen da biziko azpimarratuko nukena, berriz ere, eta azken batean herriaren edo gidaritza horren zentralidadea Euskal Alderdi Jeltzaleak berriz ere beregan bermatu du, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Hortaz, oso pozinago baita ere gehiengo abertzale bat egoteaz Euskal Legebiltzarrean, horrek asko posten hau, abertzale bezalaxe, eta edozein gauzatan ere herri hau aurrera ateratzeko eta berri gintzan eguneroko lanean geroz eta askeago eta geroz eta tresna gehiago gure eskura izan ditzagun, geroz eta ekonomia hobea eukitzeko, geroz eta lanpostu gehiago izateko, hori da gure xedea, hori da gure helburua, eta nik eskerrak euskal gizarteari berriz ere eman dizkiot gugan jarri duen konfiantzagatik. Txeko lana jarrizkio, Andoni, euskal gizarteak Alderdi Sozialistari. Ez, nik amaitzeko ez da, eta labur, mila kontu esan ditugu hemen, nahi niek eskertu Alderdi Sozialistari boto eman dien hiritar guztiei, benetan bihotzez. Emaitza txarrak izan ditugu, onartu dugu, izan dezatela konfiantza gure balioak eta gure programak mantentzen indar guztiekin jarraituko dugula aurrerantzean ere, eta amaitzeko guri boto eman digutenei eta eman ez digutenei, barkamen eskatu nahi nieke, Espainian zehar alderdian sortzen ari garen borroka, mokoka eta bronkegatik. Xabier? Bai, lehenik eta behin, eta amaitzeko zoriontzea EAJ eta bere hautagaiari, Urkullu jaunari. Bigarrenez, hor baitere gure ustez, Alderdi Popularraren proiektua Euskadin gure ustez sendotzen da, hauteskunde hauen emaitzak ikusita, eta abia puntua da, Alfonso Alonsok esan duen moduan, proiektua sendotzeko Euskadin, eta beraz, bihartik aurrera egongo gara hor. Eta baita ere eskerrak eman gure boto emailei, 106.000 boto emaile horiei benetan eskerrak eman. Eta bukatzeko gustatuko litzaiguke eta gustatuko litzaidake baita ere abstentzioa hauteskunde hauetan hain altua ez izatea aurrengo konbokatoria batean, ezta? Eta beraz gure ustez baita ere zer egin beharko da Euskadi mailan hemen hauteskunde hauetan gauzatzen den abstentzio tasa hori hain altua ez izateko. 138koa izan da iaia, 137,74 hemen txitsiko dugu mai hau, Xabier Olabarrieta, eskerrik asko. Zuei.
Andoni Untzaldu, eskerrik asko. Ikusle ere eskerrik asko hainbeste moraman direlako, Josea Agirretxe eskerrik asko, Arkaitz Fulla ondo, eta baita Juantxo Iturria zuri ere, Maionen inguruan, aberasgarra izanelako, gaur entzun eta esan ditugunak, Maio bakarrik ez dugu izan, politologoekin, soziologoekin ere, eta kazetari batekin, Plarkaltzarekin ere izan dugu beste mai bat, Amaia, eta ere agurrezateko tenore iritsi da. Eta gurean azken errepasoa eginda, hasteko aipatu beharra dago, Ciudadanos ez dugula aipatu ere egin, eta ez Galizian, ez Euskadin ez dutela eserlekurik lortu, eta bestetik eta Maian aipatu dutela aprobetxatuta, biharkoari begira eta batez ere Madrilera begira, esan beharra dago jeltzaleek berretxe egin dutela, ez dutela Rajoyren investidura baimenduko, eta bestetik esan beharra dago PSOEk ejekutiba batzartuko duela, jada aurreratu dute Galiziako eta Euskadiko emaitzak txarrak izan direla, eta analisi sakona hitz eman dute. Nola hartu behar dira hitz hauek, Eider? Ez dakit noraino joango dire, baina petatzen dut Pedro Sánchezen apustuarentzako ez direla baldintza hoberenak eman. Uste, 3. indarra izan dela Galizian, naiz eta tarte txiki atera dion mareari, eta barne etzai batzuk petatzen dut gaur indarturik edo aterako direla, eta ez dakit nolako ere egina izango duen Rajoyren investiduran. Asier? Bai, alderdi sozialistarentzako emaitzak txarrak izan dira Galizian eta EAen, horrez gain Ciudadanosen kasu ere daukagu hor, ez da, Ciudadanos ez du inolako ordezkaritzarik lortu, nik uste momentu enten interesa handia egon daitezkeela bi alderdi hauetan hirugarren hauteskunde batzuk ikiditzeko. Eta alde horretatik iruditzen biharko bilera oso importantea izango dela eta gogorra Pedro Sánchezentzat. Bai, ez agoxoa izango inondik ere ez da, azkenengo egunotan behintzat bazirudien nolabait agertzen ari zela beste mugimendu batzuk, mugimendu alternatibo batzuk abian jartzeko aukera, eta gaurko emaitzak ez dira onak horretarako. Horrek ez du esan nahi saiatuko ez denik, baino estenategia pixka bat komplikatu egin zaio, lehendik ere komplikatu xamarra zuen testuinguru batean, ez da? Eta gaurko emaitza hauek hartuta, azken argazki bat ateratzeko eskatuko dizuet, Pili? Bueno, errepaso modura. Legebiltzar interesgarria, aukera asko ematen dituenak, datozen urteotan izango ditugun erronkei beste politika egiteko beste modu batez ere eusteko. Herritarrok kartak banatu ditugu, orain alderdi bakoitzak bereak izango ditu eta mugitu egin beharko ditu. Esango nuke legealdi nahikoa aberasgarria izango dela zentzu horretan, derrigorrez negoziaziorako aukerak baliatu egin beharko dituztelako alderdi guztiek eta elkar hartzeko. Deigarria horixe izan dela gaur gauean behin eta berriro entzun duguna. Eta labur, naiz eta jokoa gero etorriko den, lehendakaria Iñigo Urkullu izango dela. Ze gaur beste inork ez du esan hautagaia aurkezteko asmorik izango duenik edo duenik. Beraz, behintzat hori segurutzat emantzako. Asier? Iñigo Urkullu lehendakari, Euskal Legebiltzarra Espainiakoarekin alderatuta oso desberdina da, eta klabea da ulertzea alderdi konstituzionalistek bakarrik lortu dituzten 18 diputatu ez da iristen da eren batetara ere, beraz Euskadi eta Espainia arteko distantzia handitu egiten da. Eider? Lehen aipatu da aritmetika variable hori oso zail ikusten dut, eta naiz da 38 ekera ezberdinetara eman, agian nolabait EAJ-rekin paktu da akordioa nahi duenak, posible du gobernu akordio bat eskatzea eta ez bakarrikan uneko baldintza edo babes bat. Mi esker gau honetako azterketa egiten laguntza egitik, mi esker Eider, Asier eta Pili. Xabier, zurea da hitza. Politikarien eta adituen iritziekin eta alderdietako egoitza nagusiekin zuzeneko hartumenak izan ditugu. Luzet jo dugu horretan, baina datuak esan dizuegu, datuak behar ditugula eta hoiesek osatuko dutela saioaren ardatza. Hauteskunde gaueko programa berezio amaitu aurretik, hori bai, datu guzti horiek zuen ganatuko dugu berriro ere. Hau eman du gaurko hauteskunde egunak eta aurpegitan personalizatuta. Eusko Alderdi Jeltzaleak irabazi ditu hauteskundeak 29 eserleku lortuta. Euskal Herria Bildu 2. 17rekin. Elkarrekin Podemos 3. 11 eserleku lortuta. Euskadiko Alderdi Sozialistak 9 erdietsi ditu
eta kopuru berbera Alderdi Popularrak. Hori izan da, 100% zenbatuta dagoenean emaitza nagusia. Eta legebiltzarrak izango duen itxura berria, itxura berritua gainera, Elkarrekin Podemos lehendabiziko sartuko delako, honako hau izango da. 75 eserleku daude, gehiengorako 38 behar dira. Eusko Alderdi Jeltzaleak aurreko legealdien baino 2 gehiago izango ditu, 9. Euskal Herria Bilduk 4 gutxiago, 17. Elkarrekin Podemos estrenatu egingo da lehendabizikoz sartuko da eta indarrarekin, 11 eserleku izango ditu, 7 galduta. Hurrengo 4 urteetan Euskadiko Alderdi Sozialistak 9 baino ez ditu izango, 1 galdu du Alderdi Popularrak eta horren bestez haiek ere 9 izango dituzte. Arabari begiratu ezkero, eta hemen ere euneko zenbaketa egindatako. Euskal Alderdi Jeltzaleak 8 eserleku, Alderdi Popularrak 5, Euskal Herria Bilduk ere 5, 1 galduta kasu horretan, Elkarrekin Podemosek 4 eta zituen erdia galdu ditu, Euskadiko Alderdi Sozialistak horrek esan nahi du, Araban 3 ordezkari lortu dituela Alderdi Sozialistak. Bizkaiari begiratu ezkero hor, alderik handiena hor somatzen da. Euskal Alderdi Jeltzaleak 12 erdietxe baititu eta orain dela 4 urtekoak hobetu egin ditu, 1 gehiago izan du. 2 galduta 4ekin gelditu da Euskal Herria Bildu eta hor berdinketa dago. Elkarrekin Podemosek ere 4 lortu dituelako. 1 gutxiago, 3 Euskadiko Alderdi Sozialistak eta 2rekin gelditu da Alderdi Popularra Bizkaiko lurraldetik. 2 lurralde ikusita Gipuzkoari heldu behar digu eta Gipuzkoan gauzak ikusten duzuenez askoz ere parekatuago gelditu dira. Euskal Alderdi Jeltzalea hori bai, hor ere lurralde horretan ere garaile. 9 eserleku lortuta. 2. Euskal Herria Bildu 8rekin eta Elkarrekin Podemos gero 3rekin sartu da, berdinketa dago Euskadiko Alderdi Sozialistarekin, haiek ere 3 erdietxe baitituzte eta Alderdi Popularrak, orain dela 4 urteko emaitzak berdindu eta 2 ordezkari izango ditu. Beraz, lurraldeka ere horixe da eta gehiengoi begiratu ezkero, hori da beste ondorio nagusiateko bat. 3 lurraldetan Eusko Alderdi Jeltzaleak lortu duela garaipena eta alderaketa egiteko aukera ere baduzue. Orain dela 4 urte baino, boto kopuru handiagoarekin. 2012an 24,6 lortu zuen, 3 puntutan irabazi du oraingoan, 37,6. Eta lurralde, alderik handiena Bizkaian eta boto gehien ere bai, 42,1. Gero Gipuzkoan 24,3 lortu du eta botoen 28,2 Araban erdietxe ditu Eusko Alderdi Jeltzaleak. Hor ikusten da, 2012ko datuekin alderatuta, igoera nabarmena izan duela eta orduan gogoan izan gainera Gipuzkoan Euskal Herria Bildu nagusitu zela. Legebiltzar horretatik zein gobernu aterako den ez dakigu, hori orainik ez dakigu, baina gobernu horri herritarrek zer eskatuko dioten badakigu. Hauxe. Beiratzeko herrientzat, herrientzako ikeko lana. Errekorte bate bezez egitea. Errekortea beti da txarrantzako, azpin, gitxien dekonantzako, kaltegarriena. Lomcea kentzea. Hezkuntza publikoa sustatzea eta enplegua gazteontzat. Gaztintzako da hola biharra. Gainera gazteok igual lanakin gaude hor nahiko keskatuta, eta hori igual izango litzateke lehenengo gauza. Guri zartxuguari pizkate noizion dirutxu. Ez kendu behin. Jende zaharrai zaitugu. Diru bizka gehizio, behar du. Justu, nahi. Rusinoa hemen askorik antza ez dago, bai entxufismoa eta hori bekendutea. Ebren boltzilutarako, astuteko. Ez, kobra ben bidabe, baina ebren boltzilutarako irabaziko da beurak. Baina herriari beiratzeko eta herrientzako itxeko gazteri jape biharrazko bidau. Herria eta herria hori izan da, herritarrek Euskal Telebistan esan dutena, baina bozetan ere hitz egin dute. Eta bihartik aurrera, politikaren eta politikarien txandaziko da. Halaxe izango da, 5 ordu egon gara gaur zuekin, baina oraindik ere emaitza gozez gelditu baldin bazarete, orain saioa bukatu bezain laster, herriz herriko datuak ere eskainiko dizkizuegu. Eta guk bitartean lanien jarrituko dugu bihartik aurrerako guztiak zuenganatzeko. Gabon, ondo izan.
EITB, zure komunikazio taldea.